Badagaudez. Kronometro. Es verdad. Bai, osoko bilkurari. Ahí va. ¿El orden del día? No tengo el orden del día. Momentu bat. Bueno, hasiera emango diogu. Osoko bilkurari. Denak gaude. Bai? Bale, 47. puntua, Getxoko Udalbatzak 2021ko martxoaren 25ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Berrogeita 8. Udalerriko jabaria atzemateagatiko tasaren zerga ordenantzaren aldaraztapenak behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, behin-behinean onetsiko da, udal jabari publikoa atzemateari dagokion tasa arautzen duen zerga ordenantzaren aldarazpena. Eranzkin gisa bidali den dokumentuan, aldarazpen proiektua jasotako terminoetan. Aldaketa horrek, dakar xedapen iragankorra aldatzea. Hor jarraitzen jarriko da xedapen iragankorra barria. Bigarrena, behin betiko onesten denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2021ko urtarrilaren batetik aurrera. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki ordean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientea aztertu eta komenigarrientzat jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende aurreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da, baita lurralde historiko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betikotzat jotzea ordenantzak aldatzeko behin-behineko erabakia. Bueno, hemen badakigu, bai, daukazula 5 minutu, eta gero talde guztiak izango dituzute bitxanda, 5 eta 7 minutu bitarteko, eta bigarren txanda 3-4 minutu bitarteko malgutasunez jokatuko dut. Vale? Eta gero, bai 48, 49, barkatu. Bai, 48, 49 eta 50 puntuak bozkatuko dira. Ados? Hasi gaitezke. Beraz, Uriarte jauna, zeurea txanda. Egun guztioi, alkate Andrea, eskerrik asko. Getxo ekinez 2021 programaren esparruan, bertan aurreikusitako 5 zerga neurritatik 4 ekarri ditugu osoko bilkurara.
getxo ekinez 2021 COVID-19 ondorio sozioekonomikoi epe labur, ertain eta luzean aurre egiteko plana da. 80 akzio eta 13,1 milioi euroko inbertsio aurreikusten ditu. Programak, batez ere, arlo hauetan eragiten du. Gizarte kohesioa, ekonomia sustapena, kultura, kirola, ogasuna eta osasuna. Ia bikoiztu eginda aurrekontua 90% igoera hasierakoaren aldean, ekintza hori aurre egiteko. Amaia Agirre alkateak eta udalaen ordezkaritza duten alderdi politiko guztiek, EAJ, PNV, PP, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Elkarrekin Podemos sinatu dugu akordioa. Zerga zatian gaur 2021ko ekitaldirako zerga erlazioko neurriak baimentzen ditugu. Bereziki, pandemiaren edapenari gelditzeko helburuarekin administrazioek ezarritako mugikortasun neurriak eta itxiera sektorialek gehien zigortutako sektore ekonomikoi. Gainera, getxo ekinez programan, jasotako neurri horiekin eta beste batzuekin getxon jarduera ekonomikorako lokal berriak irekitzea eta sartzea erraztu nahi dugu. Zerga neurri horiek aurretik onartutuki gehitzen zaizkie guztira, aurterako 285.000 euro. Neurri hauek ekonomia sustatzeko 27 ekintzei gehitzen dira. Beraz, aurten, getxoko aktibitate ekonomikoa indartzeko 5 milioi baino gehiago martxan jarri ditugu. Gaur onartuko ditugun zerga neurri zehatzak, hurrengoak dira. 2021 sortutako lokalak ireki eta esartzeagatiko zerbitzu emateagatiko tasa 150%ko murrizketa, gutxi gora bera 53.000 euro. Bigarrena, terraza tasa, mailak, maitxoak, aulkiak, karpak, loriontziak, eguzkitakoak eta antzeko instalazioak ez dugu ezer korratuko eta horren kopurua gutxi gora bera 90.000 euro izango da. Hirugarrena, autotaxi lizentzia erabiltzea egiteko tasa, horretan ere ez dugu ezer kobratuko, 3.300 euro. Eta laugarrena, ostalaritzako zaborrak biltzeko zerbitzua emate egiteko tasa urte osoan, hor bakarrik 5% kobratuko da, eta 95% hori da obariaren kopurua, 150.000 euro izango dira. Eskerrik asko guztiei. Ongi, amiga Andrea, zeura da txanda. Bai, egun on denoi, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, como se ha dicho por parte del proponente... Hala, proposatzaileak puntu honetan eta hurrengoetan esan duen bezala, guk ere azpimarratu nahi dugu oso garrantzitsua dela alderdi guztiok akordio batera heldu izana. Ez da batere ohikoa getxon, naiz eta posiziotik asko eskatu dugun. Esan bezala oso positiboa da ados jarri garelako, baina badago alde txarra, berandu gabiltza. Eta hori badakizue askotan esan dugulako. Ez dugu hori bakarrik eskatzen, hau da, ez genuen hori bakarrik eskatu pandemiaren hasieran beste udal batzuek egindakoari jarraituz. Orain dela hilabete batzuk, hemen bertan eztabaidatu genituen proposamen desberdinak, zerga neurriak ezartzeko eta krisialdi honi aurre egiteko pandemia gehien eragindako sektoreetan, lehenengo itxierak eragindako sektoreetan, eta bar. Orain, murrizketa neurriak ezarri dira, eta horietako askok pandemiaren ondorioa jasaten dituzte, eta ematen du pandemia ez dela amaitzen. Denok dakigu ondorio sozioekonomikoak luze iraungo dutela, eta hori irmoki geldiarazi behar dugu. Lehenik eta behin neurri bat ekartzen da. Hasiera batean 100% lagunduko da terrazen tasa, eta taxiaren premiak ere asetzen dira. Hori oso ondo dago, baina zer gertatu da 2020ko urtearekin? Hala murrizketa bat onartu zen 2020an 150%koa, naiz eta itxiera egoeran zeuden. Oposizioko taldeek esaten genuen ezela nahikoa, baina neurri iragankor gisa onartu zen hobe zelako. Hori egitea, ezer egitea baino, orain geure burua zuzendu dugu, baina 2021an gaude. Eta oso hobari gutxi izan dituzte 2020an. Bigarrenik,
zaborra jasotzeko tasari dagokionez, urte osoan ezarriko da obaria. 2008ko abendura arte, osoko bilkurara zen eztabaida ekarri. Izan ere, asko insistitu genuen eta esan genuen ordainketa horiek asko murriztu behar zirela, baina hala ere ez zegoen modurik eta besterik gabe bigarren hiruhilekoa obaritu zen. Hau da, obariak ezarri ziren honetarako, baina zen nahikoa. Gure taldetik emendakinak aurkeztu genituen proposamena hobetzeko. Hain zuzen ere, 2021 bateko ekitaldirako hobetzeko atzera eraginarekin, baina ukatu zen. Orain lorpena dela ematen du, baina posten gara. Sektore hauek hau da, gehiago behar duten sektoreek obari horiek jasoko dituztelako. Hala, establezimenduak irakitzeko laguntza bat emango da, eta 2020an ezen hori egin, baina ados gaude. Hala, abian jar ditzakegun neurri guztiak onak izango dira, baina ezin dugu aipatu gabe utzi ez duzuela ezer egin, ezaretela taldeekin jesarri eta ez duzuela elkarrizketa bultzatu besteokin pandemiaren ondorioak arintzeko, eta horrek ondorioak eragin ditu sektore desberdinetan. Eta orain, hau onartzen ari gara apirilean, eta egia da askok galera itzelak izan dituztela 2020an eta 2021an, eta haiek gogoraraziko digute berandu gabiltzala. Are gehiago, askotan esaten dugun bezala, eta naiz eta udalbatz akordio batean gauden, autokonplazentzia ez da aukera bat. Are gutxiago oraingo egoeran, ala arinago jardun behar dugu, arinago erantzun behar diegu murrizketei, horrela behar dutenei erantzuteko, eta hori ez da orain arte gertatu. Hala eta guztiz ere, hemen arduraz jokatu dugu oposiziotik neurri hauek ausardiaz aurrera ateratzeko naiz eta kontrako gauza asko ditugun. Espero dugu konpromiso erantzukizun eta borondate berberak eskaintzea gobernu taldeak beste gaietan eta arreta ez desbideratzea esaten dugunean neurriak beharrezkoak direla. Kontua ez da alderdi politikoa, zein den, baizik eta hori egitea. Hala, zalantzarik gabe, bilatzen jarraituko dugu neurri horiek gauzatzea. Irmoki gauzatzea bilatzen jarraituko dugu segimendu batzordearekin. Eta espero dugu hori laster abian jartzea. Eta noski, azkenik alde bozkatuko dugu, bai honetan, bai hurrengo puntuetan. Horrela, obariak aldik eta lasterren abian jartzeko. Hala, neurri hauek eskasak dira. Egungo eta etorkizuneko egoerari erantzuteko, eta berandu gabiltzanez egokitzeko eskatuko dugu eta erresilientzia eskatuko dugu hurrengo hilabeteetarako. Hori guztia egingo dugu kolektiboekin eta elkartekin batera lan eginez, bere eskariak eta premiak ezagutzeko eta neurri praktikoen garapenean laguntzeko. Horrela krisialdi larri honi erantzun ahal izateko. Espero dugu eredugarri izatea getxo ekinez programa eta salbuespen bat ez izatea hemendik aurrera. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Mila esker, alkate Andrea, egunon denari. Bueno, se ha dicho que entre las Esan da, medidas que recoge 80 neurri daudela eta udal alderdi politiko guztiok adostu dugu eta osoko bilkura honetan, bai puntu honetan, bai hurrengoetan honetzi behar ditugu akordioa jasotako aldaketak. Horiek guztia jasotzen dira 2021 baterako. Ez naiz errepikatuko, askotan esan delako, obariak dagoeneko azaldu dira, eta zerga ordenantza bakoitzerako ezarritako neurriak azaldu direnez ez dut errepikatuko. Bai, ostalariek, bai taxiek eta beste sektore batzuek irmoki jasan dituzte osasun krisiaren ondorioak. Horien atzean pertsonak daude, autonomoak daude, ekintzaileak daude, bere familiak daude, kontratatutako pertsonak daude, eta horien familiak ere bai. Horrez gain beste enpresa hornitzaile batzuk daude, eta horien menpekoak dira, horiek guztiak. Beraz, hala, ordenantzak aldatzeko proposamen hauekin guztiekin gure helburua da gure ekarpena egitea ostalaritzaren krisirako, jatetzen krisirako, taxien krisirako eta turismoaren krisirako oroar. Oso neurri garrantzitsuak dira. Guk zerga ahalmena dugu eta noski konpromiso irmoa daukagu. Gure ekarpenak egingo ditugu ahalik eta gehien arintzeko gure egitura ekonomiko eta komertzial guztia jasandako ondorioak. Hala, neurri hauek abiarazi nahi ditugu. Hala, udalbatza osoa ados dago eta horrek posten gaitu. Hala, koalizio gobernu talde honek landu ditu neurri hauek luze. Hau da, pandemia hasi zenetik sektore guztiekin batera. Zorionez, gaur ez gaude mugatuta obari hauen aplikazioan, naiz eta egoera hori eman zen aurreko ekitaldian. Dakizuen bezala, aurreko ekitaldian, esen araudian atzera eragina jasotzen, eta horregatik ezin izan genuen hau egin. Mila esker. Eskerrik asko.
EH Bildutik zeinek hartuko du hitza. Rodríguez jauna, bai, zeurea da hitza. Bai, egunon. Esan den bezala, neurri hauek erantzuten diote gezu ekinez 21 akordioari, alderdi guztien artean hartutako akordioa, eta Podemoseko ordezkariak esan den bezala, berandu hartutako akordioa, eta askotan urtebetez oposizioak eginiko proposamenei ezetz esan ondoren, gero ikusi da proposamen batzuk beharrezkoak zirela. Eta guk ere argi dugu denok neurriak ez diela nahikoak izango ostalaritza eta beste sektore batzuk, tasiak kasuan kasu, laguntzeko neurri lagungarriak izango direla. Baina onartzen dugu ere udalari tokatzen zaiola paper osagarri bat egitea. Udala ez dauka guztiaren ardura eta zentzu horretan udalak hartzen dituen neurriak ezin dituzte arazoa bere osotasunean konpondu, baizik eta era osagarri batean. Porque lo que no podemos perder de vista es que la responsabilidad de quien toma las decisiones, en este caso es el gobierno vasco. Eusko Jaurlaritzak hartzen ditu neurriak eta horrek erabakitzen du ostalaritza ixtea edo ordutegiak mugatzea. Ezin dira erabaki horiek hartu kalte ordainik gabe, hau da, erabakiak osorik hartu behar dira, baina ez da bidezkoa gure herritarrei edo auzokidei eskatzea esfortzu bat egitea guztion osasunaren alde, eta hori bai beharrezkoa da, baina aldi berean erabaki nahikorik ez hartzea bere aurri ekonomikoa saihesteko, hori ez da bat ere bidezkoa. Gure ustez, neurri hauek berantiarrak dira, baina guk neurri hauekin batera lutzatu nahi dugun beste hausnarketa bat eta beste proposamen bat. Foru Aldundiak egin duen foru arauaren aldaketak ahalbidetzen du, oraintxe hartzen ditugun neurri hauek 2021 garren urteari begira, 2020 garren urteari begirare hartzea. Eta zentzu horretan horren inguruko hausnarketa eskatuko genuke aurrera egiteko oraindik neurri osagarri hauetan gehiago sakondu ahal izateko. Eta aipatu nahiko genituzke bai Zaramatazaren inguruko neurria, hor bi gauza gertatu izan dira. Jakina da gure aldetik Zaramatazaren inguruan moldaketa, egiturazko moldaketa beharrezkoa da. Zaramataza berziklaia eta eredu ekonomiko batei begira jarri behar da, eta zentzu horretan egiturazko aldaketa bat behar da, kasu honetan ematen ez dana, eta gure aldetik pentsaten kasu honetan akordio honekin lotutako aldaketak direla ez ditugu zuzenketak egin, baina hor gainean uzten dugu Zaramataz honen inguruko hausnarketa ere beharrezkoa direla, eta behin hasi bagara denon artean akordioak lortzen, zergaitik ez honen inguruko hausnarketa partekatu bat eta akordioa. Y si lo que decía es la revisión de esta ordenanza, que es necesaria... Hala, ordenantza hau berrikusi behar da, ikuspegi ekologiko batetik, aipatutako parametro europarrei aurre egiteko eta klima aldaketari egokitzeko, baina hau ez da unea hori esateko, baina bada momentua esateko, ordenantza honen aldaketak administrazioaren kontraesana jasotzen duela. Hala nik ondo badakit uste dut irailean edo abenduan aldatu genuela, partzialki, baina ez da bat ere logikoa administrazio batek itxialdia esartzen duenean beharrezkoa delako osasunaren eremuan, ez da logikoa esan bezala beste maila batek tasa kobratzea, hau da pertsona horiei edo negozioi kobratzea tasa hori. Ez da zentzuduna eta tasa hori kobratzen da jarduera bat emateagatik edo negozio baten jardueragatik eta jarduera hori dekretuaren ondorioz ez da ematen, beraz, ez da logikoa Eusko Jaurlaritzak ostalaritza ixtea eta aldi berean udalak tasak kobratzea, adibidez, zaborra jasotzeko tasa kobratzea momentu horretan Eusko Jaurlaritzak ezarritako itxialdagatik jarduera ematen ez bada. Hala, badaude 3 administrazio maila hemen estatuak kenduta, hala, alderdi politiko berberek gobernatzen dituzte 3 mailak eta horregatik ez dauka zentzurik. Ematen du ez dagoela koordinaziorik 3 maila horien artean, administrazio horien artean, eta hori oso argia da, ez dagoela koordinaziorik. Eta nola ez hori konpondu behar da. Hala, azken finean administrazioen arteko koordinazio falta hori beti ordaintzen dute berberek, hau da, herritarrek. Eta azkenean ekonomiari buruz, ekonomiare berpizteko hartzen ditugu neurriak argi dago, ez direla nahikoak izango. Oso pausu motel da horrean, oso urratz txikia da orain hartzen dugun urrats hori, baina espero dezagun urrats horrek adieraztea beste nahi bat eta egiteko beste modu batzuk.
Zentzu horretan gure aldetik argi ikusten dugu ekonomiari begiratzen diogunean bi ikuspegi izan behar ditugula, epe motzekoa, hau da, orain dauzkagun arazoei irtenbide arina emateko, eta epe ertaina eta laburrekoa etorkizunean datorkigun ekonomia aldaketa eta krisiari erantzuna emateko. Eta zentzu horretan horri eman nahi diogu garrantzia, horren inguruko hausnarketa sakona eskatzen dugu, nolabait ere akordioan jasota dago, eta hausnarketa sakon horrek ekarri behar dau, gaur egungo ekonomiaren egoera, gaur egungo ekonomiak dauzkan baldintzak eta oztopoak eta inposaketak eta aztertu batetik nora eraman nahi dugun gure herriko ekonomia, zer nolako herria nahi dugun eta zentzu horretan gure plangintza egin eta plangintza hori egikaritu. Esto es algo que a los liberales les gusta mucho. Liberalei ez zaio bat ere gustatzen, baina ekonomia planifikatu behar da, nora joango garen pentsatu behar da, eta ezin gara merkatuaren menpe egon beti doalako norako berean. Norabide berean, hau da, etekinak lortu nahi dira besterik gabe eta galerak sozializatu behar direnean, beti gertatzen da gauza bera, jendeak ordaintzen duela. Hauek osagarria dira, neurri zati batzuk dira, egia da arlo askotan udalari ez dagokiola erantzun osoa, baina bai osagarria, eta espero dezagun orain hartzen diren neurriak berantiarrik izan arren, hartuko diren urrengo neurriak, edo hartu behar diren urrengo neurriak gara izentzia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Partido Popularretik, bai. A ber, zeinek hartzen duen hitzan, bai, Lekerika jauna, zeurea da. Torria Lekerika jauna, zeurea da. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate, Anderea eta egunon guztioi. Gure planteamendua oso antzekoa izango da, oposizioko taldeek egindakoaren antzekoa. Alde bozkatuko dugu, obarien alde bozkatuko dugu. Obariek aipatzen dituzte terrazak, lotuta daude taxiekin, establezimenduen irekierarekin eta zaborren bilketarekin. Hala, oposizioko beste taldeok bezala ze proposamenak egin genituen obari hauek 2008an aplikatzeko. Eta nik uste dut gakoa hor dagoela, hau da, aholkularitza juridikoaren txostenetan dago. Hala, 7. puntuan aitortzen dute foru dekretuak jasotzen dituela aukera korrelako neurriak esartzeko, premiazko neurriak, alegia. Hala, 2008an eta 2021an, udal erakundeek obariak, ezoiko obariak onartu ahalko dituzte tasei dagokienez. Obari horiek arrazoituta egon beharko dira eta COVID-19arekin lotuta egon beharko dira eta bereziki ukitutako sektorei aplikatuko zaizkie eta obariek atzera eragina izan dezakete. Guk faltan bota dugu hori. Hala, obari hauek onartzen ditugu 2021erako sektore batzuentzat eta faltan botatzen dugu aurretik onartu ez izana, adibidez 2020an eta bai alde bozkatuko dugu, akordioaren alde bozkatu genuelako eta obarien alde bozkatu genuelako, baina penagarria da ikustea gobernu taldeak handizaletasun hori ez izana 2020erako. Proposamen batzuk egin genituen eta ez ziren onartu, baina azken finean alde bozkatuko dugu, proposamen honen alde bozkatuko dugu, bai kritikoa da, baina azken finean sektore askok obariak izango dituzte eta horregatik alde bozkatzen dugu, ez dutelako bizitzen momentu honetan oso garai ona. Mi esker. Lekerika jauna eta Urkitza jauna, zeurea da txanda. Bai, egunon, eskerrik asko, alkate Andrea. Como se ha indicado el concejal proponente, con estas tres... Zinegotziak esan bezala, 3 proposamen hauekin eta 3 puntu hauekin, zenbait ekintza abiaraziko ditugu. Hala, Getxo Ekinez programako 80 ekintzetatik 4 egikarituko ditugu. Getxo Ekinez programaren barruan 13 milioi euro inbertituko dira eta esan bezala alderdi politiko guztion adostasunaren emaitza da Getxo Ekinez 2021. Hala, 27 neurri ezarriko dira eta 5 milioi euro, kulturan 9 eta milioi bat euro baino gehiago, kirolan 3 neurri, 1.000 euro baino gehiago, ogasunean ia 200.000 euro eta osasunean 200.000 euro baino gehiago eta 2 neurri. Zentzu honetan zerga neurriak onartzen ditugu gaur eta askotan azaldu dugu atzera eraginaren kontua. Hala bereziki ukitutako sektorei zuzendutako neurriak dira.
Beraz, funtsean, errasten dugu jarduera berriak irekitzea udalerrian. Hala, terrazak kokatzea errasten diogu ostalaritzari eta establezimenduekin elkarlanean egon gara, beste espediente asko ireki ditugu, espaloian eta galtzadan terrazak esartzeko eta konponbide berriak eskaintzeko pandemiaren egoerari aurre egiteko. Horrez gain, sektoreari laguntzen diogu. Zergatik, funtsean murrizten dugulako zaborrak biltzeko tasa. Gainera, bide publikoaren erabilera errazten dugu taxien sektorearen eremuan eta laburbilduz 4 neurri onartzen ditugu eta behin-behinean onartzen ditugu. Eta horiek akordio baten parte dira. Hala, aho batez onartu da eta adostu da akordio hori eta gure helburua da sektore horiei laguntzea eta jarduera ekonomikoa eta enplegua sustatzea. Azpimarratu behar da, akordio honek epe laburrerako eta luzerako neurria jasotzen dituela eta beste neurri batzuk gehitu behar zaizkiola akordio honi. Hala, eremu ekonomikoan, ia 2 milioi euro inbertitu ziren, jarduera mantentzeko, zenbateko desberdinak bideratu ziren lokalak irekitzeko, eta komunikazioa sustatzeko. Besteak beste, getxo bonoarekin adibidez. Getxo bonoa adibidez handituko dugu urrengo ekitaldi honetan. Hala, zifra hauek eta etorkizuneko jarduerek islatzen dute erantzun irmoa eman nahi diegula. Hala, 2021aren kasuan, badaukagu alderdi politikoen aho batekotasuna, eta horrela urrats handia ematen dugu, bai kuantitatiboki, bai kualitatiboki. Beste urrats bat ematen dugu erronka honetan, getxoekin ezen barruan, eta horrela talde guztia konprometitzen gara, eta oso handizalea da, bai neurriei dagokienez, onuradunei dagokienez, eta zuzkidura ekonomikoari dagokionez. Hala, askotan alkateak azpimarratu duen bezala, getxo ekinez ekintza programa bat da, eta udalak egingo du bere eskumenen barruan eta beste erakunde publiko batzuekin elkarlanean, nola ez, herritarrekin batera ere bai, elkartekin batera ere bai, eta hori guztia pandemiak eragindako zailtasunak gainditzeko. Hortaz, gaur plenora ekartzen dugu beste urrats bat, zerga neurrien eremuan, eta oso konpromiso ilusiogarria da guretzat. Mi esker. Eskerrik asko. Eta bigarren txandan, bai, Uriarte jauna, zeurea da txanda. Bai, alkate andrea, eskerrik asko. Bueno, una manera breve. Labur esan da, udal gobernuak jakin badaki, horrelako egoera batean, hau da, krisi egoera batean, osasun krisi batean eta krisi ekonomiko batean, neurriak ez direla inoiz nahikoak izango. Beti egongo da norbait gizarte eremuan, eremu ekonomikoan, hau da, pertsonengan pentsatzen dut, hau da, enpresen atzean, negozioen atzean, lokalen atzean beti daude pertsonak, eta pertsona horiek ilusioa zuten, bere familia aurrera ateratzeko jarduera ekonomiko batekin, eta guk jakin badakigu ez direla nahikoak, noski, ezagutzen dugu egoera, eta indar politiko guztiek bezalaz, bost gaude hemen, udalbatza honetan, eta denok dakigu, bai, gobernu taldeak, bai, oposizioak, denok dakigu, akordio honetara heldu garela, eta 13 milioi euro baino gehiago dira, 100 milioi euroko aurrekontua daukagu, eta horren aurrean oso kopuru handia da. Momentu honetan, horretara gintekeen herritarrengana heltzeko 80 neurriekin, batzuk oposizioak aurkeztu zituen, eta beste batzuk udal gobernuak ateratzen ditu, kontsulta foroen ondorioz, harremanak ditugu gizartearekin oroar, eta horien ondorioz neurri desberdinak ateratzen dira, elkarteekin lan egiten dugu, herritarrekin lan egiten dugu, gizarte zerbitzuetatik lan egiten dugu, haiekin bultzada handia eman diotelako honi, eta konpromisoa dugu denok gobernu taldeak, konpromisoa du, eta oposizioko taldeek berretsi dute bermatu behar direla neurri hauek. Joan den urtean egin genuen, baina berriz ere ziurtatu dugu zuzkidura ekonomikoa egongo dela eskari guztia asetzeko eta esarritako betekizunak betetzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Hori da helburua, plenoaren helburua, inor atzean ez ustea naiz eta jakin badakigu, itzaldietan esan den bezala, ez garela inoiz helduko guztiengana, oso zaila delako iaia, ezinezko, baina gure helburua da ahalik eta gehien lortzea, eta eskerrik asko nire eskerona helarazi nahi dizuet. Helmuga horretan elkarrekin parte hartzea. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Uriarte jauna. Ami banderea, zeurea bigarren txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, sí que por nuestra parte... Bueno, gure partetik, eskerrik asko gainerako taldeei garrantzia emateagatik guk egin bezala getxokinez akordio honi. Oraindik harrituta gaude hala ere, ikusita EAJak eta Alderdi Sozialistak oraindik haien neurria bakarrik aipatzen dituztelako, baina gainerakok ere gaitasuna izan dugu ados jartzeko. Kezkagarria iruditzen zaigu horrelako gauzak entzutea, badirudielako oraindik alde batera uzten gaituztela, eta akorde batera heldu gara, eta uste dugu hori erdigunean egon behar dela, horrelako politiketan. Eta azkar erantzuteko komentatutako horri, Alderdi Sozialistari, guk 2020an aldaketa horiek eskatu genituenean, genituen txosten juridiko batzu posible dela esanez. Baina gobernu taldeak esan zigun ezela momentua edo ezin zela gauzatu. Baina bazeuden bai txostenak hori egitea posible ikusten zutenak. Horregatik espero dugu akordio hau sinatu ostean konformismo horretan ez geratzea autokonplazentzia horretan eta gainerako gauza bera egitea. Beraz, edozein forotatik oposiziotik egindako proposamenak kontuan hartzea eskatzen dugu gobernu taldearenak izan ezarren. Eta planaren aurkezpenean egin bezala, talde lanean aritzeko modu bat bota dugu faltan beste arlo batzutan. Eta hemen ikusi dugu kontutan har daitezen iritzi guztiak eta elkarrizketa aktiboa irekia egon dadin. Zuek diozue gehiago beharko dela, bai egia da, baina aitortu hau lehenago egin behar zela, guztiok egon ginelako hau egiteko prest. Baina badago zerbait positiba. Ados nago, EAJaren bozeramaileak esandakoarekin. Urkitza jauna, egia da, konpromiso ilusionantea da, eta espero dugu hitzek bat egita mendik aurrera, eta helburu bera lortzeko lan egitea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ami banderea, Díaz Anderea, Rodríguez jauna. Bai, zeure hitza. Bueno, yo solo quiero aprovechar este ambiente de... Bueno, nik adostasun giro hau aprobetxatu nahi dut, eta zera gogorarazi nahi dut. Ulertu dudanez, Alderdi Popularrak nolabait faltan bota du guk proposatu dugun hori. Beraz, akordio sinatu duten bi alderdik zerbait proposatzen badugu, jesar gaitezke hitz egiteko eta sakontzeko. Kontua da egungo legeriaren arabera, 2021erako neurri hauek modu erretroaktiboan har daitezke 2020erako azter daiteke, ikusiko dugu zein eragin duen, bideragarria den, eta nola egin daitekeen. Baina behintzat, ezer gaitezen hitz egitera, izan ere, ondorengoa ez geratzea, ez gertatzen nahi dugu. Orain hartzen ari garen neurriak, hiru neurriak, 2021erako har zitezkeen, pasaden urtako apirilean, maiatzean edo ekainean, proposatu zirelako oposizioaren partetik. Beraz, behin baino gehiagotan esan dugu neurria berandu datozela berriro diogu. Ez dugu nahi berriro berandu ibiltzerik. Beraz, hemen dugu eskaera bat. Bostetik, bi alderdik legeriak uzten digunaren heinean, 2020ra erretroaktiboki neurri hauek aplikatzeko eskatzen dugu eta horixe aztertu nahi dugu. Besterik gabe eskaera bada, espero dut kontutan hartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Zorrialek erika ez. Eta Urkitza jauna. Hitza hartuko duzu? Hitza hartuko. Vale, simplemente comentar que Ondorengoa baino ez du komentatuko. Jarraituko dugu tresna honetan lanean, elkarteekin, sektoren ordezkariekin, eta alderdi politikoekin, ordezkaritza dutelako. Apuntatu dugu, zeintzu diren proposamenak, eta eztabaidatuko ditugu foro egokietan. Eskerrik asko. Beraz, 58. puntuaren bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak,
aho batez onartua geratzen da. Eta honez gain, 59. puntura pasatzen gara. Zaborra bildu, garraiatu eta tratatzeagatiko tasaren zerga ordenantzaren aldarreztapena behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa behin-behinean onetsiko da, zaborra biltzeko, garraiatzeko eta tratatzeko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldarrezpena. Erazkin gisa bidali den dokumentuan jasotako terminoetan. Aldaketa horrek, dakar xedapen iragankorra aldatzea. Bertan agertzen da zelan geratuko da xedapen iragankar hori. Bigarrena, behin betik onesten denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2021ko urtarrilaren batetik aurrera. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki horrean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientea aztertu eta komenigarrintza jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende horreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Beraz, 59. puntura bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, aho batez onartua geratzen da. Eta honela 50. puntua irakurtzera noa. Jarduera eta instalazioekin lotutako zerbitzuak eskaintzeagatiko eta establezimenduak irekitzeteko tasak arautzen duen zerga ordenantzaren aldarreztapenak behin-behinean onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, behin-behinean onestea jarduera eta instalazioengatiko naiz lokalak irekitzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskala erazkin gisa gehitu den dokumentuan, jasotako terminoetan. Aldaketa horren ondorio, xedapen iragankor bat ezarriko da eta bertan agertzen da xedapen iragankorren horren testua. Bigarrena, behin betiko onesten denean aldatutako testu horrek ondorioak izango ditu 2021ko urtarrilaren batetik aurrera. Hirugarrena, zerga ordenantzaren aldaketaren behin-behineko onespena udaletxe honetako iragarki horrean 30 egunez jartzeko aginduko da. Hala, interesdunek espedientea aztertu eta komenigarritza jotzen dituzten erreklamazioak aurkeztu ahal izango dituzte. Jende horreko erakustaldia Bizkaiko aldizkari ofizialean iragarriko da. Baita lurralde historikoko honetan zabalkunderik handiena duten egunkarietako batean ere. Laugarrena, erreklamaziorik aurkeztu ez bada, behin betikotzat jotzea ordenantza aldatzeko behin-behineko erabakia. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, aho batez onartua. Honez beste, 51. puntura pasatzen gara. Getxoko udalerriko bide publiko jakin batzuetan, ibilgailuen lurrazalako araupeko aparkatzeko zerbitzu emaki da esleitzeko espedientea hasteko, pleguak onartzeko eta gastua baimentzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, getxoko zenbait bide publikoetan ibilgailuak lurgainean aparkatzeko zerbitzu arautuaren emakida onartzea eta kontratazio espedientean sartzea nahitaezko bideragarritasun azterlana. Bigarrena, aipatutako kontratazio espedientea onartzea eta baimena ematea prozedura irekiaren bidez esleitzeko erregelamenduzko izapideak hasteko. Kontratua 4 urteko iraupena izango du zerbitzua kudeatzearen hasteko akta egin den egunetik kontatzen hasita eta ezin izango da luzatu. Kontratu honek ez du berez preziorik emakidaduna zerbitzuaren erabiltzaileen diru-bilketaren bidez ordaintzen baita. Administrazioaren aldeko gutxieneko kanon bat ezarri da urteko 200.000 eurokoa eta lizitatzaileek hobetu ahal izango dute. Hirugarrena, administrazio kontratazioa arautuko duen baldintza administratibo berezien eta teknikoen agiriak onartzea. Laugarrena, erreferentziako kontrataziotik eratorriko obligazioa aurre egiteko behar den gastu behimentzea bere izaera dela eta segidako tratukotzat hartu behar dena gehienez 2.200.000 eurokoa. Bosgarrena, kontratuaren arduradun Pedro Verdugo Martínez sendatzea, hotz obra publiketako ingeniari teknikoa. Seigarrena, erabaki hau betearazteko beharrezkoak diren xedapen guztiak alkatetzaren esku guztia esleipenerako izan ezik. González jauna, zeurea da hitza. Vale. Bueno, Gunón, como ya han dicho en la exposición de la propuesta,
Bueno, proposamenaren azalpenean esan den bezala eta pixka bat labur biltzeko, kanona 400.000 eurokoa da, aparkatzeko zerbitzu baten kontzeziorako da, 4 urterako. Eta zerbitzuaren tarifak udal ordenantzan ezarriko dira, eta une bakoitzerako plenoko getxoko osoko bilkurak ordenantza hori onetsi eta gero Bizkaiko lurralde ofizialeko aldizkarian agertu beharko da. Besterik ez, prozedura irekia izango da, esleitzeko, eta kontu tekniko batzuk ageri dira hor baita ere, batzordean bertan, ostiralean edo pasan astean oro har azaldu zirenak, udal ordezkari desberdinekin, eta nik uste dut aurrera pasu garrantzitsua dela aparkamendu arautuetarako. Eskerrik asko. Hitza norbaitek hartu nahi du? Bai, parkatu. Zure izena juntzait uri bela esprieia handelea. Zeurea da txanda. Eskerrik asko. Bueno, sobre el inicio de la adjudicación de la OTA, desde el Carrefour hecho, eta horren esleipenaren inguruan gure udal taldetik zera esan nahi dugu. Gauza asko komentatu ditugu jada informazio batzordetan, gobernu taldearekin izandako bileretan, eta bar. Lehenik eta behin, esan nahi dugu positiboa izan dela iritziak eta proposamenak partekatzea. Aparkamendu arautuaren zerbitzua zabaltzeko, eta esan beharra dago gure iradokizun asko kontuan izan dituztela. Tartean, prozedura iraukiaren bitartez egitea hiritarrek parte hartu ahal izateko. Eta zinbestekoa da azken finean, hau bezalako gai batean. Eta guztio dakigu delikatu dela, eztabaida polemika egoten direla, baina guk uste genuen sakondu beharra zegoela. Azteko behar izana badagoelako, Getxozaren partetik aparkaleko izateko, eta merkataritza sektoreko jendak ere behar izana du, eta bigarrenik parke publiko bada, kotxentzat eta onuragarria izan daiteke. Uste dugu, helburu hoietako batzuk landu direla bai, baina gauza daude egiteko. Batez ere, aparkaleku arazoren inguruan hitz egin behar dugu modu osoago, integralago batean, parkinetatik haratago. Era berean mugikortasun eredu iraunkorragoa sustatu behar dugu ingurumenarekiko bizikleta, garraio publikoa eta bar. Hala ere optimista izan nahi dugu eta ikusiko dugu jarrai dezakegun zentzu horretan lan egiten. Esleipen kontratua bozkatuko dugu eta badakizue badaude pare bat gauza ez direna nahiko sakondu gure ustez. Alde batetik, hau lizitatu aurretik, gure ustez, azterlan sakonagoa egin beharragoa zegoen, Getxon aparkatzeko dagoen arazoren inguruan, batez ere Algortan, bertan Manuel Gainzaren aparkalekoaren arira esan genuen kontutan hartzeko, hurbiltasuna eta bestelako ezaugarriak, eta San Nikolasiko parkinan oraindik ez da egin. Berriro diogu kontutan izateko espazio hau, plazak Manuel Gainzako parkinetik kanpo geratu diren pertsonei esleitzeko, eta horrela bide publikoan aparkatzeko aukera hori kentzen joateko. Beste kontu bat aipatu nahi duguna da zerbitzuaren prezioaren inguruko. Manuel Gainzaren kasuan ezera esan ziguten. Prezioak zeudela honetarako. Lehenengo 2 orduetan Getxora etortzen ziren pertsonek taoan aparkatzeko. Gauza da, merkeagoa zela parkinetik kanpo aparkatzea 2 orduetan, barruan baino. Eta estantzia luzetarako erabili nahi zen parkina. Beraz, guretzat hirigunetik kotxeak ateratzea hobea da, eta uste dugu parkinera zuzenean kotxeak sartzea hobe dela hirigunea kurtsatu beharrik gabe. Labur bilduz, hobe da parkinera heltzea eta gero oinez joatea hirigunera, edo garraio publikoan. Gure ustez, oraindik landu behar diren gauzak daude, eta taoren zabalpen honek ez ditu eremu guztiak babesten. Horregatik gobernu taldeari eskatu nahi diogu berrikuspenak egiteko noizean behin. Eta proposamenak eta kontsultak jasotzen jarraitzeko bizilagunen edo eragileen partetik. Adibidez, merkatarien elkartearen partetik edo ostalarienetik zerbitzua hobetzeko horretarako espero dugu, entzute aktiboz jardutea, datorren urterako ere, eta guztion artean irtenbideak baloratzeko aukera izan dezagun. Komentatzeko zenbait gauza, amaitzeko, eskatu ditugun pare bat gauza. Datorren urtera begira, epea irekitzen denean taorako, prozesu horretan bizilagunei dena gauza argi azaltzea eta telematikoki aurkezteko aukera izatea. Webgunetik kontsultatu ahal izatea eta dokumentazioaren kasuan
que seguimos creyendo. Webgunean argi geratzea, eta bigarren ikuste dugu inguru horretatik trafikoa ateratzeko irtenbidea garraio publiko sistema propio izatea dela, getxobus, lanzadera bat, mikrobus bat, dena delakoa, gure behar izatenetara egokituko dena. Gure ustez, garraio publikoa ezinbesteko aliatua izango da, mugikortasun iraunkorraren alde. Gainera, bidegorrien sarea zabaltzea eta inguruko udalerrietara konektatzea ere ezinbestekoa dela uste dugu trafikoa eta kutsadura murrizteko getxon. Beraz, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Con la aprobación de este punto cumplimos. Puntu hau honetxita beteko da kanpainan bildutako konpromisoetako bat gure hauteskunde programan agertzen zena eta udal gobernu osatzeko orduan finkatutako puntuetako bat ere beteko da. Lehenengo momentutik lehentasunezko kontua izan da alderdi sozialistarentzat eta EAJarentzat eta horri esker adostasuna lortu genuen koalizio gobernuaren baitan. Pozik gaude, beraz, bete ditugulako gure konpromisoak eta hala martxan jarri ditugulako tao eremuak. Espero dugu neurri hauekin mugikortasun iraunkorrari mesede egitea. Batez ere Santana eta Romo inguruetan. Bertan presio asko dagoelako mugikortasun eta aparkaleko aldatek. Leioako Pinueta inguruan eta Santanaren kasuan, industria eta merkataritza inguruak, Leioakoak hurbil daude baita ere, eta honek lagunduko digu baita ere Aretako inguruan. Gobernu lanean ari da gero eta iraunkorragoa izan dadin. Eta ezinbestekoa da oinezkoak aintzat hartzen dituen hiriak eraikitzea, garraio publikoa sustatzen dutenak, txandakatzen diren aparkalekoak sustatzen dituztenak eta merkataritza babesten dutenak, baita bizikalitatea eta beste hainbat ezaugarri ere. Tao ez da hori lortzeko neurri bakarra. Lanean jarraitu behar dugu, gainerako neurriak pemusean jasotakoak garatzeko, baina garrantzia eman nahi diogu lan egiteko izandako moduari. Alderdi guztien proposamenak eta herritarrenak kontutan izan ditugu zerbitzu guztiona izateko eta ahalik eta adostasunik handiena lortzeko. Azkenik, garrantzia eman nahi diogu talde teknikoak izandako kriterioari plegu tekniko hauek egokitzeko orduan. Zerbitzuaren eraginkortasuna eta teknikarik onenak ardatz izan dituztelako. Datozen hilabeteotan ebaluatuko dugu plana martxan jarri ostean, baina espero dugu onerako izatea gure auzoetako mugikortasun arloan. Hori delako gure helburua. Eskerrik asko, Díaz Anderea. EH Bildutik zeinek hartuko du hitza. Rodríguez jauna, zeurea da txanda. Bai, denok ikusten duzuen, ondo ikusten duzuena guk ez dugu horren ondo ikusten. Ota honetatik ez zaigu gustatzen, ota eredue bera, otaren prezioen egitura eta ez zaigu ez da ere gustatzen, otaren alden banaketa berria, zeintzuk alde sartu diren eta zeintzuk ez diren sartu, ez da ere gauza guztiek nola egin den moduan, ze askotan gure ustez ez dira ere egokian egiten. Baina kontratu honi dagokionez, bai aipatu nahi ditugu bi kontratu honek adierazten dituen bi aspektu guretzako nahiko garrantzitsuak diren. Batetik da euskararen ingurukoa. Kontratu honek ez dio ematen euskarari behar duen garrantzia, eta ezin dugu ahaztu, otako jagoleak izango direla herritarrekin kontaktuak nanituko direnak. Eta zentzu horretan euskarak lehen biziko garrantzia izan behar du. Eta egia da kontratuan esaten dela, zerbitzua euskeraz bermatu behar dela, baina ez da esaten zelan, eta ez da esaten nola. Eta adibide bezala, esan dezakegu kontratuan ere badozela zurrogatzeko langilea, baina ez dakigu zentzuk diren euskaldunak eta zeintzuk ez diren euskaldunak. Eta ondorioz ere, ez da ezartzen kontratuan langile berriak kontratatzerakoan euskalduntasunaren beharra. Bai ordea beste behar batzu jartzen dira, baina ez euskalduntasunaren beharra. Ez da euskarazko harremanak bermatzeko, ez da titulazioarik eskatzen, ez frogarik ez ezebe, soilik esaten da egin behar dela. Eta enpresaren beharren artean ez da ere aipatzen euskararen beharra. Oinarri teknikoetan adibidez baldintza jartzen zaizkio enpresari langile berriak hartzeko, esan bezala. Baldintza horietan ez da inondik inora ere hizkun gaitasunak azaltzen. Eta enpresari esaten zaio langileak formatu behar dituela
baina ez da inondik inora euskararen inguruko ikastaroak aipatzen. Eta eskatzen zaizkio berdintasun plangintza bat oso ondo deritzuguna, baina ez zaio eskatzen euskara plangintza bat edo euskalduntzeko prozesu baten plangintza. Eta guretzako hori oso garrantzitsua da. Otako langileak banan-banan baldin badijoaz, eta langile hori ez bada euskalduna nola bermatuko da langile horrek zerbitzu euskaraz emango duela. Hori da gure buruari egiten diogun lehenengo galdera. Eta honekin, bada beste kontu bat garrantzitsua ikusten duguna, eta da langile dagokiona. Jakin badakigu Eusko Alderdi Jeltzaleari eta PSeri asko gustatzen zaiela zerbitzu publikoak enpresa pribatuen bitartez eskaintzea, guretzako gure eredua bestelako bada, hau da, guk udal zerbitzu publikoak, gure ustez udal langile publikoak eman behar dute, kudeak eta zuzenaren aldekoa gara, baina ez da hori ordea gobernuan dauden alderdien eredua. Baina horri gainera gehitzen diogu, udal gobernuak oinarri hauetan albidetzen duela kontratua zerbitzu publiko eskainiko duten langile pribatuak eta udal langileen arteko desberdintasunak, baldintza desberdintasunak. Eta hori ez dugu egoki ikusten. Este contrato limita el crecimiento de la masa salarial en su totalidad durante los 4 años del contrato. Kontratu indarren egon urteetan, soldata masan, hazkunde bat bultzatzen da, KPI-aren araberakoa izango litzatekena, baina gure ustez mugatu behar da igoera hori. Kontutan izan da udalaren soldata masak ere zenbateko igoera izango duen, izan ere eta horren langileek zerbitzu publikoak ematen dituzte, eta guretzat udalaren langileak dira. Baina, agerikoa denez, EAJak eta PSEek zerbitzu publiko hauek enpresa pribatu baten bidez eskaini nahi dituztela. Eta ez zuzenean gu proposatu bezala. Beraz, uste dugu oso garrantzitsua dela eta ez gaude bat ere ados ikustean KPI-aren arabera igotzen dela soldata masa eta gero ez dela kontuten hartzen igoera hori udal langileekin parekatzeko. Uste dugu oso neurri garrantzitsuak direla bi hauek langileen arloan eta horregatik izapidetzonen aurka egingo dugu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna eta Elorza jauna, zeurea da hitza. Buenos días, gracias, señora alcaldesa. Bueno, vamos a ver. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, zuen eredu berri hau ez da gurearen parekoa, ez da getxostarrek nahi dutena ere. Zuek sistema bat ezarri duzue dirua biltzeko eta ez aparkalekuak hobetzeko. Hori da behintzat guk uste duguna. Horren adierazgarri dira pleguak, ikusitakoak. Bertan nabarmentzen delako, baliabideak eman behar zaizkiela agentei gain begiratzeko, eta horri garrantzi handiagoa ematen zaio, aparkalekuaren beraren baldintzak hobetzeko baliabide baino. Hemen jartzen dira zer nolako baliabideak emango zaizkien patinete elektrikoak eta bar agentei multak jarri alizateko. Beraz, gobernu taldeak zer nahi du? Zehatu, multatu, edo behintzat hori da guk ikusten duguna plegu hauetatik. Zuek erregulazio berri hau mozorrotu nahi izan duzue parte hartze prozesu baten atzean, baina egia bestelakoa da. Zuen proiektuan saiatu zineten saiesten hiritarren iritziak. Eta oposizioa gainera galderak egin zituen batzordeetan, baina esan zenuten ez zirela loteslak izango, baina hala ere zuen empatia falta bizilagunekiko haratago doa. Gobernu taldetik bertatik, zenbait komunitatez dira kontutan izan. Adibidez, Baiondo kale ingurukoak. Eskaini zitzaien, eurek aukeratzea zein eremutara bideratu nahi ziren, eta erantzun zutenean, erabaki batekin esan zitzaien ez zela posible. Eta gure ustez, jokamolde hori edukazio txarrekoa da, eta gainera zintzotasun falta erakusten duzuen partetik. Zuen eredua ez da bizilagunek aukeratutakoa, zuena baino ez da. Zer sortu duzue? Tao eremu berri bat Ereagan, kirolportu osoa kanpoan utzita, eta Txeko Landeta, Eragara igoera eta inguruko kaleak ere kanpoan utzita.
Konsiente zarete udan hau dena zelan egongo den hondartzara joateko? Konturatu zarete zelako kaltea egingo diezuen bertako bizilagunei? Gure proiektuan proposatzen zen getxoztarrentzat doako zerbitzua izatea. Batez ere, ezin dugulako zerbitzu publiko bat bermatu Ereaga ingurura. Guk hiri autobus hau ezarri nahi dugu, auzo desberdinak konektatzeko eta kimera bat da, zuek ez duzuen martzan jarri nahi. Romo inguruan, diozue eta jarrita, aparkaleku arazoa konponduko direla. Baina, pentsatu duzue aparkaleku bat eraikitzeko aukeran, kontziente zarete bertan zer nolako aparkamentu arazoa dauden? Ez alitzateke logiko aparkaleku berri bat, parkin berri bat eraikitzea, obrak aprobetxatuz. Planteatu duzu gutxienez vertikalean egitea? Proposamen hoiek guk aurkeztutakoak dira. Bideragarritasuna urrunago doa, tauaz urutago. Aparkaleku arautuarekin batera beste azpiegitura batzu jarri behar dira. Adibidez, garraio sistema, udal garraio sistemak eta bestelako baliabideak. Zuek zenbait inguru kondenatzen ari zarete, bizilagunek ezingo dutelako etxetik hurbil aparkatu, aparkamendu erregulatu honen ondorioz. Plentziaren adibidea aipa genezake, baina Leioan esate baterako tau eremu batzuk ezarri nahi dituzte, justo Romo eta Santana auzoen mugan. Azken finean, zuen proposamenean ez dugu inondik aurkitu herritarren kezkak islatzen diren pasarterik. Eta erregulazio hau, parkinak barne hartu behar ditu, garraio bide sistemare bai, eta trafikoaren erregulazioa, zue promestu eta orain dizain gaude. Eskerrik asko, Elorza jauna, eta Ocio Anderea, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea, eta egun on guztioi. Quisiera utilizar mi turno. Nire txanda, erabiliko dut berritasun nagusiak adierazteko. Hala eta oren berezitasunak azalduko ditut. Lehenengo nobedadea da aplikazio eremuarena. Lehenengo proposamena udalerriko 3 lekutan azaldu zen eta webgunean argitaratu zen. Eta horrez gain alderdi politikoekin partekatu zen eta ekarpenak egiteko epe bat ireki zen interesdunek parte hartu ahal izateko. De esa ronda de conversaciones. Hala, elkarrizketa horien ondorioz, herritarrek egindako ekarpenen ondorioz, batzuk jaso dira eta beste batzuk ez, eta orain edapen berria daukagu, eta horren edapen berria. Orain, Algortako lehenengo gunea eta Aretako 2. gunea ditugu, eta horiek ere aldaketak izango dituzte. Algortako lehenengo gunean, orain, 400 plaza baino gehiago daude eta iaia 800era helduko dira Aretxondo Karidat eta Satistegi kaleak gehituz. Hori izan delako bertako egoiliarren eskaera Areetan, aldaketa txikiagoa izango da. Orain, 1010 plaza daude, eta gero 1070 izango dira Enbarkadero kalea barne hartuz. Hasiera batean aurre ikusten esena, eta gero ekarpenaren ondorioz, herritarren ekarpenaren ondorioz gehitu zena. 3. sortzen da Santa Ana gunean eta 4. gunea Romon. Hala, 4 gune hauek arautuko dira urtean zehar, urte osoan zehar, eta orain gordutegia mantendu egingo da. Hala, badago beste gune berri bat, Ereagako Hondartzako 5. gunea eta Portu Zaharrekoa, eta hori uztailetik irailera bitartean arautuko da, eta ordutegia desberdina izango da. Beste guneen desberdina izango da, goizeko 10:00 8:00 arte eta astelehenetik igandera. Hori izango da ordutegia. Hala, kontratua 2021ko irailean bukatzen da, eta berria urriaren batean hasiko litzateke. Hala, esleipenduna den enpresak 3 hilabeteko epea izango du guztira, 2 gune horietara edatzeko eta gune berrietara edatzeko. Beraz, 3 hilabete izango dituzte parkimetroa jartzeko, margotzeko, seinaleak kokatzeko eta bar luze bat. Beraz, aurre ikusten da tauaren ordenantza berria martxan egongo dela 2021ko urtarrilaren 1 aurrera. Gune guztietarako, baterako, 2.erako, 3.erako eta 4.erako, eta 5. ekainean hasiko da, 2022ko ekainean. Horrez gain badago beste nobedade bat, sistema mistoa egongo da ikuskaritza lanak egiteko bide publikoan, eta horrela ibilgailu elektrikoak gehituko dira, eta horiek matrikulak irakurtzeko
lektore bat izango dute eta ikuskatzaileei bidaliko diete informazioa. Horrela, eraginkortasuna sustatu nahi dugu teknologiak baliatuz. Horiek dira nobedade nagusiak eta horiek aipatu nahi nituen Taoren kontratuari dagokionez. Mila esker. Eskerrik asko, Zio Anderea. Si el proponente no interviene otra vez. Proposatzaileak hitz egiten ez badu, ez dago bigarren txandarik. Pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularra eta EH Bildu eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Honekin batera, 52. puntura pasatuko ginateke. Ordainsarien 0,9ko igoeraren proposamena 2021 urteetarako. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa langile funtzionarien oinarrizko ordainsariak eta osagarriak 0,9 areagotzea 2001ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioarekin. 2008ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko. Bigarrena, langileen ordainsaria funtzionarioen kontzeptu berdinetan handitzea 2008ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 0,9 2021ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. Hirugarrena, behin-behineko langileen oinarrizko ordaintsariak 0,9 areagotzea 2008ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa onestea eragotze hau aplikatzeak dakartzan zenbatekoekin. Balio berriak jasotzen dituzten taulak erantzi dira. Bosgarrena, alkatetzak aitzea erabakiak gauzatzeko eta zigarrena, akordio hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea lanpostuen zerrendan erankiz gisa eguneratutako ordainsarien balioekin. Gero jarraitzen agertzen dira ordainsari garriak. Beraz, Uriarte jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko, alkate andrea. Negoziazio mailan aho batez hartutako erabakiarekin udal langileen soldatak 0,9 igotzeko proposamena ekarri dugu. Eskerrik asko. Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, comentar de forma muy breve... Labur, gure taldetik esan nahi dugu alde bozkatuko dugula puntu honetan langileen ordainsariak 0,9 igotzeko 0,9. Hala, estatutik neurriak ezarri dira funtzionarioen ordainsariak mantentzeko, harrigarria bada ere, eta honelako igoerak ahalbidetu dira. Hala, estatuan beste gobernuak zeudenean, horrelako soldatak izosten ziren eta Eusko Jaurlaritzak eta Euskal erakundeek mugak zituzten. Beraz, orain gustatuko litzaiguke erakunde autonomo guztietako langileen ordainsariak berdin igotzea. Mila esker. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Ez, Bildutik ere ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV aho batez. Ondo. Honez beste, 53. puntuan. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena kulturetxeko lehenengo kapitulua finantziatzeko langileen berrei aurre egiteko. Batzordearen proposamena da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2021ko 10. zenbatekoa 201.860 euro duela, aurrekontu partida horiek lotuta dagoena. Kulturetxe erakunde autonomoari eta diru ateratzen da diruzaintzak erakinak gastu orokorretatik. Uriarte jauna. Alkate andrea, eskerrik asko berriz. Getxoko kulturetxean bat kapitula langile publikoen kontratazioa handitzeko proposamena ekarri dugu. 200.000 euro gehitzea proposatzen dugu. Helburua zehatzak honako hauek dira. Bat, indarrean zegoen udal aurrekontu orokorrean, bat kapitulua handitzeko aurreikuspena egin zen, kulturetxeko lanpostua gogoratzeko prozesuaren ondorioz. Zehazki 4 izan zen. Hau da, 130.000 euro. Hala ere, balorazio prozesua
azken egunean bukatu edo urte bukaeran amaitu zen, eta emaitza 95.000 euro gehiago izan zen. Eta horri finantzatzeko alde batetik, eta bigarna, 200.000 euro artekoa, hasierako aurrekontuan ikasgelako, aurrekontuan kulturetxeko langile berriak lehenbaien sartzeko aurreikusitako zenbatekoari gehituko zaio. Zehazki, kultura teknikari laguntzailea, ekoizpen eta mantentze teknikari laguntzailea, liburutegitako administraria eta getxon kultura kudeak eta optimizatzeko aldi baterako programa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna, norbaitek hitza hartu nahi du, Uribe Lasprilla Andrea, zeurea da txanda. Eskerrik asko. Desde Elkarrekin nos vamos a abstener en la votación de este crédito adicional y lo haremos por dos razones principales. Alde bozkatuko dugu bi arrazoirengatik. Hala, lanpostuen balorazioa eginda kulturretxean eta oro har erakunde autonomo guztietan, eta gure ustez ez da egin behar bezala. Hala, errekurtso desberdinak aurkeztu dira horren inguruan, balorazio horren inguruan, eta langile batzuk ez daude ados RPT-aren balorazio horrekin, eta guk uste dugu zuzentzeko aukera zegoela, eta prozesu parte hartzailea egin genezakela presarik gabe, presiorik gabe eta empatian oinarrituta. Izan ere, gobernatzeak hori esan nahi du, beste pertsonen lekuan jartzea. Horregatik, akats garrantzitsuak egon zirenez, naiz eta aukerarik ez dugunez ezer zuzentzeko deialdi bat egin nahi dugu, horrelako egoera ikasbide bat izan dadin eta etorkizuneko prozesuetan arreta handiagoz lan egiteko. Hala, balorazioaz ari garelarik, puntu hau baliatu nahi dugu esateko kezkatuta gaudela. Kezkatuta gaude udalean gertatzen ari denarekin. Hala, nabaritzen dugu ez dagoela langilerik, ez teknikaririk, ez administratzailerik, ez dira ordezten eta horregatik eguneroko lana geldotzen da gune desberdinetan, arlo desberdinetan, adibidez, alokairurako, emantzipaziorako laguntzak geldiarazi dira eta gaztentzako laguntzak geldiarazita daude. Beraz, gustatuko litzaiguke hau azpimarratzea, mila esker. Eskerrik asko. Ez, Bildutik, Rodríguez jauna, zeurea da txanda. Bueno, aurreko plenoan salatu genuen, udal gobernuak iruzur egiten die herritarri eta oposizioko alderdiei. Aurrekontuak batzuk esango direla esan, eta aurrekontu batzuen inguruan ematen da eztabaida, eta aurrekontu horiek onartu bezain pronto aurrekontua aldatu egiten du. Eta kasu honetan proposatzen digun aldaketa oso esanguratsua da. Kreditu gehigarriaz pertsonal arloko gastua finantziatu nahi ditu. Logikoena, kreditu gehigarriak inbertsioa finantzatzea da, kreditu gehigarriaz, eta ez pertsonal arloko gastuak. Kreditu gehigarria diruzaintza soberakinetik ateatzen da, aurrezkitik nolabait esateko. Eta hori ez da bate logikoa pertsonal arloko gastua finantzatzeko. Eta egiten duzuen honi, deitzen zaio ingenieria kontable edo ingenieria presupuestaria, baina inondik inolare ez zaio gardentasuna deitzen. Nos dijo en comisión el responsable de Hacienda... Hala, Ogasun Zinegotziak batzordean esan zuen, kreditu gehigarri honen helburua zela balorazioa finantzatzea, kulturetxean egin dena. Hala, balorazio hori presaka egin da, ez da elkarrizketa sindikalik eman, eta gainera langilek ez dute parterik hartu. Euskaltegiko irakasleen kesek erakusten duten bezala. Eta gainera, 15 administrazio errekurtso jarri dituzte gela arduradunek, administratzaileek eta beste langile batzuek, baina oraingoan finantzazioaz ari gara. Hala, Ogasun Zinegotziak gogorarazi zigun, balorazioaren ondorioz, kostuak areagotu direla, eta hori gogorarazi du orain, baina ematen du, espero zela, baina zela behar bezala aurreikusi aurrekontuetan eta esela horietan jaso. Eta benetan hori egin behar zen aurrekontuetan. Pentsa dezakegu kalkuluak gaizki egin zirela edo esela aurreikuspen ona egin, baina esperientziak erakusten digu helburua bestea bat zela fikzioa mantentzea. Kudeaketa onaren fikzioa eta murrizketarik ezaren fikzioa, baina erakusten da ez dela benetakoa. Hala, EAJak eta PSEek erabaki dute langile gastuak atzeratzea eta horrek erakusten du ez dutela errespetu handirik langileekiko, kasu honetan kulturatzeko langileekiko, baina horrez gain horrela bere fikzioa mantendu dute eta horrela aurrekontuen eztabaida azaldatu dute.
Hala, urteko aurrekontuek dirusarreren eta gastuen aurreikuspena islatzen dute eta bat etorri behar dira. Hala, dirusarrera gastua baino txikiagoak bat dira, defizita ematen da eta horren ondorioz murrizketak egon behar dira, funtzionamendua ezin delako mantendu. Horregatik, ez da logikoa kreditu gehigarriarekin, hau da aurrezkiarekin finantzatzea egiturazko inbertsioa. Logikoa da zehatza den gastua finantzatzea eta ez egiturazkoa. Kasu honetan, langileek gastua finantzatzen da. Eta horren ondorioz, kulturetzeko 2022ko aurrekontua handitu beharko da. 400.000 eurotan edo bestelako dirusarrera batzu sortu beharko dira edo murrizketa bat egin beharko da hazkunde hori konpentsatzeko. Hori esan da eta ulertzen dugunez kulturetzeko langileek ez dutela zertan jasan eta pairatu gobernuaren eta EAJaren aurrekontu desgaitasunak abstenituko gara, baina benetan irmoaren kritika merezi du gobernu talde honen jarduketak. Mila esker. Eskerrik asko, Partido Popularrak ere ez. Eta, bai, Uriarte Anderea, zeure atxan. Bueno, eskerrik asko alkate Anderea, egun ondan hori, zenbakiak Inaziok ogasun zinegotziak ederto azaldu dauz, nik beste gauza baten inguruan hitz egingo dut. Berton, puntu honetan, osoko bilkura honetara dakargun gauza bakarra hauze da. Gure legealdi planean, ondo azaltzen dan moduan, hain zuzen be, 17. orrialdean, Getxo Euskadiko kultura abanguardian kokatzea kultura hiriaren nortasun ikurri izatea. Bueno, hau lortzeko lan egin behar da. Alde batetik, eduki genduan lanpostuen balorazioa, udal langileen aldeko apostu bat eginez, eta hor dago zenbakiak. Itzela inditu da langileen soldata masa orokorra. Eta esan moduan, aurrekontua egiterakoan aurrekontua zan. VPT-aren emoitza ondino amaitu barik egoan. Eta bestetik, lanpostu barriak sortzen gagoz ostabere. Dagoeneko sindikatuekaz jorratutakoak eta oniritzia daukienak. Beraz, berton be, langileen aldeko beste apostu badaukagu. Noiz, orain, kultur sektoreak bere krisirik gatzena pasatzen dagoan momentuan. Kultur sektoreak babesa behar dauanean. Getxoko kultura eta zergaitik ez Euskal Herriko kulturak aurrera egin dagian. Baina honetarako erakundeak lan egin barko dau. Gehiago, bere lana atondu, kudeaketa kulturala optimizatu, programa gehitu, hildu barriak sortu, herritarrei udaliburutegitako zerbitzu hobetu, eta horretarako lan ordu gehiago behar doguz. Eta lan ordu horrek lankidekaz beteko doguz. Lan publikoaren aldeko apostu eginez, non, eta lehen esandako moduan, txarto pasatzen dabilen sektore baten, kulturan. Getxoko kulturak aurrera egin dagian. Labur bilduz, orain jarrotzen gagozana, lerro bitan labur biltzen da. Getxoko udal gobernuaren kulturarekiko apostua, gehi lan publikoaren aldeko apostua, bardin kultur sektorea babestu eta sustatu. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte Anderea, beraz, bozketara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Aurkakoak, ez daudez, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Honekin batera, 54. puntura pasatuko gineateke. Hemen norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz bozketara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Parkatu, irakurketa pasatu dut. Atzera. Batzordearen proposamen hau da, honestea udaleko kontu hartzailea proposatutako Getxoko udale sektore publikoaren barneko kontrolaren araudiaren lehenengo aldaketa honestea. 2019ko azarean, 28ko osoko bilkurako erabakien bidez onartua, espedientean erantzikotako edukiarekin. Erazki B2 aldatzen da, onartu eta hurrengo egunean indarrean sar dadin. Bigarren agintzeak jendea jakin dezan udalgo egunean argitaratzea aldaketa erazkin moduan. Orain bai, norbaitek hitza hartu nahi du. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gineateke. Proposamenaren aldeko bozkak.
PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV-koak ditugu. Kontrakoak, ez daudez, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak. Eta horrela, 55. puntura pasatuko ginateke, proposamena 2021ko urtarrileko eta otsaileko barneko garbiketen fakturak onetsi eta aitortzekoa. Batzordearen proposamena, hau da, prozesu ekonomiagatik, prozioarekin jarraitzea eta dagokion kalte ordaina finkatzea 2021 zenbakidun fakturaren zenbatekoan baturan, 2021 eta 2021 espedientearen prestazioaren valorazioa buruz informazioaren arabera eta horrek ABEISS Ribera ABEari eragindako betebarra onartzea. 287.975,80 eurokoa. Norbaitek hitza hartu nahi du hemen? Bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, normalmente... Normalean, salatu ohi dugu fakturak honela ekartzen direnean, izaten dela atzerapenak daudelako arloetan, lizitazioak garaiz egin ez direlako, eta aurreko kontratuak gehiegi luzatzen direlako, horrela sortzen dira fakturak. Hala, dagokion batzordeak azalpenak eman ziren eta ulertzen dugu pandemiak horrelako atzerapenak eragin dituela. Baina horrez gain, espero dugu goiz lizitazioak egin ahal izatea, zerbitzua horrela atzeratu behar ez izateko. Izan ere, espero dugu langileria eza horrek ez eragitea horrelako atzerapenik. Mila esker. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Bai, Rodríguez jauna. Bueno, berriro ere, egin beharreko lanak ez dira garaiz egin. Kontratua bukatu zenerako etzegoen kontratua prest, eta ondorio zona ekartzen dituzuen faktura hauek. Batzordean azaldutako kontuan hartu dezakegu, hau da, pandemiaren eraginez, kontratazio arloko langileak lanez gainezka egon zirela. Kontratu asko eten, egin behar izan zirelako, eta etxean pandemiak lan baldintzak aldatu zituelako, etxean lan egiteak. Ados gauzak horrela da, egia da, baina beste ikuspuntu bat izan daiteke pentsatzea, arlo bat lanez gainezka dagoenean, nolabaiteko laguntza bilatu behar zaiola. Lanen berrantolaketa, arloen arteko lankidetza, langile gehiago kontratatzea edo dena delakoa. Baina pandemiak lankarga handiago ekartzea aparte, denbora gehiago ere eman zizuen. Berez kontratua 2020ko abuztuan bukatzen zela esan zen diguten. Ondorioz, pentsa dezakegu gauzak garaiz egin alizateko, kontratu berriaren oinarriak eta dokumentazio guztia beranduenez maiatzerako apirilerako ez bada, prest egon beharko litzatekela. Baina pandemiaren eraginez kontratu abenduaren bukaera arte luzatu zen, eta hala ere, berandu heldu zarete. Gauza hauek islatzen dute kudeaketa ona, behin gertatzen dena normaltzat har daitekela, baina errepikatzen direnean beste zerbaiten aurrean gaude. Y es lo que decimos, las cosas se hacen con previsión. Gauzak aurreikuspenez egiten dira, egia da, pandemiak lana areagotu duela, baina horrez gain, denbora areagotu da pandemiarekin. Hala, praktikan martxan egon behar zen kontratu hau pandemia hasi zenean abuzturako aurreikusita zegoelako. Hala, gobernu taldeari eska diezaiokeguna da, epeak betetzeko, baldin eta jakin badaki, kontratuak noiz bukatuko diren badaki. Hala, batzuetan akatsak egon daitezke, noski eta despisteren bat egon daiteke eta berandu ibili gaitezke. Noski, ez dago inolako arazorik, baina askotan errepikatzen denean kudeaketa onarena zalantzan jartzen da, mila esker. Eskerrik asko, bai, Andrade jauna. Eskerrik asko alkate Anderea, bai. Gure kideak dioen bezala, desidia gaientzen da udal honetan. Eta beti bezala horrela jarduten da. Aitzakia ematen da, COVID-19aren aitzakia ematen da, eta Ibonek desmuntatu du. Eta ezin dugu sinetsi aitzakia hau askoz lehenago esleitu behar zelako, beraz, askotan egertatzen denez, ikusten dugu desidia gaientzen dela epeak betetzeko, kontraktuak egiteko, aitzakia desberdinak daude, kontratuen legeaz bada beste gauza bat da, eta beti gertatzen da gauza bera, gure ustez, lotsagarria da. Horrez gain, txostenek dioten bezala, deusez aitortu zen,
kontratazioak gaizki egin zelako. Hala, Fun Espainiarekin ahosko kontratuak egiten dira, zerbitzuak mantentzen dira, eta berdin dio, ez dagoen ezinolako erantzukizunik, udalak berdin ordainduko du, ekonomia prozesaletik, epaiketetara bagoaz galduko dugulako, ez da ezer egiten. Hala, kalteak eragiten dizkiote gure udalari, prozedurak bete behar dira, soilik ahoz. Hala, deusestzat eman da kontratu bat, zerbitzu bat ematen da, baina deusez da, eta horregatik gustatuko litzaidake erantzukizunak eskatzea bere araudi betekizunak betetzen ez dituztenei. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, proposamenaren Uriarte jauna, proposamenaren González jauna. Bai, eskerrik asko. Ematen du batzordean ezela argi geratu. Epeak ez ziren argi geratu eta berriz ere errepikatuko dut. Agian aspergarria da, baina egingo dut. Hala, barne garbiketa kontratua izapidetu egin behar zen pandemian zehar, baina erabat eragin dio pandemiak honi. Ez da aitzakia, naiz eta batzuek hori pentsatu. 2020ko urtarrilean, azpiegitura saila, kontratazio sailari helarazi zizkion plegu teknikoak horiek berrikusteko. Eta behar izatekotan horiek zuzentzeko baldineta bat ez bazeto zen araudiarekin. Eta esaten dut batzuetan ematen duelako papera besterik ez ditugula mugitzen. Hala, kontratuak izapidetu behar ziren eta gainera txosten juridikoak eskatu ziren eta eskoak direna kasu honetan. Eta hori ez da 2 astetan ez da 3 astetan ere egiten, denbora behar da. 2020ko martxoaren 14an alarma egoera ezarri zen, eta horrek epeak eta administrazio prozedurak geldiarazi zituen, administrazioaren jarduera erabat geldiarazi zuen alarma egoerak. Eta esen hori berrabiarazi maiatzera arte. Hala, ikusi genuen indarrean zegoen kontratua abuztuan bukatuko zela, eta lege epeak ikusita ezin zela hori esleitu, erabaki zen araudia betez, COVID-19aren araudia betez, luzapen bat onartzea salbuespen gisa. Hala, parte guztiekin hitz egin zen, eta nahikotzat jo zen abenduaren 31 arte. Hala, egoera desberdinak eman dira konfinamenduen ondorioz. Prebentziozko konfinamenduen ondorioz, konfinamendu positiboen ondorioz, eta neurri desberdinak egon dira, eta COVID-19aren araudiak ematen zituen aukera kontuan hartuta, kontratazio sailak ez du aukerarik izan epe normalak betetzeko. Horregatik, 2021ko otsailaren 2 arte ez da esleitu. Hala, epea bete eta 31 egunera onetsi zen. Egia da, salbuespenezko egoera bizi izan genuela pandemiaren hasieran. Horregatik, aitortu behar da langileek egindako ezoiko lana, kontratazio saileko langileen lana, oso egoera saila zelako, teknikoki eta juridikoki. Hala, salbuespen gisa esarri zen araudia eta ez zegoen denborarik hori guztia aztertzeko. Eta ez geneukan denborarik dana egiteko eta prestatzeko. Kontratua sinatuta eta esleituta dago, eta kontratazio sailetik kudeaketa konprometitua egiten da. Horregatik, horrelako egoeretan, horrelako salbuespen egoeretan, lehentasunak esartzen dira, gauzak lehenesten dira, prozedurak lehenesten dira, eta kontratu garrantzitsuenak lehenesten dira, garrantzitsuagoak direlako, ez soilik udalarentzat, baizik eta enpresentzat eta langileentzat. Kasu honetan, lehenetsi zen etetea, kontratuak etetea eta luzapenak etetea, COVID-19aren ondorioz, noski, mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE, Euskadiko Ezkerra eta eta EAJ PNV. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honekin 56. puntura pasatuko ginateke. Proposamena urtarrileko otsaileko eta martxoko posta zerbitzuaren faktura konetsi eta aitortzekoa. Batzordearen proposamen hau da, prozesu ekonomia gaitzi, prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioaren balorazioari buruz dagoen informazioaren arabera
zerbitzu emailearen aldeko kalte ordaina finkatzea, udalaren bidegabeko aberaztea saihestuz, aurkeztutako eta osatutako fakturarekin bat datozen zenbateko eta hor jartzen dire zenbatekoak. Guztira diez, 57.658,07 eurokoa. Aipatutako fakturak honestea eta horien ondorioz bete beharra behimentzea, sedatzea eta aitortzea Sociedad Estatal de Correos y Telegrafos Sozietateri 57.658,07 eurokoa eta bertan agertzen dire ze partidan atxitutako kreditoekin ordainduko dire. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketa bai, Rodríguez jauna, zeurea txanda. Sí, en este caso, la verdad es que... Kasu honetan, egia esan, kontua desberdina da. Arazoak gertatu ziren kontratazio talde berezi batean, plataforma hori Aldundiak sortu zuen eta atxikita dago gure udala. Beraz, horregatik ez dugu pentsatzen kasu honetan erantzukizuna udalarena denik. Hala ere, ondo legoki kontratazio arazoen inguruan hausnartzea, baina gauza bat argi utzi nahi dugu. Ematen du hemen zalantzan jartzen dela langileen lana. Arloetako langileen lana zalantzan jartzen dela. Ez dugu zalantzan jartzen kontratazioko langileen lana, baizik eta kudeaketa politikoa hori jartzen dugu zalantzan. Lan gehiegi badute, agian berrantolatu behar da, agian jende gehiago kontratatu behar da, eta bar luze bat, ezta? EAJ ohituta dago eskutatzera, bere akatsak eskutatzen ditu beti aitzakien atzean. Esaten dute langileek oso ondo egiten dutela, eta agian egia da, eta beste batzuetan ez, denok egiten ditugula akatsak, ezta? Inork ez du zalantzan jarri langile horien lana. Aurreko kritikan ez dugu hori zalantzan jarri. Ez dugu zalantzan jarri zaien langileen lana. Baizik eta kudeaketa publikoa eta kudeaketa politikoa. Hori jartzen dugu zalantzan. Udalean egiten den kudeaketa jartzen dugu zalantzan. Hori da kritika politiko bat. Politikariei egiten diegu kritika. Eta kasu honetan kontratazio arloko zinegotziari egiten diogu kritika. Izapideak berak aitortu den bezala, urtarrilean hasi ziren lan pilo zegoen, baina aukera geneukan aurrera egiteko epea atzeratu zelako. Eta bai, oso ondo ulertzen dugu, batzordean esandakoa, abuztutik abendura luzatu zen, atzeratu zen, beraz, epea handitu zen, lan egiteko, ezta? Beraz, nahikoa da, utzi eskutatzeari, utzi aitzakia bera erabiltzeari, eta bada garaia, bakoitzak bere erantzukizunak aitortzeko. Mila esker. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, Partido Popularretik hitza nahi dizute hartu, ez, eta JPNV-tik, bai? Uriarte jauna. Besterik gabe gehitu behar da, kasu honetan, Aldundiaren plataformak atzerapenak izan ditu, baina besterik gabe 2021 baterako kontratu bat zen, luzapena egin da, baina kasu honetan, Correos Estatu Sozietateak esleituta zuen, eta urtearen amaieran jakinarazi zuen, ez zuela jarraituko zerbitzu horrekin, ez zuela jarraituko kontratuarekin, eta horregatik dana askartu zen eta epeak murriztu ziren. Batzuetan, parte hartzaile edo esku hartzaile gehiago daude, asko dira horrelako kontratuak, administrazio publikotik egikaritzen direnak, eta ehuneko oso txiki batean, batzuetan gertatzen da, esku hartzaileren batek hori egitea. Hau da, istripu administratiboak egon daitezke, eta hauze da horietako baten adibidea. Besterik gabe, mila esker. Uriarte jauna. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV-koak, kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Ongi. Proposatzen dizuet orain deskantsu txiki bat egitea, aireatu behar dugu eta bai, 10 minutukoa gehienez, 11 dira, 11 eta 10 puntuan hasiko gera. Eskerrik asko.
Bueno, a ver. Oraindik jendea falta da. Sí, porque... Bueno, hasiko gara. Ea ba, 57. puntua, udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea, 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa betez beharrez. 2021ko lehenengo hiruhilekoa. Batzordeen proposamena da 01/2022 hiruhilebeteko diruzaintzako txostenaren edukiarekin jakitun geratzea. Txosten horri betebeharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzkoa da. Berrogeita 18. puntua, hainbat dekreturen berri ematea, aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldaraztekoa. Batzordearen proposamena da, dekretu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketarekin dekretuekin jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Bai, Amieba Anderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, en este punto... Puntu honetan gauza bakarra azpimarratuko dugu. Badago dekretu bat, 1389/2021, 140.505 eurokoa. Osakidetzarekin lankidetzan aritzeko da, herritarren txertaketa masiborako beharrezko prestakuntza logistikoan laguntzeko, eta guretzat positiboa da getxon 3 bakudnodromo jartzea, baina gero ikusi dugu osakidetzaren partetik kudeaketa batzuk nahasmena sortzen ari direla eta zalantzak sortzen ari direla herritarren artean. Guk hemen aipatu nahi dugu kezkatuta gaudela oraingo arrakala digitalarekin, izan ere, pertsona asko batez ere nagusiak SMS bat jasotzen dutenean ez dute gero aurkitzen modurik hitzordu eskatzeko, ez dute ulertzen, beraz, eskertuko genuke horren harira hartu beharreko zenbait neurriei buruzko informazioa ematea, baina kontuan hartu gure iradokizuna ere bai, eta nahi dugu ditugun edabideak erabiltzea pertsonak honen inguruan gehien kezkatzen dituen horri erantzuteko. Eta getxoko pertsonak txertoa non jasotzen duten ere ikusi behar dugu hau. Asko bekera doaz, hemen bakunodromoak askotan itxita daudelako. Badakigu ez dela udalak zuzenan kudeatzen duen zerbait, baina ulertuko duzuenez, sinestezina da, guretzat, honelako kudeak eta motak egotea. Behar bada zuek esan aldiozue osakidetzari izapidetze lanak errazteko, eta horrela erraztu egingo da getxoko zein inguruetako txertaketa prozesua. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez, beraz Rika Anderea, zeure da txanda. ¿Se me oye? Ahí está. Jesús. Bai? ¿Bai? ¿Me oís? Bai, vale. Perfectamente. Vale, eskerrik asko. Bueno, pues a ver, en principio comentar que la cantidad de... Printzipioz esan beharra dut, honetsiko dugun kreditu gehigarri honen
zenbatekoa inbertsio garrantzitsua dela txertaketa masiborako, bere hasieratan. Udalbatzak instituzioekin eta zehazki Osakidetzarekin lankidetzan onartutako laguntza mota balitzateke, Osakidetza harremanetan jarri zen, udalarekin, eta guk espazio hauek instalatzea erabaki genuen, dosiak ematen hasteko izanet dosiak hasi dira heltzen, esan beharrako hornidur hori irregularra dela, etena dituela, baina ez dago gure eskuetan, ez dago Osakidetzaren eskuetan. Badakigu hori, publikoa da, baina gogora ekarri behar dugu. Getxotik emandako erantzunarekin lagundu egin dugu txertaketa prozesu masiboan, eta ekarpen handia egin dugu ahultasun humanitario honi aurre egiteko COVID-aren ondorioz. Puntu hau aprobetxatu nahi dut osoko bilkura honetan, zuekin zerbait partekatzeko. Osakidetzak eskerrak eman dizkigu azkar eta modu eraginkorrean erantzutagatik. Osakidetzak eskerrak eman dizkigu zuzendaritza eta kudeaketa taldearen izenean, Osi Uribetik, Getxoko udalari eskerrik asko inplikazioagatik eta konpromisoagatik osasun erronka honen aurrean. Zalantzarik gabe, indartuta aterako gara honetatik. Jesus Manuel Suárezek sinatu du Osakidetzaren eskerroneko gutuna, eta bera da Osi Oribeko presidentea. Aukera aprobetxatu nahi dut gainera, eskerrak emateko getxostarrei, bakuna jaso dutenei, edo jasoko dutenei, datozen egunetan, asteetan edo hilabetetan. Jaso dutenei, instalazio bitartez jaso dutenei, eta beste getxostarrei eskerrak eman nahi dizkiegu. Getxostar batzuk, ospitalera joaten daude, Urdulizer esate baterako, edo txertogune berrietara. Kontuan ditut baita ere, mendekotasun maila handia izan da ere, txertoa etxeetan jasotzen ari direnak, edo udalerriko egoitzetan. Egoera eragokitu beharra dugu, oraingo honetan ere bai, hori zebaita eman dezakegun erantzunik onena, getxostar gisa eta alderdi politiko gisa. Eutsi gogor esan beharko genuke, denon artean lortuko dugulako, baina kontuan izan behar dugu, getxostarrek zein gainerako euskaldunek txertoa lortuko dutela, inor ez da kanpoan geratzen ari Osakidetzara jo ezin duelako. Mila esker. Eskerrik asko, Rita Anderea, eta honekin batera, 59. puntura pasatuko ginateke, hainbat dekreturen berri ematea, transferentziak erabiliz aurrekontuak aldaraztekoak. Batzordearen proposamena hau da, jakintzat ematea, transferentziaren bidezko aurrekontuen aldaketaren dekretuekaz. Bertan zerrendatzen dire, dekretuek zenbakiak eta diru zenbakiak. Norbaitek ez badu inorrek hitza hartzen, 59. puntua amaitutzat ematen dugu, 60. puntura pasatzen gara, hainbat dekreturen berri ematea, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, jakintzat ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuen aldaketa dekretuetaz. Bertan zerrendatzen dire, dekretuak eta diru kopuruak. Hemen inorrek ez badu hitzik hartzen, 61. puntura pasatuko ginateke, kreditua erantziarazteko hainbat dekreturen berri ematea. Batzordearen proposamena da, erosketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretuetaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire, dekretuak eta diru kopuruak. Eta honez beste, 62. puntura pasatuko ginateke, kontua hartzailetzaren 11/2021 txostenaren berri ematea.
Finantza iraunkortasunari buruzkoa da txosten hori, eta honekin dago lotua aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2008ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako altxortegiko geldikina 2021ko aldian, lehenengo hiruhilabetekoan, gastu orokorretarako erabiltzea. Batzordearen proposamena da, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako martxoaren 11ko 11/2021 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2021an, lehenengo hiruhilabetean, aurrekontu aldaketak finantzatzeko. Bigarrena, 11/2020 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daiteken gainerako dokumentazioarekin batera. Eta inorrek ez badu hitza hartzen, honekin batera 63. puntura pasatuko ginateke mozioen atalean sartzen gara. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Getxon ur jolasen esparru bat jartzea. Bai, Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure inguruko herri asko ari dira ur jolasak direlakoak jartzen. Juegos acuáticos. Se tratan de zonas cercanas a polideportivos. Kiroldegietatik edo parketatik gertu dauden guneak dira, nahiko zabalak, txirrista, kanoia, kanpaia, lurretik ateratzen diren txotorrak eta bestelako elementua jartzeko umeek eta gazteek urarekin jolastu ahal izan dezaten eta entretenitu daitezen. Ur jolasekin lotutako askotariko esperientziak dira eta irudimena zein trebetasunaren eta motrizitatearen garapena sustatzen dute. Noski, erabiltzen den ur guztia berreskuratzeko sistema bat daukate. Instalazioei esker modu erraz eta merkean lor dezakegu gure familientzako bestelako bizimodu bat. Bada, horretako ez da azpiegitura handiri behar eta gainera fadurako instalazioak arintzen lagunduko du. Uste dugu Andramariko kiroldegiaren alboko gunea leku proposa izan daitekela hori jartzeko, eta torkizunean kanpoko igerileku batekin osa daiteke. Dena den beste jokaleku batzuk ere ezin dira baztertu, Portuzarreko zela eguna dantzekoren bat. Horregatik guztiagatik gure udaltaldetik honako erabaki proposamen bat aurkezten dugu. Lehenik eta behin berehala has daitela gure udalerrian ur parke bat adjudikatzeko lizitazioa egiteko izapideak eta azkenik udaledabidetan horren berri ematea. Manteniendo la idea que mantiene este partido. Bueno, gure udaltaldetik betidanik pentsatu izan dugu auzo bakoitzak bere instalazioak izan behar dituela, eta kontutan izaten azpiegitura handietatik aldendu beharra dagoela, beti izango Antramarin, bertako aizia eremu egon behar dela, algortan berena, areta berena, algorta berea, eta beti esan bezala, salatu izan dugu, azpiegitura handiak ez direla jarri behar kulturretxe enorme hori Romon esate baterako, edo San Nikolasen egin dena. Gu beti defenditu dugu instalazio txikiak jarri behar direla labenta eraikinean, edo bestelako adibideetan. Eta gainera guk uste dugu herritarrentzako zentro bakoitza egon behar dela auzo bakoitzean. Kasu honetan hori bai, oso instalazio erraz baten kasua dakargu ona, eta hurbileko esperientzien arabera ez da oso garestia, Amorebieta, Ermoa-Zornotza, deleku guztietan 30.000 eurotik berako instalazioa dira, eta urtxorrota baino ez dira, eta udan aurrek superondo pasatzen dute. Bustitzeko eta ondo pasatzeko. Gaia familiak ere horrela distraitzen dira, igerilekoetan bezala, ze guk zer proposatzen dugu, instalazio hau egitea, Andramari kiroldegiko inguruetan, oso gutxi erabiltzen delako kiroldegi hori, dakizunez guk beti defenditu izan dugu igerileku, airezabaleko igerilekoa izatea bertan, eta eskatzen dugu gerora begira ere, Andramariko bizilagunentzat jartzeko, baina bien bitartean, ea gobernu taldea, konbentzitzen dugun, igerileku horretet egiteko erabaki hartu bitartean, ideia berri bat egin dezan, ideia txiki hau. Ekonomi aldetik simplea, inbertsio handirik gabea, eta uste dugu distraitu ditzakela Getxoko familia guztiak badaude beste aukera batzuk. Portuzarreko lautan jar daiteke, bertan ere ez dakigulako zer egin daitekeen. Gero Aretako plazan bertan, ian inguruan egin daiteke. Orube hori utzi dagoelako. Eta horrelako zerbait eginez gero, bizitasuna emango diogu, eremu horri. Beraz, aukera asko daude, eta ez dugu leku konkretu bat aipatu nahi izan mozioan, irekia da, edozein lekutan izan daiteke. Baina gauza da zerbait instalatzea.
eta guken sedea argi geratzea nahi dugu. Hori da nahi duguna, baina ez dugu uste eztabaidarik ere sortuko denik, eta horregatik ez dugu leku konkretu bat eman. Eskerrik asko. Bai, Amia Bandera edo Uribe de la Espriella, bai, zeurea da txanda. Gracias. Bueno, la creación de un espacio lúdico acuático, como propone el PP, no nos parece en principio. Alderdi Popularraren proposamena berez, ez da ideia txarra, osasungarria da, divertigarria aurrentzat, eta gainera ingurumenarentzat ere iraunkorra izateko diseina daiteke. Baina momentu honetan ez dakigu lehentasunezkoa den. Gure ustez beste behar izan batzuk daude, lehentasun gehiago dutenak, kontutan izan da COVID-arekin gainera foroa murriztu behar dela, aglomerazioak ekidin, beraz ez dakigu horrelako zerbait sortzea logikoena bada. Gainera Alderdi Popularraren mozioan ez da zehazten nolakoa izan behar den, parke hau, ez dakigu txorrotak egongo diren, edo toboganak, edo zer nolakoa izango den, zein tamaina izango duen, beraz, ideia bat egiteko esan dezakeguna da Euskadin honelako azken azpiegitura, Amorebietan jarri dela, 350.000 euro inguruko kostu izan zuela, da gero mantentze kostua gehitu behar zaizkio. Beraz, hausnar dezagun kostuaren inguruan. Momentu honetan udalkutxetarako hori zelitzateke gastua egin dezagun hausnarketa azkenik. Egia da, fadura deskongestionatuko litzatekela, baina momentu honetan aforoa eta mugikortasuna mugatuta daude, beraz ez da egoera momentu honetan. Gainera aurrentzako parke bat jartzeko orduan, ez dakigu fadurako erabiltzaile nagusiak aurrak diren. Guk uste dugu pertsona altuak izaten dira, beraz, egin duzuen lotura hori ez dugu zentzuzkotza jotzen. Hala ere interesgarria bada, bai, ebalua daiteke, egingarria da, hobe daiteke parte hartze prozesu baten bitartez, bizilagunekin hitz eginez, elkartekin, eta beraz, abstenitu egingo gara. Hori bai, zerbait argituko dugu. Aurrera ateratzen bada, ikusiko dugu ingurumenarekiko abegikorra bada, eta azpiegitura handiegia bada, eta oso kostu handia badu, gero ez diogu babesa emango, eskerrik asko. Eskerrik asko, Baio jauna, zeurea da hitza. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. En primer lugar, lehenik eta behin. que la creación de una zona de juegos de agua Urparke bat sortzea momentu honetan ez da herritarren lehentasunezko eskaera bat. Ez Portuzarraren lautaden guruan, ez da Andramari Kiroldegin guruan. Leku horiek aipatu direlako mozioan. Horregaitik, Alderdi Sozialistatik uste dugu bitoki horietan proiekturen bat gauzatu behar izanez gero, ezinbestekoa izango litzatekela prozesu parte hartzaile bat hastea. Eta horrela, bertako bizilagunek parte hartuko lukete eta iritzia eman ahalko lukete. Bestalde, Andrade jaunak esandakoaren harira nik uste dut garrantzitsua dela bereiztea urjoko bat edo uretako parke txiki bat hori delarik mozioan azaltzen dena, eta txorrotak dituzten iturriak nik uste dut desberdintasun handiak daudela bataren eta bestaren artean. Kasutan txorrotak aipatu dira, eta gure partetik ez legoke gaizki. Baina gero urjokoen eremu bat egin beharko balitz, esate baterako Amorebietakoa Elkarrekin Podemosek aipatu dela aprobetxatuta, horrelako inbertsio bat egin behar bada, ez dugu uste egokia denik urparke independiente bat jartzea, ekonomikoki ez da jasangarria, eta gero igual sarrera kobratu beharko litzateke eginda kasu batzuetan, baina klaro, guk jada dauzkagun instalazioekin guk uste dugu hobe dela fadurako instalazioak hobetzea, haietan barruan honelako zerbitzua eta beste berri batzuk eskaini ahal izateko. Gainera esan den bezala, honelako esperientzia probatu dira beste leku batzuetan,
Eta ezin dugu ziurtasunez esan ekonomikoki bideragarria direnik honelako instalazioa. Karolinak esan bezala, hortxe dugu instalazioaren prezioa, baina gero mantentze lanak ordaindu behar dira eta kosto handia da. Beraz, berriro diogu, honelako inbertsio bat egiten bada, gure ustez, faduraiko instalazioen barruan egin behar da, gehiago erabil daitezen, eta jada bertan eskaintzen diren eta igerilekuetan erabilerak osatzeko. Horregatik kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko, Bildutik, zeinek Bildosola jauna, zeurea txanda. Bueno, ez da lehenengo aldia, PP etortzen zaigula Andramari inguruan pizina bat eraikitzearen alde. Aurrekoetan igerilekoa bere horretan ekarri izan digu, eta oraingoan parke akuatiko modukoa proposatzen digu. Egia esan, ez eigu argi geratu zehazki zer nolako proiektua nahi duten Alderdi Popularrekoek, eta ez dakigu zein izango den kokapena ere, mozioan aipatzen dutenagatik, aparkalekuan izan zitekeen, Andramari kiroldegi alboan, edo hor dagoen zelaian, alboan dagoen zelaian, eta zalantzari gabe, EH Bildutik ez genuke onartuko zelaian eraikitzea. Nahiko alanda eta berdegune txikitu izan dira gure herrian. Guretzat, Urjolasen parke berri bat sortzea ez da lehentasuna. Are gutxiago osasun krisi honen testu inguruan. Askotan esan dugu ez dela jasangarria auzo bakoitza bere igerileko propio izatea, ez da jasangarria ekologikoki, zagutzen den ur kopurua kontuan hartuta, ez da jasangarria ere, gure ustez, ekonomikoki, horrek duen mantenimendu kostuagatik eta barrekoak. Ados gaude, gure herriko kirol azpiegiturak hobetzearekin, eta auzo ezberdinetan kirol azpiegiturak sortzearekin, horrekin ados gaude. Alboan, Andramari kiroldegiak hainbat gabezia ditu, eta hor bere inbertsioa egin zezakeen udalak, azpiegitura duinez sortzeko, edota garraio publikoa hobetzeko, Andramaritik fadurara gerturatzeko. Bildu hainbat alditan proposatu dugun herribusaren bidez. Eta noski, gure ustez, hau guztia ezin da proposatu Andramariko auzokideen iritzia kontutan hartu barik. PPek eskatzen du udalak berehala sor dezala urparke bat, jakin barik benetan inguruko auzokideek bat egiten duten proiektuagaz, ala ez. Benetan euren lehentasuna auzoan urparke bat sortzea den, edota bestelako lehentasunei duten. Adibidez, garraio publikoa hobetzea edo gaur egungo kirol azpiegiturak hobetzea. Horregatik eta guztiagatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko eta Atxotegi jauna zeurea da txanda. Andrea, osoko bilkurakideok, la propuesta que presenta el Partido Popular. Alderdi Popularraren proposamen hau, zeinetan bi eremu aipatzen diren. Ez aizu ondo entzuten. Vale, aldatuko dut abi. Orain entzuten da? Bai, orain ondo. Orain bai, vale, oso ondo. Alkate Andrea, osoko bilkurakideok. Alderdi Popularretik aurkeztu den proposamen honetan, bi leku aipatu Andramari edo Portu Zaharra, baina hausnarketa egin behar dugu, benetan behar dugu horrelakorik udalerrian. Antzeko ekimenak egin izan dira Bizkaian, da hori aztertuz gero esan dezakegu oroar honelako instalazioak urtaro baterako bakarri direla, eta normalean ur baliabideak naturalak zein artifizialak aprobetxatuz egiten direla. Edo behin-behineko tokiak ere sortzen direla udarako. Bigarren kasuan, Alderdi Popularrak esan bezala, igerileku modu hauek jartzen dira edo urparke hauek hondartzarik ez dagoen lekuetan. Baina ez da Getxoren kasua, ez da? Gure udalerrian, uretako jarduerak egiteko aukera asko daude igerilekuetan, zein hondartzetan, eta horregatik ez dugu babesik emango. Eskerrik asko, Atxotegi jauna, Andrade jauna, bigarren txanda. Gracias, señora alcaldesa. La verdad es que es una pena, Pena da. Pena da gure udalerria hobetu nahi ez izate, hau ez da urparke hutsa, ez da Koalandia. Hau parke bat da, aurrek urarekin jolasteko. Guen Jaimondoan duzuena horrelako txorrotak, aurrek bertan jolasteko, eta asteburuetan entretenitzeko, ez da urparke bat, baina bai bada aurrak eta gazteak bertan jolasten ibiltzeko instalazio bat, entretenitzekoa, guztiz eta divertituz.
Eta herri guztietan jartzen da horrelako zerbait, beraz egindako alegazioak sinestezina dira, ez dela parte hartze prozesurik egon, eta bar, eta bar. Alderdi sozialistatik esaten da, ez direla kontuten hartzen parte hartze prozesuak, baina haiek ez dituzte kontuten hartzen, doin hau esatea, eta, herritarrei proposatuz gero bizilagunei, bai, esango zuten parte hartu nahi dutela. Baina hona ekarritzen diren parte hartze prozesuak eta horrena aipatu dena esate baterako, gobernu taldeak ez ditu kontutan hartzen gero parte hartze prozesu horietatik ateratako iritziak. Begira, edukiontzien pedalen proposamena. Begiratu, ez da kontutan hartu herriak uste duena. Beraz, harrituta nago. Alderdi sozialistak ermoan jarri zuen honelako instalazio bat, eta gainera lehenengotarikoak izan ziren. Ez da behin-behinekoa, ez da urtaro baterakoa. Gero bertan geratzen dira, ermoan, neguan 0 grautara ez duz erabiliko, baina instalazioa bertan dago. Esan bezala, udalerri askotan jarri da Morebieta, Abando, eta ez bakarrik kirol azpigituren ondoan. Gobelaren ondoan, imaginatu, parke irekietan, instalazio irekia dia, jendeak erabili alditu, aire zabalan daude. Beraz, guztiz bateragarria da egungo pandemia goerarekin eta etorkizunekoekin. Beraz, honekarri diren aitzakiak, Alderdi Popularraren proposamen bat ez babesteko, nik esan berra dut horren arira, aukera polita dela, kiroldegiaren ordetan, eta gure ustez, proiektu hau gainera ekonomikoa da, esan bezala gastuei erreparatuz gero, ikusiko duzue, inbertsioak 1.000 eta 300.000 euro bitartekoa direla, jasangarria dira, ekologikoa dira, askotarikoa dira, eta dibertsioa dira gure bizilagunentzat. Horrela, ez dutela joan beharko, fadurara guztiak, fadura saturatuta dago, ez da inor gehiago sartzen, beraz, urrundu beharra dago horrelako instalazioetatik, eta periferierantz joan behar da, eta auzo guztiak horretarako berazpigitura izan behar dute. Horren bestez, pena da, benetan, oposiziotik eta gobernu taldetik babesik ez ematea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Andrade jauna. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularrekoak dauzkagu. Kontrakoak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Elkarrekin Podemosekoak. Eta honekin batera 74. puntura pasatuko ginateke PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa autokarabanaren turismoa bultzatzea. Zeinek, Alekelika, zeurea da hitza. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate anderea. Impulso al turismo de autocaravanas. Autokarabanen turismoa bultzatzea. Azken urteotan nabarmen areagotu da turismo ibiltaria deritzona. Autokarabanen matrikulazio kopurua eta garraiobide hori erabilita herrialdeko hainbat udalerritara datozen bizitari kopurua ikusi baino ez dago. Berriki, COVID-19 ondorioz, autokarabanen turismoa esponentzialki hazten ari da, erakunde publikoek egindako azterketen eta emandako zifren arabera. Horren, arrazoi nagusiak dira batetik, hurbiltasuna eta bestetik distantzia sozialerako erraztasun handiagoa eskaintzen duela beste ostatu mota batzuekin alderatuta. Bizkaiko Foru Aldundiak emandako datuen arabera, autokarabanak aparkatzeko guneak dituzten 10 udalerri daude lurralde historikoan. Zoritxarrez, Getxo ez dago zerrenda horretan, bada, Popular udaltaldearen asmoa da gurea ere autokarabanei zuzendutako espazioak dituen udalerria izatea. Getxon, ez dagoenez autokarabanentzako gune espezifikorik, horien erabiltzaileak portu zaharra bezalako lekuetan gelditu behar dira gainerako ibilgailuekin batera. Arazoa da leku horiek gaur egun ez daudela prest, baldintza duinak eskaintzeko ur edangarriari, elektrizitateari eta barri dagokienez. Hori dela eta, Popular udaltaldeak proposatzen du autokarabanentzako bideratzeko gune bat gaitzea. Dilis estratako aparkaleko aukera ona litzateke izan ere, ura eta argia garraio publikoarekiko lotura eta ikuspegi paregabea dituen leku batez ari gara. Azaldutako guztiagatik, Popular udaltaldeak honako hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak autokarabanen turismoa bultzatzea eta horiek aparkatzeko gune bat gaitzea. Bigarrena, mozio honen berri ematea udalaren hedabideetan. Municipales.
Bien, bueno, yo creo que más o menos... Nik uste dut, testua oso argia dela eta denok dakigula zer eskatzen dugu mozio honen bidez. Mozioa aurkezten dugu turismoa sustatzeko autokarabanena alegia. Ez da gai berria izan ere, bai gure taldeak, bai beste talde batzuek mozioak aurkeztu ditugu eta proposamenak egin ditugu turismo hori sustatzeko. Hala ere, uste dugu gaur egun oso beharrezkoa dela mozio hau aurkeztea eta gero azalduko dugu zergatia. Udal mailan, azkenengo hilabeteotan, ekimen desberdinak egon dira turismoarekin lotuta. Hala, herritargoko martxoko informazio batzordean, gobernu taldeak iragarri zuen, argitaratuko zela liburuki bat jarduerak aipatzeko, hau da, hemen egin daitekeena jasotzeko eta gainera kalean egin daitekeena ezagutzera emateko. Gainera, martxoan getxoekin 2021 onartu genuen. Bertan, banakatuta zeuden, besteak beste proposamen batzuk turismoarekin lotuta. Hala eta guztiz ere, ez dugu ikusten ekimen berririk iragarri denik autokarabanen turismora bideratuta. Hala, turismoa bideratzeko eta sustatzeko eta turisten kopurua areagotzeko getxon, udal talde popularretik uste dugu konbeni litzatekeela horrelako turismoa sustatzea. Azkenengo urteotan, hasi da turismo ibiltaria. Eta zifrek hori erakusten dute, bai autokarabanen matrikulazioari dagokionez, bai horiek erabiltzen dituzten kopuruari dagokionez. Hori gertatzen da bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Espainian, oro har. Bestalde, ikerketa desberdinen arabera, COVID-19 pandemiak sustatu egin du turismo hau eta horren ondorioz areagotu da autokarabanen turismoa. Gehiago alokatu dira, gehiago erosi dira, bigarren eskukoak alegia. Eta bestelako opor aukerak bilatu dira hurbileko lekuetara joateko eta naturara hurbiltzeko. Izan ere, norberaren ibilgailuarekin heldaiteke leku horietara eta orokorrean turismo horrek balioak betetzen ditu, ez du kontzentraziorik sortzen eta aniztasuna bermatzen du eta hori oso onuragarria da bizi dugun egoera honetan. Horrelako turismoarekin errasten da askotan aipatzen duguna eta erakunde publikoetatik behin eta berriz aipatzen da. Beti aipatzen da distantzia soziala, horrekin posible da. Gainera, autokarabanen bidezko turistek bertako ostalaritzan eta saltokietan gastatzen dute eta horrek onurak dakartza udalerriarentzat. Hala, Bizkaiko Foru Aldundiak emandako informazioaren arabera 10 udalerrik dute Bizkaian autokarabanentzako gunea: Bakio, Bermeo, Bilbo, Elorrio, Gorliz, Lanestosa, Mendesa-Lekeitio, Mundaka, Sopela eta Zamudio. Hala, ikustezak egun bezala batzuek ondartza dute. Zoritxarrez, getxo ez dago zerrenda horretan. Hau da, ez dauka autokarabanentzako gunerik. Eta horregatik, hain zuzen ere, mozioa aurkezten dugu. Horrelako turismoa sustatzeko eta gure udalerrian ere bai autokarabanentzako espazioak egon daitezen. Denok ikusi ditugu autokarabanak hemen getxon, baina hau oso garrantzitsua da, ez dago gune espezifikorik horientzat. Horregatik, behartuta daude Portu Zaharra bezalako guneetan aparkatzera beste ibilgailu batzuekin batera. Baina zein da arazoa? Kontua da gune horietan ez dagoela baldintza egokirik bertan aparkatzeko. Hau da, ez dago ur erangarririk, ez dago konexio elektrikorik eta ezin dira hondar urak bildu. Beraz, horregatik eskatzen dugu gune bat gaitzeko autokarabanentzako getxon. Hala, gure taldetik, gustatuko litzaiguke Diliz Estrata erabiltzea horrelako ibilgailuak aparkatzeko. Hala, gune hori nahiko lasaia da. Bistak oso paregabeak dira eta garraio bide publikoa dago hurbil areetara eta algortara joateko eta ez legoke zailtasunik urarguneak instalatzeko, konexio elektrikoak instalatzeko eta hondarurak hartzeko. Guk uste dugu arrazoiduna dela gure proposamena eta ez dela oso garestia izango. Horrela, autokarabanen turismorako mapan kokatuko ginateke eta gustatuko litzaiguke alde bozkatzea, mi esker. Roialek Erika jauna. Bai, ami banderea, zeurea txanda. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, nos alegramos de que ahora... Posten gaitu hau ikusteak. Orain, Alderdi Popularrak bere egiten du turismo desberdin baten aldeko apustua. Ematen du ahaztu dituztela zetasun batzuk bere azalpenean. Ideia hau guk defendatu genuen legegintzaldi honetan eta nik defendatu nuen aurrekoan ere bai. Mozioak aurkeztu genituen azterlan bat egiteko eta autokarabanentzako gune bat prestatzeko, gaitzeko eta gogoraraztearren
2016ko uztailean hau aipatu genuen, ekimen pribatu bati buruz hitz egin genuen, eta gobernu taldeak aurka bozkatu zuen. Gero 2018an ekarri genuen, apirilean, eta orduan ematen zuen ekimen pribatua esela posible izango, eta orduan gobernu taldeak pentsatzen zuen agian posible zela publikotik kudeatzea, baina oraindik ere ez da mugimendurik egon. Hala, azkenengo eztabaida 2019ko abenduan izan zen, eta gobernu taldeak emendakina onartu zuen, 10.000 euro esarri ziren, azterlan bat egingo zela esan zen, baina ez dugu berririk izan horren inguruan, ez dakigu benetan aztertu den 2019ko azaroan izan zen hori. Hala ere, uste dugu funtsezkoa dela, getxo jasangarri horren barruan, lekua ematea beste turismo bati. Hau da, krutzeroetan oinarritzen den turismoarekiko beste aukera batzuk eskaintzea. Hala, premiak sortu dira pandemiaren ondorioz, noski, eta Eusko Jaurlaritzak helburu bat esarri du. Hau da, hurbileko turistak erakartzeko eskatu du Eusko Jaurlaritzak, eta uste dugu hildo beretik doala turismo hau. Eta gainera familien oraingo bidaiatzeko modura hurbilduko gara. Seguruago sentitzen dira horrela, aglomerazioak saizten direlako eta aire zabalean egon daitezkeelako. Horregatik, alde bozkatzen dugu. Gune hori gaitzea proposatzen delako, eta ez delako gune hori zehazten. Hala, Dilis estrata aipatzen da, baina hori inposatuko balitz agian bozka desberdina izango genuke. Hala, bertako auzokideekin hitz egin dugu eta ez daude ados bertan egitearekin. Hala, asko bizitatzen da gune hori eta urteko sasoi batzuetan bizitari asko egoten direnez, uste du garrantzitsua dela kontuan hartzea auzokideek esaten dutena. Ideia ona da, beti ere ingurumena errespetatzen badu eta kontuan hartzen baditu inguruko auzokideak. Horrez gain, kontuan hartu behar da gerta daitekeela jende gehiegi egotea urteko sasoi batzuetan. Gainera ibilgailuen trafikoa kontuan hartu behar da eta bar luze bat. Zen onaren arabera, ziurazki mozioan hartuko da, baina ikusiko dugu turismo sailetik zerbait egiten den gai honen inguruan. Esan bezala urte asko daramatzagulako zain. Mila esker. Eskerrik asko, bai, Diaz Anderea, zeurea da. Ados gaude planteamenduarekin, mozioarekin ados gaude, une ona da horretarako, eta horren inguruan hausnartzeko. Andramari auzoa gure ustez leku egokia da, horrelako gune bat esartzeko autokarabanak bertan egoteko, edo zerbitzu gune bat esartzeko autokarabanentzat. Hala, Alderdi Popularrak adibide bat ematen du, Dilis estrataren adibidea ematen du, eta sozialistok uste dugu aukera hori ez da oraintxe bertan gaitzea. Ez, hori egin beharrean, lan egin behar da lekurik egokiena aurkitzeko, azpiegiturarik egokiena aurkitzeko, dimentsioak esartzeko, eraginak neurtzeko eta bar luze bat. Hala, turismo, zerbitzua eta sail guztiak lanean daude. Hau da, premiaz kudeatu dugu pandemia sail guztietatik eta horretan bihar dugu oraindik ere. Hala, laster honen inguruan lan egingo dugu eta koalizio gobernuaren erronketako bat da, eta legegintzaldi planean hori esarri genuen. Gainera, sozialistok uste dugu neurri hori esarri behar dela. Gainera, gure hauteskunde programan zegoen, eta Alderdi Popularrak oso ondo ezagutzen du gure programa beti ekartzen duelako. Laburbilduz, autokarabanen turismo familiarra da, jasangarria gero eta edatuagoa, eta desiragarria da, noski. Guk uste dugu, getxon harrera ona izan dezakeela. Hala, turismo eredu interesgarria da, eta egia esan getxok asko dauka eskaintzeko, eta getxo ezin da atzean edo kanpo geratu. Beraz, ados gaude mozioaren planteamenduarekin, eta ados gaude bai beharrezkoa da autokarabanen turismoa sustatzea, baina ez dugu uste horrela egin behar denik, ez da berehala gaitu behar gune bat, guk uste dugu eredua aztertu behar dela, lan egin behar dela jakiteko zein den gunerik egokiena, zer nolako eragina izango duen, zein den azpiegiturarik onena eredu jasangarri hori sortzeko, eta eredu kalitate duna den eredu bat izatea da guretzat egokiena. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara, mila esker. Eskerrik asko, Bildutik, bai, Jarrubi Anderea. Bai, egunon, eskerrik asko. Bueno, kasu honetan, abstentziora joko dugu. Uste dugu turismo eredu honek dituen beharri izanei erantzuna eman bar zaiola udaletik, udal honek erantzun eman bar diola, baina ez gaude ados mozioan bertan justifikazioaren atalean gure herrian proposatzen duzuen gunearekin.
ez da egia da akordio proposamenean ez dela jasotzen, baina justifikazio atalean jasotzen da eta ados ez gaudenez abstentziora joko dugu. Gainera gustatuko litzaiguke aipatzea ere Bildutik begi honez ikus dezakegun arren turismo eredu hau, aipatu diren hainbat ezaugarriengatik, gogoratu behar dugu turismo eredu hau ere ez dela merkea. Inbertzio nahikoa eta, kasu honetan ere uste dugu edozeinek orok ezin duela turismo eredu honi honetara edo men egin, ez? Ez dugu uste, lehen aipatu danarekin jarraituta, ez dugu uste Edilis Estarta lekurik eta egokiana denik, horrelako zerbitzuguneak hirien sarreretan egon ohi dira, eta getzen dagoeneko baditugu eskaintza hori egin dezaketen urbanizatutako espazioa guneaz. Hortaz ez dugu proposatutako gunea begi honez ikusten. Hala ere esan bezala, uste dugu udalak erantzuna eman behar diola turismo mota honen eskariari, beti ere bideragarria eta bizilagun eta inguruarekin errespetuz jokatuz. Horregatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Uriarte Anderea, zurea txanda. Eskerrik asko alkate anderea, egun ondan hori ostera be. Egia da, gaurko honetan alderdi popularrak dakargun gau jau ez dela barria, hainbaten alderdi ezberdinek proposatutuko gaia dela. Sasoi baten ekimen pribatu bate lantzen egon zan gaia eta guk ekimen pribatu ez gendola oztopatu gura argudetu genduan. Ekimen pribatu honek, azkenean, beste norabide bat hartu eban, autokarabanantzako garajea hain zuzen be, eta ez bizitariak autokarabanetan datozenerako parkin edo egunean. Turismo zinegotzilez eta 20 urte baino gehiagotan turismo sektorean lanean egondan personalez, hemen esan diren hainbat onura eta barbe, ulertu neikez eta inkluso gauza batzutan be ados egon. Baina, honen inguruan lanean egon bagagoz. Gaur egun daukaguzan baliabidekaz, hau da gaur eguneko apoagaz. Baina, era eta toki egokietan gauzatzeko moduan arazoak daukaguz. Gaur egun, herritarren erabilera orokorrarekin sortu ahal izango ziren interferentziez gain, hau da, herritarrekaz be, adostasun bat edo sentsibilizazio edo konbibentzia bat egon beharko litzateke, apoak ez dauz erabilera turistiko horrek baimentzen. Udal titulartasuneko komunikazioetan, zuzkidura espazioetan araututako jarduera ekonomiko gisa. Lursati pribatuetan, erabilera hori izateko aukera dagokionez, indarrean dagoan aporen esparruan eta baimendu daitekezan behin-behineko erabileren alde batera itzita, honek garatzea posible bada, baina esandako moduan behin-behineko baimenagaz lurzoru pribatuan. Hala ere, apoaren berrizkupenaren barruan eta lurzoru turismo araudi eta Europako eredukaz bat etorriz, posible izan daiteke jarduera ekonomiko eta turistiko honek modu ordenatuagoan eta modalitate posible horietara egokituz egin ahal izatea. Hau dela eta mota ezberdinetako alojamenduak legealdi planean be euki badaukaguzenez jasota, arlo diferentatako lankideak dagoeneko lanean dagoz Europa mailan dagozan eredu ezberdinak aztertzeko getxoko apo barriari begira getxora gai azeran egokitu ikusi ahal izateko. Hortaz, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Bai. Rialek Erika, bigarren txanda. Gracias, señora alcaldesa. Bien, la verdad es que... Egia esan, ez dakit, deigarria da, eztabaida, ez da? Elkarrekin Podemosek kronologia egin du, eta bai, hala da, guk aitortu egin dugu, azalpenean noski beste alderdi batzuek aurkeztu zutela proposamen hau, eta egin dutela azkenengo urteotan. Gerta daiteke esatea ez garela originalak. Guk 2011ko pleno batean aurkeztu genuen proposamen berbera, eta talde batzuk ez ziren existitzen. Beraz, gure taldetik askotan proposatu ditugu horrelako gauzak eta luzaroan aztertu dugu gai hau. Eztabaidaren arazoa hauxe da. Azalpenak eman zizkiguten edo zizkioten nire taldeari 2011an eta gaur errepikatzen dira, 10 urte beranduago. Errepikatzen dira argudio berberak. Eta ez da logikoa hori gertatzea. 10 urte daramatzagu hori aztertzen edo horretan lan egiten, eta benetan, deigarria da, ez da?
Zeintzuk dira oposiziorik zaienak? Notarioa, jabetzaren erregistratzailea, gutxiago behar da hori onartzeko. Bukle bat bezalakoa da, ezta? 10 urte daramatzagu gai beraren inguruan eztabaidatzen. Beraz, ez zaigu balio aitzakia horrek. COVID-19aren aitzakiak ez du balio. Apoaren kontuak ez du balio, benetan, ez da aitzakia. Apoa 3 urtez aztertu da dagoeneko, eta guk 2011-tik barkatu egin ditugu horrelako eskaerak, eta hori eskatu dugu askotan, eta guretzat eskaera zentzuduna da. Guk uste dugu turismo aukera desberdina dela, eta oso onuragarria zifra batzuk eman dira, eta bai, turismo hori hasten ari da, bai, orain pandemiaren ondorioz noski, baina hasten ari da. Eta egia esan, inbidia dugu, ez da, jeloskor gaude, adibidez. 2021ko apirilean albiste bat dago, ala, Urduñako autokarabanen parkina turismorako erakargarria da. Behin-behinekoa da, baina nik uste dut albiste horrek erakusten duela zer gertatzen da. Nik uste dut oso egingarria dela, getxon, eta benetan dinot. Ez dut uste 10 urte behar direnik hori aztertzeko. Izan ere, bai, aitortzen dugu, eta ni ez naizela ingenieria edo teknikaria, baina ez da hainbeste denborari behar. Beste gauz askorekin gertatzen den bezala hemen getxon, agian ez dago borondaterik horrusten da, kutsa batean, eta ez da ukitzen oposizioko taldeok eskatu arte. Hau da, berriro eskatu arte ez da ukitzen, nik uste dut gobernu taldeak pilak jarri behar dituela, aurre hartu behar diola gai honi eta hau egin behar duela. Ez da, zaila, ez da? Desadostasunak daude, guneari dagokionez horregatik guk hor utzi dugu. Irekita utzi dugu, baina aldi berean kritika jasotzen dugu, ez garelako zehatzak, baina beno, eskerrik asko, ez delako ukatuko gure proposamena, ez duzuelako aurka bozkatuko, eskerrak eman nahi dizkizuegu, eta bai, 2011-tik oso gauza zentzuduna eskatu dugu, eta eskertzen dugu, benetan, abstentzioa bozkatzea onartuko delako, eta espero dugu, ahalik eta lasterren egikaritza. Mila esker. Hitza hartu, bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. De forma muy breve, porque ya nos hemos Labur, posizionatu gara lehenengo proposamenarekin, eta esan beharra daukat honako hau. Behin baino gehiagotan irakurri dugu legegintzaldi plana, eta ez dut proposamen hau aurkitu. Hala, programetan jasota zegoen, eta posten gehintuen hori ikustea, baina legegintzaldi planean ez dugu ikusten, hala ere lehentasunak aldatzen dira legegintzaldia aurrera joan ahala, eta gainera premia berriak hase behar ditugu, batez ere pandemiaren ondorio sortutakoak. Nola, ez une egokia da hau tresna horiek gaitzeko horren barruan, orain berrikusten ari delako. Eta bai, berriro ere eskatzen dugu gardentasunez irekitzeko jakiteko zein puntutan dagoen berrikuspen hori. Eta bai, ados gaude, oso egingarria da, dirua dago, ez da oso garestia, eta bai, ados agertu ziren, 10.000 euro behar dira, eta ematen du ez zegoela arazorik, zentzu horretan. Eta espazio nahikoak daude, ez soilik diliz. Guretzat ez da leku ona auzokideek esan dutelako, eta oso garrantzitsua da auzokideek esaten dutena, noski, baina bai, ados gaude, penagarria da, tamalgarria da, berriro ere, aurten aukerarik ez izatea udarako heltzeko. Udan jende asko egongo da, eta hor gertatzen da eskaria, horrelako turismoaren eskaria hor ematen da, baina esan bezala, alde bozkatuko dugu ikusteko, ea orain sorte hona daukago, mi esker. Eskerrik asko. Bai, Mijarrubi Anderea. Bai, eskerrik asko. Bueno, argitzearren, guk ez dugu lekua proposa ikusten, ez dugu diliz estarta leku egokitza hartzen, horregatik abstenitzen gara. Baina bai ezatea, kontzeptuarekin bat egiten dugula, kontzeptua ondo ikusten dugu. 2014an, sopelan bertan EH Bildu agintean zegoela, sortu zen espazio hori, Orduña 2008an ere, EH Bildu udal gobernuan dagoela, sortu da, beraz, esan dezakegu gure talde politikoak bat egiten duela kontzeptuarekin, eta hura ere sustatzen duela. Bai, iruditzen zaiguna da garrantzitsua lekua. Kontzeptua bezain garrantzitsua da lekua, eta diliz estarta ez dugu lekua proposatzen hartzen. Uste dugu horrelako lekuak herri hasikeretan egon behar direla, eta gainera gure herrian badaukagula zoritzarrez, espazio bat jada urbanizatuta dagoena eta agian zerbitzu hori ere har dezakeena. Beraz, horregatik bakarrik abstentziora joko dugu.
Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontrakoak ez daudez, eta abstentzioak EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Ez beste, 75. puntura pasatuko ginateke, Getxo EH Bildu Alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Areetako kale nagusian norabide biko bidegorri bereiztua sortzea. Zeinek, bai, Bildosola jauna? Bueno, Getxoko EH Bildutik hainbatetan aldarrikatu izan dugun bezala, ezinbestekoa da apurka-apurka gure herriko erdigunean espazio irabaztea autopribatuei. Kotxeek kaleetako jaun eta jabe izaten jarraitzen dute Getxoko kale eta bide gehienetan, eta bada garaia mugitzeko beste modu batzuei lehentasuna emateko. Oinezkoak, garraio publikoa, bizikleta eta abarrekoak. Nazioartean hartzen ari diren erabakiak ere norabide horretan doaz, eta Getxo bezalako udalerrietan kotxei mugak ezarri beharko dizkiogu hurrengo urteetan. Osasun krisiak ere agerian utzi digu gero eta beharrezkoagoak ditugula oinez edo bizikletaz mugitzeko espazioak. Gure herriko bidegorri sareri dagokionez, EH Bildutik hainbat ekarpen egin ditugu azken hilabeteotan. Errotatsuko zatia osatzea Berangorekin lotura egiteko, Algortako Sarriko Baso kalean bidegorria egokitzea goiko eta beheko bidegorria lotzeko, Teietxe kaleko bidegorria konpontzea, Maidagen kalean dagoen bidegorria sortzea eta bidegorria sortzea. Areetako kale nagusiari dagokienez, udalak asmoa iragarri du bertan plataforma bakarra sortzeko eta bizikleta eta autoentzako errepide partekatua esartzeko, Algortako etorbideko ereduari jarraituz. EH Bildutik aurretik adierazten dugun bezala, erabaki hori ez da zuzena mugikortasun ikuspegitik, hainbat arrazoiengatik. Norabide bakarreko errepideetan beharrezkoa da autoak eta bizikletak bereiztea, bestela autoen markatuko dutelako zein den bizikleten norabidea. Hau da, gaur egungo norabidea mantenduko balitz, bizikleta batek ezingo luke Sake plazatik Bizkaiko zubira joan errepide horretatik. Segurtasunagatik ere, errepidearen zabalerak horretarako aukera ematen duenean, komeni da bizikleten eta autoen joan etorria bereiztea, seguruago baita herritar guztientzat. Areetako kale nagusia baldintza bia betetzen ditu. Errepideak nahikoa zabalera izan dezake bizikletan eta autoen joan etorria bereizteko, eta pertsona guztien segurtasuna bermatzeko. Kale nagusian, bidegorria egingo balitz, posibilitzateke adibidez, Gobelako kiroldegitik Bizkaiko zubira igaro, edota Getxoko Erastun osoa bete, eta Makaleta etorbidetik Algortako portu zaharrera igaro Bizkaiko zubitik pasatuz. Dena bidegorri saretik irten gabe. Udalak plataforma bakarren proiektua mantenduko balu, ostera, ibilbide hori bakarrik kontrako norabidean egin ahalko litzateke. Hau da, Bizkaiko zubitik Sake plazaraino, baina ez kontrako norantzan. Hori zebera gertatzen da gaur egun Algortako etorbidean. Txikiotagi plazatik Teietxe kalera joateko. Ezinbestekoa da, kotxeen norantza jarraitza, edo bestela, espaloitik bizikletarekin joatea. Ez dezagun berriro akats berbera egin areetan, eta horregatik guztiagatik honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udalak konpromiso hartzen du norabide biko bidegorri bereiztua sortzeko areetako kale nagusian, erabiltzaile guztien segurtasuna bermatzeko asmoz. Nahiko argi azaldu da mozioan gure jarrera eta pentsatzen duguna bidegorri honekin. Eta gaurkoan mugikortasun jasangarriarekin lotutako beste mozio proposamen bat ekarri dizuegu plenora. Getxoko EH Bildutik benetan uste dugulako apustu ausartak hartu behar ditugula autoi espazioak irabazi eta oinezko eta txirrindularien mugikortasuna benetan sustatzeko. Mozio honetan proposatzen duguna oso zehatza da. Udalak dituen planen arabera, Bizkaiko zubitik Sake plazara txirringaz joateko aukera egongo da areetako kale nagusian. Baina ez ostera alderantziz. Hori da ekin nahi duguna. Biziklitaz mugitzen diren askok faltan botatzen dute gaur egun lotura hau. Aurreko asteko hiritargoko batzordean gai hau atera zen. Udaltzain buru berriak hitza hartu zuenean,
honen inguruan hitz egin zen, eta komentatu zen txirrindulari askok kontrako norantzan egiten dutela ibilbide hau da, sake plazatik Bizkaiko zubira. Eta Ibaigane kaletik joan behar zirela komentatu zen. Bide naturala, argi dago bide naturala, Areetako kale nagusitik jarraitzea dela. Eta horretarako gaude gu hemen, teorian, erraztasunak emateko, bizikletaren aldeko autua egiten duten iterabarik eskartzeko, bizikletaren erabilera sustatzeko ere. Eta pentsatu nahi dugu ere, hori dela gure udal gobernuaren nahia. Eskerrik asko. Elkarrekin Podemosetik, Uribe de la Espriella Andrea, zeure txanda. Muchas gracias. Bueno, estamos a favor. Eskerrik asko. Mozioaren alde gaude, EH Bildurekin ados gaude, eta horregatik alde bozkatuko dugu. Sí, vale. Por lo cual votamos para el proyecto. Horregatik alde bozkatuko dugu. Lehen aipatu dugun bezala, eta horrekin aipatu dugun bezala, beharrezkoa da eta guretzat partekatutako beharra da, hau da, talde guztiok partekatzen dugu beharrezkoa dela mugikortasuna hobetzea gure udalerrian, autoak kentzea eta hortaz airea hobetzea. Nik uste dut hori partekatzen dugula denok, ados gaudela denok, eta horrez gain gehitu nahi dugu bidegorriei dagokienez bilera desberdinak izan ditugula zinegotzi arduradunarekin. Hala, uste dugu EH Bildu dela zinegotziekin, eta denok egin ditugu gure proposamenak eta galderak horren inguruan. Besteak beste esan genuen, bidegorrien aldeko apustu egiten genuen. Bereizita egon behar dira bidegorri horiek eta txirrindulen trafikoa erraztu behar dut. Eta nahi dugu bidegorri horiek bereiziak eta aproposak izatea. Horregatik, egokia iruditzen zaigu hori kale nagusian egitea areetan. Hala, mugikortasun premiak hase behar dira, eta behar guztiei erantzun behar zaie, eta beste premia batzuekin bat etorri behar dira. Adibidez, aparkalekoak eta zabalanak egiteko guneak errespetatu behar dira. Bilera desberdinak izan ditugu, azpiegiturekin, mugikortasunari eta bidegorriei buruz, eta uste dugu beharrezkoa dela seinaleak handitzea autoentzat. Hala, autoek eta bizikletek partekatzen dute espazioa eta egin behar dute ez dela noranzko bikoitza eta autoen noranzko berean joan behar direla txirrindulak. Hala, askotan auzokideek horrelako gauzak aipatu dizkigute. Hala, ez dakite auzokideek oso ondo nola joan daitezkeen bidegorri horietatik. Horregatik, gogorarazi nahi dugu seinaleak hobetu behar direla, batez ere premia hori kontuan hartuz. Egia esan, beste ez dugu gehitzeke, ondo iruditzen zaigu mozioa eta beti bezala mugikortasun jasangarria indartzeko proposamen guztiak onartuko ditugu. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Andrea. En el plan de Legegintzaldi planean, jasota dago beren beregi, hobetu nahi ditugula konexioak. Batez ere bidegorri sarearen konexioak. Jakingo duzuen bezala, agintaldia hasi zenetik, hildo horretatik lan egin dugu modu parte hartzailean talde politiko guztiekin. Hala, talde guztiok aukera izan dugu gure ideiak eta proposamenak egiteko. EH Bilduk ere bai izan du aukera hori egiteko. Hala, guk uste dugu hori dela modu ona lan egiteko eta baliagarria dela ematen du, ezta? Guk uste dugu horrela jarraitu behar dugula espazioak baliatuz. Hau da, gobernu taldeak horretarako espazioak sortu ditu eta horiek erabili behar ditugu. Talde guztiok egin ditugu proposamenak. Eta benetan uste dugu, adostasuna lor dezakegula, adostasun argia, talde politiko guztion artean, eta horren alde lan egiten dugu. Jakin badakigu proposamen asko egin direla, eta Alderdi Popularrak ez dituela partekatzen, Alderdi Popularrak beste mugikortasun eredu bat duelako, ez dena jasangarria. Hala ere, konexio asko daude gure proposamenen artean, beste udal talde guztien artean. Eta horregatik, lasai egiten den eztabaida hori bileretan, guretzat praktikoagoa da. Hau da, partekatutako eredu bat eraikitzeko uste dugu hori dela egokiagoa, eztabaida hau baino erabilgarriagoa dela uste dugu. Hala, ikusi dugun bezala, talde guztio konektatu nahi dugu Sugatzarte eta Avanzada kale nagusiarekin, denok partekatzen ditugu ideia berbera, konexio bat nahi dugu Benantzioseko bidegorritik, Ormatzatik errotatzurekin, denok konektatu nahi dugu Berangorekin bidegorria, Oiaretxe gunean, beste gune bat gaitu nahi dugu, eta bai, ados gaude konektatzearekin, Sentoetxe Askorrirekin, aztertuko dugu nola bereizi Maidaganeko tartea, segurtasuna
bermatu eta indartu nahi dugu Iturribarrin, Teietzen eta beste gune batzuetan, Abantzaderekin konektatzeko, Romoko bibilgunearekin konektatzeko. Bestela esan da, gauza askorekin ados gaude, mahaiaren gainean bilera horietan gauza asko aipatu dira, eta aurrera, goaz, beste proposamen batzuk daude. Sozialistok beste aukera batzuk ditugu, adibidez, Larrañazubiko gunea bizikleta sarearekin konektatzea, ikasle mugikortasuna albidetzeko, eta proposamenak egin ditugu bizikleta pribatuentzako aparkalekuak jartzeko, bidegorri bat egiteko Goierri kalean, Artazakin konektatzeko Leioan, eta beste batzuk ere, baina sozialistok ez ditugu proposamen hauek mozio gisa ekarri. Horiek azaldu ditugu parte hartze mekanismo horretan. Bilera horietan, hain zuzen ere, hori da guretzat egokiena. Garrantzitsuena ez da hainbeste alderdi politiko zehatz batek zer pentsatzen duen. Ez, garrantzitsuena da eredu bat aurkitzea denon artean, bidegorrien sistema aliketan diena izan dadin, eta denok parteka dezagun eta denontzat izan dadin. Hala, bai, ados gaude EH Bilduren proposamenarekin, esan bezala, ados gaude, baina hala ere asterituko gara, zergatik. Uste dugulako lanean jarraitu behar dugula, orain arte egin dugun bezala. Eta lantaldeetan lan egiten jarraitu behar dugula, eta ez osoko bilkura horretan, mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea, eta Partido Popularra, bai, Zorrilla Lekerika. Gracias. Eskerrik asko alkate Anderea. Ondo da. Mozio honen bidez, EH Bilduk proposatzen du bidegarri bat sortzea noranzko bikoitzarekin kale nagusian areetan. Hala, zioen azalpenari erreparatuz, puntu batzuetan, ados egon gaitezke, baina beste batzuetan ez, eta saiatuko gara saltzen zergatik. Proposatzaileekin ados gaude, bai, espazio gehiago bilatu behar dira, ibiltzeko edo bizikletaz joateko. Adibidez, aurrekontu parte hartzaileetan, gehien eskatu zen neurrietako bat lotuta zegoen horrekin, bidegorrien hobekuntzarekin, hain zuzen ere. Aitortu behar da eta bitzia da eskari hori ematen dela gehiago algortan, aretan baino, eta gaur horren inguruan ari gara eztabaidatzen. Hala, EH Bilduren arrazoiei dagokienez, argi eta garbi esan beharra dago ez gaudela ados. Hala, bere ikuspegitik, kritikatzen dute gobernu taldearen ekintzarik eza. Borroka honetan, autoaren kontrako bataila honetan, borroka honetan, eta guk iaia aurkako esaten dugu. Hala, azkenengo azterlanen arabera, Getxoren arazo nagusia aparkalekurik eza da. Hala, Manuel Gaintzako parkina daukagu, eta bai, guk asko insistitu dugu eta bere garaian, Alderdi Popularretik asko insistitu genuen, eta ez da besterik eraiki, hori da bakarra, ez dago aparkalekurik. Aparkaleku horiek oso garestiak dira, gainera. Abiadura muga orduko 30ekoa da. Gune batzuetan, adibidez Zugatzarten 30 orduko abiadura da muga. Etengabe kentzen dira aparkalekuak gure kaleetan. Eta ez gara ari espaloien zabalera handiagoaz. Ez, hori bai da beharrezkoa, zabalera handitzea. Ez, baina errai bat kendu da adibidez Zugatzarten, bidegorri bat jartzeko eta herritarrek ez dut erabiltzen. Eta horregatik guztiagatik gobernu taldeak estrategia argia dauka, noski. Eta kasu honetan, EH Bilduk esandako zerbait erabiliko dut. Estrategia argia dauka gobernu taldeak, autoei mugak jartzeko. Badago alderdi bakarra zeinean ados egon gaitezkeen. Hau da, gobernu taldeak ez du autoen aurka egiten. Hala, gobernu taldeak ez du herri autobus bat jarri nahi, auzo guztietara joango dena. Eta hori eskatu dugu Alderdi Popularretik orain dela urte pilo. Eta bai, bide batez Zugatzarteko bidegorria sari bagara, udal talde Popularretik berriro ere eskatzen dizuegu mesedes horiek kentzeko. Hala, kalteak onurak baino gehiago dira. Eta beste zerbait esan nahi dut gure argudioi dagokienez. Hala, agian gobernu taldeak ez du EH Bilduk eskatzen duen abiadura. Baina guretzat estrategia berbera da. Ematen du planteamendu batera iritsi nahi dutela. Bizikleta bai, autoa ez. Eta hori litzateke horrela izan behar. Hori ez da planteamendua. Autoak bai, bizikleta ez, hori ere ez da planteamendua. Beraz, guk zer planteatzen dugu? Guk uste dugu biak egon behar direla. Oreka bat bilatu behar da horien artean. Aitortu behar da gune batzuetan autoak lehentasuna duela, eta beste batzuetan gerta daiteke bizikletek lehentasuna edukitzea, eta bai, bidegorrien alde gaude, noski. Baina agian beste planteamendu bat egin beharko genuke. Zentzuduna da leku guztietan egotea bidegorriak? Eta hau
honegatik esaten dut, herritarrek erabiltzen dituzte, bai, bidegorri batzuk asko erabiltzen dituzte herritarrek, baina beste batzuk esain beste. Hala, agian beste planteamendu logiko bat egin beharko litzateke bidegorrientzat, batez ere kontuan hartuta zein den Getxoren orografia, eta ziurezki egingo duzue. Eta gainera kontuan hartu behar da gure udalerriaren egoera demografikoa. Eta hau esaten dugu zergatik. Uste dugulako EH Bilduk eta EAJak ez dutela hori kontuan hartzen. Bidegorriei dagokienez ez dute jarrera egokia. Eta ez da logikoa bidegorri pilo jartzea, baldin eta gero eta herritar zaharragoak baditugu, eta hori oso garrantzitsua da. Datuak argiak direlako. Hala, Estatistikako Institutu Nazionalaren arabera 2011an herritarren ia 20 60 edo urte gehiago zituzten, 75 baino gehiago, barkatu. Eta 100 hori areagotu egin da, eta orain, 2019an, ia 24%koa da, hau da, 19%-erditik, 25%ra pasagara azkenengo urteotan, eta horrek esan nahi du, lautik herritar batek 75 urte baino gehiago dituela. Eta esan dezaket, zinegotzi honek, eta bai, nik erabiltzen ditut bidegorriak, batzuk beste baino gehiago, eta erabiltzaile honek ez ditu adineko pertsonak ikusten, 75-tik gorako pertsonak ez ditut ikusten bidegorrietan. Beraz hori kontuan hartu behar da, eta zahartze hori kontuan hartu behar da. Gure taldetik esaten dugu, sensato y lógico para los bidegorris. No nos parece razonable. Guretzat ez da zentzuduna proposamena. Hau da, aparkalekoak kendu kale nagusian bidegorri bajartzeko bi norabidetan? Guk ez dugu ondo ikusten. Baina horrekin ez dugu esan nahi proposamenarekin gobernu taldeen proposamenen ados ez da gaudenik. Horregatik kontrako bozka emango dugu. Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate Anderea. Gure eguneroko bizitzan joan etorriak asko izaten dira. Umeak ikastolara eroateko, lanera joateko, antzerki edo zinemara joateko, parkera goazenean, edota lagunekin elkartzerik daukagunean, handik onera gabiltza. Eta gure mugitzeko erak zehazten du hiriaren bizi kalitatea. Oraingoa, naiz etorkizunekoa. Hori dela eta, oinez, garraio publikoan edo bizikletan joateko autua eginez gero, gure osasunari, ekonomiari eta ongi izateari on egiteaz gain, motordun ibilgailuen isuri kaltegarriak igortzea eta horiek arnastea saihesten dugu. El plan de legislatura de este gobierno municipal de Getxo define las líneas de trabajo y las acciones concretas buscando ese mismo objetivo. Horixe da helburua Getxoko udalaren partetik. Guk udalerri bat nahi dugu bizi kalitatea bermatuz paseatzeko espazioak eskainiko dituena. Duela urte askotatik, mugikortasun iraunkorra eta begikorra bultzatzen du udalak. Herritarren osasuna kontutan hartuta. Eta gauzatutako jarduketen bitartez bestelako energiak sustatzen dira, garraio bide osasungarrien erabilera bultzatzen da bizikleta adibidez, edo arazo orografikoak konpontzen dira elementu mekaniko jarrita. Getxoko bidegorri sarea asko hasi da, etengabe. Momentu honetan 28 kilometro ditu, eta helburua kilometroak gehitzen jarraitzea da bide partekatuen eta bidegorrien artean. Azkenengo esku hartzeak lerro horretatik joan dira bidegorriak handitzeko eta dauden tarteak elkarrekin konektatzeko adibidez, Txoposeko bidegorria Fadurako tartean. Eta Txopoetako bidegorrian ere obrak egin nahi ditugu Salzidurekin konektatzeko edo Leioako etorbidearekin konektatzeko. Bidegorria Ormaza Benantzion konektatu nahi dugu baita ere, Berango Sopela konektatzen dituen foru bidegorriarekin. Pasan urtan diru laguntza eskatu genuen eta neurri batean 20.000 eurorekin finantzatu zuen Eusko Jaurlaritzak eta ekitaldi honetan gauzatuko da. Beste tarteren bat aipa dezakegu badakigu gure bidegorri sarea hobe daitekeela, interkonexioa hobetzeko eta horretan lanean ari gara. Gure kale asko berriro urbanizatzen gabiltza eta hala egiten jarraituko dugu kalitatezko espazioak izan daitezkez. Oinezkoentzat egokitu dira kale asko Andres Larrazabal, Andres Cortina eta laster Aretako kale nagusia egingo dugu. Azken kasu horretan, udalerriko kale nagusitakoa denez, analisi tekniko zehatza egin behar da. Horretan ari dira, azpiegitura sailetik. Haiek eskainiko duten erantzuna, zein da?
Negubide tartea amaiera, Bizkaia zubiarekin 2 norabidetan konektatzea eta ezinbestekoa da are eta zentrorako. Azken finean, bizikleta bidezko mugikortasuna, erraztasuna eskaintzen dituna leku aldatzeko, segurtasuna ere bai, garraiorako azpiegitura bezala funtzionatzen duena eta energia berriztagarriak sustatzen dituena, hori guztia lantzen ari gara, etengabe. Kale nagusian egin beharrekoa, egoerak eta lehentasunak uzten digutenean, gauzatuko da, fase desberdinetan. Espero dugu alik azkarren izatea. Beraz, abstenituko gara. Guk nahi dugulako, baina itxaron nahi dugulako proiektua zehaztu arte eta zenbateko ekonomikoa zehaztu arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ocio Anderea, eta hitza berriro hartuko zuen. Bai? Bildosola jauna, bigarren bueltan. Bueno, ez dakit nola erantzun hemen entzun ditudan gauza guztiei. Aipatzeko datu batzu, jakin zuen jakiteruan jartzeko, badakigu bidegorriak erabiltzeko erraztasunak oso erlazionatuta daudela, haien tontakeria izango dela, baina horrenetan erabeen kirol hazkuntzarekin, eta badakigu ere, hainbat azterketa egin ostean, bidegorrien eta oinezkoentzat bideak hobetzeak herriko ekonomian dakarren onurekin. Datu horiek bertaratuta, esango dizuet, guk bileretan parte hartu dugula hasieratik eta 11 ekarpen egin ditugula mugikortasunei lotuta, eta ez bakarri bidegorrekin, baita ere garraio publiko eta oinezkoen bideak hobetzarekin. Baina zoritxarrez, proposamen ugari egin ditugun arren, ez dugu aurrera pausurik ikusten. Eta horregatik gure burua behartuta ikusi dugu mozio hau ona ekartzera. Bileretan berba asko entzun izan dugu, gauza promesa asko, baina paperak dena uzten du, eta hemen ekartzen duguna ez da zaila egitea, eta uste dugu egin behar dela. Eta guk eskatzen duguna beti konpromesua da, eta bilera horietan konpromesua izan zenutela entzun arren, ez dugu ikusi horrela denik. Eta gaur ekarri duguna oso zehatza da, eta benetan baldin bazote apostuak egitera, gaurko mozioaren alde egin beharko zenukete, eta benetan egongo bazinate mugikortasunaren alde, gaurko mozioaren alde egingo zenukete, eta benetan egongo bazinate herri ekonomiaren alde, gaurko mozioaren alde egingo zenukete, eta hori da ikusten duguna, eta penaz tamalez ikusten dugu benetako indarra ez duzuela egiten herriko mugikortasunaren alde. Eta horregatik ekarri dugu mozioa ona. Mila esker. Mila esker. Beste norbait gehiago hitza hartu nahi du. Ez? Aurrera egingo dugu. Beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontrakoak, Partido Popularrekoak eta abstentzioa, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Honekin batera 76. puntura pasatuko ginateke GTH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozi. Bai? Berdinketa egon da. 5 eta 5. Bai, 5. Berriro Hiru Atxalde Bildutik eta 2 Elkarrekin Podemos, 5. Eta PP 5. Beraz, berriro ere bozkatu egin behar dugu. Beraz, berriro bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzalea, beraz bertan bera geratzen da mozioa. Vale. 76. puntuan orduan ginen, ezta? Bai.
Getxo EH Bildu alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa, Mimenagako padura ekologikoki berreskuratzea. Zeinek Gijarrubia Anderea. Bai. Osasun krisiak inoiz baino gehiago agerian utzi du zer nolako beharra dugun herritarro gure herrietan berdegune eta landa eremuez gozatzeko. Baina pandemiaren eraginez ere ikusi ahal izan dugu gero eta aurriagoak direla arnasguneak eta landa eremuak gure herrian. Herritik irten ezin eta ezin izan dugunean batik bat. Leporaino izan ditugu hondartzen guruak eta pasealekuak. Espekulazio eta eraikuntza basatearen eraginez oso urriak dira gure herrian ditugun landa eremu eta berdeguneak. Hausnarketa horrekin lotuta proposamen zehatza ekartzen dugu Getzoko eta Berangoko EH Bildutik. Mimenagako padura ekologikoki berreskuratzea. Bi herrien artean dagoen lurzoru hau degradatua dago gaur egun, bere garaian marel tailerrak egon ziren bertan, baina orain dela urte 2 eraitzi egin ziren. Geroztik lursaila bere horretan geratu da. Portlanesko eremu handi badu Getxo eta Berango artean, inolako erabilerarik ez duena. Lantzari gabe, aukera bikain izan daiteke eremu hori berreskuratzeko eta bi herrientzat berdegune erraldoi bat sortzeko. Gure proposamenak beraz inguru hori ekologikoki berreskuratzea jasotzen du. Gobela jarraitu zibai ertzeko basoa sortzea, putzuak ekartzea, uholdeak egotekotan urez beteko direnak, landa eremu zabalak ustea, bertako basoa landatzea, landare inbaditzaileak ezabatzea, egurrezko abentura jolasak integratzea, tirolinak eta bestelakoak, hortuak sortzea eta bar. Kontuan hartu behar dugu Mimenagako inguru osoa padura badela jatorrian, eta beraz funtzio hori betetzen jarraitu beharko lukela etorkizunean ere. Euria egiten duenean, urez bete beharko litzateke ur hori beste leku batzuetatik irten ez dadin. Adibidez, Getzoko Salzidu eta Fadura inguruan edo eta Berangoko gobelalden. Azken batean, ura nonbaiten pilatzen da euria egiten duenean, bere bidea egiten duelako, eta Mimenagan ez bada beste leku batean pilatzen delako. Mimenagako urratz garrantzitsua izan daiteke uholdeen arazoari aurre egiteko. Inguru horretan, gainera, gure herriko ondarearekin lotutako elementu garrantzitsua dugu, Mimenagako errota. Berreskuratze ekologikoaren parte ere izan ziteken errota hau berreskuratu, zaharberritu eta babestea, bere erabilera publikoa bermatuz. Gaur egun, herritar askorentzat ez ezaguna den inguru hau erreferente ekologikoa bihur zitekeen Getxo, Berango eta eskualde osoan. Mimenaga ere egokia izan daiteke erakusteko badagoela hirigintza ulertzeko beste modu bat. Hirigintza ez dugula zertan beti porlan eta negozioarekin lotu. Badagoela kontrako norabidea egiteko aukerarik. Naturari dagokiona bueltatu, inguru naturalak irabazi porlana. Mimenagako lurzoruak Getxo eta Berango artean daude, eta beraz, eremu hori udalerri bien arteko lankidetzarekin berreskuratu beharko liratekela uste dugu. Getxostar eta Berangostarrek eremu natural honetaz gozatzeko aukera izan dezaten. Horregatik guztiagatik, honako akordio proposamena egiten dugu Getxoko osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko udala konpromiso hartzen dau Mimenagako padura ekologikoki berreskuratzeko, herritarrek inguru natural honetaz gozatzeko aukera izan dezaten. Bigarrena, Getxoko udalak Berangoko udalarekin harremanetan jarriko da, Mimenaga ekologikoki berreskuratzeko hitzarmena sinatzeko eta proiektua elkarlanean lantzeko. Bueno, eta mozioak uste dute oso ondo jasotzen dagoela mozio honen helburu eta espiritua. Eta bertan aipatzen dugun bezala, osasun krisiak inoiz baino argiago erakutsi digu zer nolako beharra dugun gure herrian, berdeguneak eta eremu naturalak izateko. Gaur-gaurkoz, esate baterako, ezin gara Getxotik irten mugikortasun ezarpenak direla eta eremu gorrian gaudelako, eta denok eskartzen ditugu aisialdirako guneak, inguru naturalak edota zelaiak. Mimenagako padura Getxostar askok ezagutzen ez duten eremua da, Berangoko erdigunetik gertuago dagoelako, baina lurzoru horren zati gehiena Getxokoa da. Gure ustez aukera bikaina izan daiteke lehenik eta behin erakusteko badagoela hirigintza ulertzeko beste modu bat, interbentzio urbanistiko guztiek ez dute lotura izan behar beti porlanarekin edo eraikuntza masiboarekin. Degradatutako espazioak berreskuratu daitezke hirigintza ekimenaren bidez, eta uste dugu hori aukera paregabe izan daitekeela hori egiteko. Naturari lapurtutako eremuak naturari bueltatu alzaizkio, porlana eta grisa zegoen lekuan berdea margostuz, ez? Eta hori da hain zuzen ere gaur hona ekarri dugun proposamena, gure herriko inguru degradatu bat ekologikoki berreskuratzea, gainera mozioan aipatzen dugun bezala Mimenagako ingurua padura bat izan da, garrantzi handia izan dezake uholdeak saihesteko esaterako. Zoritzarrez, oso ondo daki gure herrian gobele baiak zorritzaken kalteak, batez ere Salzidu eta Fadura inguruan bizi direnek. Eskatzen duguna da, beraz proposamen hau aintzat hartzea,
aztertzea, uste dugu benetan Getxoko eta Berangoko auzokidek eskertuko duten proiektu bat izan daitekela, arnasgune berri bat sortu ahalko dugula bi herrien artean, eta gozatzeko eremu berri bat izan dezakegula, paseatzeko edota naturaz gozatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uribe de la Espiella Anderea. Muchas gracias. Eskerrik asko. EH Bilduk proposatu duen ideia gustatzen zaigu, gure balioekin bat dator. Ezker Anitza, Eko eta Podemoseti defendatzen dugun ideia da. Baina nahiago dugu horrelako eskuartzeak bizilagunen parte hartzaren bitartez egitea. Guk badakigu abiapuntu polita dela, proiektu guztio batera ekiteko. Eta prozesu parte hartzaile bat egiten bada ingurumena babesteko, toki honetan, eta gainera, mugimendu ekologistei eta bizilagunei onura badakarkie aurrera. Baina, denok dakigu, zemento askorik gabe egin daitezkela inbertsioak bizilagunen alde, eta gure inguru naturalaren alde. Oro har, gure ustez, proposamen hau, aukera bat da, laguntza eta aukera, EH Bildutik esan bezala. Eta mozioan azaltzen den bezala, aukera bikaina da, eremu berde gehiago izatea Getxon, baina batez ere modu iraunkorrean kontrolatzeko Gobela ibaiaren uholdeak. Uste dugu benetan erabaki egokia izan laitekeela. Gero errota konpontzeko proposamena ere egiten da, ezta? Getxoren ondararen parte da, gutxi geratzen dira horrelakoak, badakizue antzina asko egoten zirela, errota hidraulikoak, pasaden mendera arte gainera martxan egon ziren. Bere garaian errota hau ezinbestekoa izen inguruko bizilagunen biziraupenerako eta ekonomiarako, eta orain hortxe dago ahaztuta, abandonatuta eta narriatuta. Eta merezi du bai berreskuratzea. Guk zer planteatuko genuke? Hortuak mantentzea eta beste batzun sorrera sustatzea, udaletik Gobela ibaiaren ezegunera zabaltzeko aukera sustatzea eta gainera katalogazioaren bitartez Eusko Jaurlaritzak babesa ematea. Hala, Berangoko udalarekin batera guztia planteatzea nahi dugu eta bai aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Bueno, la propuesta que trae EH Bildu a pleno, a priori... EH Bilduk osoko bilkurara ekarritako proposamenak itxura ona izan dezak eta ikusi dugu irakurtzen diagnostiko bat egin dutela, pandemiak erakutsi digunaren inguruan, izan ere eremu berde gehiago behar ditugula erakutsi digu, landagune gehiago, eta egia da bai kasu honetan, eremu hau gehiengoan berdea dela, nola nahi ere, berreskurapen ekologikoa ari garenean, Mimenagako segunean kasunetan, gauza asko hartu behar dira kontutan. Lehenik eta behin, norena den titulartasuna bertako lursaiena hori argitu behar da. Kontutan izan da lursai asko pribatua direla. Bigarrenik, eremu hori gehien bat uholdeak egiteko arriskoa duenez, bertan egin beharreko lanak koordinazio eskatuko luke uraren Euskal Agentziarekin. Hirugarrenik kontutan izan behar dugu momentu honetan, APO berria garatze edo idazte bidan gaudela eta talde idazlea profesionala da, legeria ezagutzen du, eta respetatu behar dugu legeria hori iraunkortasun, irizpideak eta ekonomiaren iraunkortasun irizpideak oro har errespetatzeko eta oro har oreka bilatzeko. Horrelako prozesu garrantzitsu batean APOaren berrikuspena sari baikara. Beraz, proposamen honek zer nolako eragina izango luke ingurumean, hori zehaztu behar da, guk uste dugu garapen teknikoa falta zaiola, ez dakigula gizartean edo ekonomian zein eragin izan dezakeen. Eta uste dugu momentu egokia dela, hau guztia, ezagutza teknikoa dakien duen guztiak, hasierako onespenerako dokumentu bat emateko, eta gero, hori lortzen dugunen alegazio fase bat irekiko litzateke herritarrek, zein erakundeek edo taldeek, talde politikoak hain zuzen ere alegazioak egiteko, eta gero proiektuaren inguruan eztabaidatzeko, hau zein beste dozeinen inguruan.
APO berriaren garapen faseetan osorako ikuspegia izango dugu jakiteko zer egin daiteken eta zer ez Gobela ibai inguruan eta ez eremu bakarrean guztietan hori osotasuneko ikuspegia interesgarriagoa da. Uste dugu prozesuak errespetatu behar direla, konkretuki PGU berriaren faseak, horren bitartez eztabaida sortu beharko dugulako egoki den momentuan eta ikuspegi orokorra kontutan hartuta. Eta baita iraunkortasun irizpideak ere, ekonomiarako, gizarterako eta ingurumenerako. Beraz, kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko eta Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Beste adibide bat erakusten duena oposizioaren lana. Ikusten dugu, oposizioko taldeak garela, udalari eskatzen ari direnak, apatia egoeran dagoela, desidiarekin jarduten duela, eta erakusten diona ez duela zer egiten udalerriagatik. Lo daude, eta bada iratzartzeko garaia. EH Bilduk aurkeztu du proposamen ba, webgunean aurki daitekena ganera, proiektu bat diseinatu dutelako eremu horretarako, eta interesgarri eta positiboa dela deritzogu izan ere, aurrerantz daramagetxo, eta nik uste dut oposizioko taldeok behin eta berriro osoko bilkuretarako aret honetan horretarako saiakera egiten dugula. Kontzeptu puntual batzutan behar bada gure desadostasunak izango ditugu, baina guztion artean ari gara egiten getxorentzat, udal gobernua egiten ez dena, ari ez dena, eta jakinda gainera gehien gozoa duela. Hemen egiten den gauza bakarra da, proposamena gure partetik behintzat hobetzen saiatzea. Guztien aldez gaude, baina saiatzen gara hobetzen. Eta gaur goizan entzuten ari dugunen arabera, eta entzun gaituzte kanpotik ere, udal gobernuak gauza bera esan du puntu guztietan. Lanean ari gara, horretan ari gara. Proposamen badatorren bakotzean, eta proposamen hori getxo hobetzeko denean, erantzuna beti da, horretan ari gara. Ikusi dugu Gonzalo Zorrilla nire lankideak autokarabanen inguruan proposatu duena, 11 urte daramatza horretan lanean, eta 10 urte beranduago, oraindik ere esaten du gobernu taldeak, horretan ari gara. Eraikin abandonatuak, Aizerrotako errota, Usategiko kafetegia, Aiboako, San Martin eraikinare hor, abandonatuta, udalak abandonatuta, eta oposiziotik, beti, zerbait proposatzen dugunean, hoie babesteko edo betzeko beti erantzun bera, horretan ari gara. Eta udal gobernua dekadentzian. Proposamena oso interesgarria da, eta bat dator gainerako alderdi politikoek uste dugunarekin getxoren etorkizun hobetu nahi dugulako, guztiok dugu metroaren trintxerak desagerrarazteko gogoa esate baterako, eta bada garaia egiteko. Eta baditugu gure desadostasunak, oposizioko talden artean, baina oroar, espazio hori berreskuratu nahi dugu, metroak kendutako espazio hori berreskuratu nahi dugu, gainazalean, eta, positibo litzateke, eta oinordetza ona urrengo belaunaldientzat. Eta Mimenagaren proposamenaren kasuan, gure proposamen batekin badu lotura, guk esaten genuen Gobela ibaiaren inguruko paseo bat jartzeko, ertzetatik, terrenoa eraikita dagoia da, lorategi lanak eginda gainera, lasai joan alko ginateke, areetatik, getxoraino, zubietatik, isletatxo bat eginda, gero salzidu inguru aprobetxatuta, parke modura, gero Zubiletan beste parke bat, gero ibaiaren ibilgua jarraitu da Mimenagaraino iritsiko ginateke. Guk getxorako ideia hau defendatzen daramagu denbora pila bat. Eta nahi dugu gauzatzea, simplea da, merkea. Badago zerbait EH Bilduren proposamenean ez zaigun ondo iruditzen. Egi da jabetza pribatu dagoela tartean. Proiektu polita da, baina jabe pribatuak ditugu, lursaien jabe pribatuak eta horien eskubideak ere respetatu behar dira. Zentzu horretan gure alderdian argi daukagu jabe batzuk bat dituzte eskubide batzuk lursai horrien ganean eta beste nonbaitera eraman beharko dira edo ekonomikoki kalte ordaina eman beharko zaie. Hori proposamen honetan astu zaie eta uste dut utxune bat dagoela horren inguruan. Duela urte batzuk udal honetara ekarri zen proposamen bat, Getxo eta Berango arteko tarte urbanizatzeko, tenis pistak, eraikinak egiteko, jabetza pribatua respetatuz, eta hori ere zen honetxi, baina nik esan bezala proposamen ona dugu hau, positiboa da, oposizioko taldeek nahi duguna erakusten du, gobernu taldea ekiten ari ez dena hobetu nahi dugula,
argi uzten du, begira bestela udaletxeko barandaren kasu ere hortxe dugu, ez da ezer egin. Baina, esan bezala, jabe pribatun ez da aipatzen, eskubide batzu dituzte pertsona horiek, eta ikusi beharko dugu nola konpontzen den jabeen kasu hau behar bezala izapidetzeko edo proposamena behar bezala gauzatzeko. Beraz, abstenituko gara. Eskerrik asko, Andrade jauna. Eta Urkitza jauna, zeurea da txanda. Bai, eskerrik asko, Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. En primer lugar. Lehenik eta behin. Urkitza jauna, zeurea da txanda. ¿Se oye bien? Bai. Bai. En primer lugar, Lehenik eta behin EAJ-tik zera esan nahi dugu. Guztiz konprometituta gaude naturguneak babestearekin, baina modu orekatuan. Eskubide eta zepzio guztiak kontutan hartuta, beraz, analizi osoa egin behar da. Bigarrenik zera esan nahi dugu. Ibai baliabideak babestu behar dira, eta espazio natural bio-osasungarriak izan behar ditugu Getxo osoan. Horregatik, irizpide hori ezinbestekoa da, datorren apoa sortzeko. Hala ere, datu batzuk aipatu behar dira, esku hartze batzuk aipatu behar dira, aldez aurretik aipatu dira batzuk, baina hala ere zehaztu nahi ditut. Datu hauek kontuan hartu beharko lirateke, baldintzatu egingo luketelako inguru horretan, mimena inguruan egin nahi den gauza oro. Esparru horretan, 72.000 metro karratutik gora daude, 60 Getxon eta 12.000 Durango. Getxoko tartean, 20.000 metro karratu inguru, Gonzalok esan bezala, uholdeak egoteko arriskoak dituen toki batean dago. Beraz, trataera berezia behar du eremu horrek. Gainerako kasuan, Getxon, Mimenagako eremua pribatua da, Andrade jaunak esan bezala, eta beraz, hoiek erosteko, edo bete esan da lotzeko bat desjabetu, edo kalte ordaina eman, edo erosi, egin beharko litzatake, eta horrek kostu egoko luke. Gero mantentze gastuak ere badaude, eta hori ere kontuan hartu behar da. Gero, gaur egun, erabilera mota naturalekoa da, aisialdirako erabiltzen da, beraz, bateragarria da espazio berde biosasungarrien kasuarekin, eta gaur egungo bidegorriaren bitartez getxostarrek goza dezaketeia da eremu horretaz. Esan bezala, komentatu den ereaizte lanen inguruan, kontuan hartu behar da egindakoa, eta aurreko guzti oinarri hartuta esan behar dugu gure hirigintza ereduaren ardatza dela iraunkortasun osoaren printzipioa. Hau da, 4 baldintza, jasangarritasun ekonomiko, sozial, ingurumenekoa eta osasunekoa. Eta guztia dira garrantzitsuak. Horrela jasota dago, apoaren testu berrian. Beraz, gure ustez, eragina modu jasangarri eta integralean aztertzeko modurik onena da, proposamena berrikustea apo barruan, proposamen bat egin daiteke, bertara zuzenduta, eta azter daiteke hirigintzarloan zein jarduketa egin daitezkeen esparru horretan, Mimenagan. Ondorioz, proposamena ezeztatzea proposatzen dugu. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Bai, bigarren txanda, Bijarrubi Anderea. Bai, lehenik eta behin eskerrik asko zuen erantzunengatik. Ez dakit nondik hasi, hasiko naz, aio jaunak, aio zinegotziak aipatutako agatik. Cuando queráis, nos prestáis o nos dotáis de... Nahi duzuenean, baliabide teknikoak emango dizkiguzue gure proposamen politikoak egiteko teknikoki ez daukagu inolako arazorik desiratzen gaude, benetan. Apoa idazten edo berrikusten ari zareten aitzakia erabili duzue, baina ez duzue inolako, edo bentsat ez duzue aitzakia hori erabili Ormazan eraikitzeko, Iturribarren eraikitzeko, edo eta beste
exekuzio unitatetan eraikitzeko. Beraz, bakarrik APOaren berrikuspena aitzakia edo oztopoa da kasu batzuetan. Zuek erabakitzen duzuen horietan, ez da? Bueno, eta erantzuten dutu, ze horiek izan dira zuen argudio nagusienak, mozioa baloratzeko. Bestetik, guk mozio honen bitartez proposamen, proiektu bat ekarri nahi izan dugu, badakigu hainbat gauza argitu behar direla. Bertan, jabetza pribatu bat egon izan da, baina, bertan zegoen tailerrak alde egin zuen zorra nahiko handia utzita. Orduan, uste dugu hor, jabetza batzuk argitu beharra dagoela, baina honen atzetik ere badago beste galdera bat egiten duguna, ezta? Eta ea proiekturik daukazuen Mimenagako espazio horretarako. Esan dozuen bezala, Getxoren udalerriaren zatian hor badaude espazio handiena esan dezagun, eta hor badago espazio bat aprobetxatu beharrekoa titulazio eta jabetza horiek guztiak behin argituta. Eta uste dugu gainera beste kasu askotan egiten den bezala proiektuak eskuartean ditugunean, bestelako baliabide batzuk erabili daitezkeela proiektuek benetan garatzeko. Beraz, zuen posizioa argi geratu da, honen inguruan, baina bai eskatuko genizukeela aztertzea proiektua tentu eta lasaitasun handiagoarekin, eta ikuste aukerarik dagoen benetan udal honek proiektu horrantza urrats batzuk emateko. Jakinda, gauza batzuk teknikoki aztertu behar direla, eta horretarako baliabideak zuok deko zuen zela, ez da? Orduan, hori da egiten dugun eskaria, gure asmoa edo gure zumetasunetik ekartzen ditugulako ideiak, proposamenak aldugun gehien garatuta. Baina mugak dauzkagu, zoritzarrez. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Gijarruia Anderea, beste norbaitek hitza hartu nahi du. Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak eta abstentzioak Partido Popularrekoak. Eta honekin batera 67. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa jai batzordeen lana aintzat hartzeko. Zeinek hartzen du hitza? Rodríguez jaunak. Andra Marin Romon, Algortan, Aldapan, ezetasunean, neguri langileen areetan, Santanan, Portuzarrean, Getxoko auzo guztietako jaien antolaketan oinarrizkoa eta ezinbestekoa izan da, eta izan behar da oso detunietako jai batzordeek egiten duten lana. Herri ekimenez sortzen dira. Taldeak eta gazteak antolatzen dira euren auzoetan jai herrikoiak antolatzeko. Auzotar guztiei aisialdi eta jai egun batzuk eskaintzeko asmoarekin. Euren lan eta denbora borondatez jartzen dute, eta urtez urte oztopo berriak topatzen duten arren hor segitzen dute. Herri honentzako aberastasuna sortzen. Getxon jaiak antolatzeko dugun eredua altxorra da. Zaindu beharreko altxorra. Jakin badakigu ez dela denon gustukoa, eta seguru gauzak hobetzeko dituela, baina altxorra da. Herritarren ekimen, antolaketa eta auzolanaren eredua, jarraitu beharreko eredua. Pandemiak jaiak kendu zizkigun 2020 urtean, eta itxura guztien arabera jaiak kenduko dizkigu 2021 urtean. Egoera honetan ere, euren izateko arrazoia kolokan jarri denean, auzo desberdinetako jai batzordeek eta Getxon osatzen duten jai batzordeen federazioak euren ardura eta heldutasuna erakutsi dute. Egoera ulertu eta gizarte osoaren ongizatearen alde egin dute, eta aldi berean euren eredua aldarrikatu dute. Espero dezagun 2022 urtean gauzak bere onera etortzea,
Beraz, eta egoera honen aurrean, honako akordio proposamena luzatzen diogu osoko bilkura honi. Getxoko osoko bilkurak aintzat hartzen du eta balorean jartzen du jai herrikoien eredua eta batez ere auzo guztietako jai batzordeek urtero egiten duten lana eta konpromisoa. Zaindu eta indartu beharreko eredua dela uste dugu. Getxoko osoko bilkurak eskertu nahi du betidanik jai batzorde desberdinek egin duten lana eta osasun egoera zail honetan erakutsi dituzten ardura, tinkotasuna eta aurrera egiteko nahiak, oinarrizkoak izan dira Getxon osasun neurria betetzeko eta gu guztion osasuna zaintzeko. Getxoko osoko bilkurak azpimarratu nahi du jai batzorde desberdinen independentzia eta nortasuna oinarrizkoak direla jai herrikoien eredua indartzeko eta bizi irauteko. Eta Getxoko osoko bilkurak konpromiso hartzen du, konpromiso ardezala eskatzen dio Getxoko udal gobernuari 2022 urtean, 2019 urtean jaien antolaketa laguntzeko eta jai batzorde laguntzeko zegoen aurrekontua berreskuratuko duela dagokion KPI eguneratzearekin, eta jai batzordei ez diela inolako eskumenik kenduko aurreko jai ereduari mantenduz. Bueno, esan bezala, zoritxarrez ez du ematen ortengo udan jai herrikoiak izango ditugunik, egia da txertaketa prozesuaren eragina oraindik ezin dugula zehazki aurreikusi, txertaketa prozesuaren nondik norakoak izatez nahiko aldakorrak izaten ari direlako. Baina gaur eguneko datu begiratzen badiogu ez du ematen udan behintzat jai herrikoiak izango ditugunik, eta bigarren urtez jaiak oroitu eta ez ospatu beharrean izango gara. Eta nik eskatuko nuke baitare no fiestas izeneko hitz hori kentzea gure hiztegietatik. Ez dira izango San Isidroak, San Juanak, ez dira izango Carmenak, ez dira izango San Ignazioak, ez dira Portuzarreko jaiak, eta mesedetakoak eta ezetasun dauzoko jaiak ere nahiko kolokan daude. Eta egia esateko erratuta egotea gustatuko litzaiguke, baina zoritxarrez ez du itxura honik. Eta gainera denodakigunez udal gobernu taldea bide horretan ari da lanean, jai batzorde guztiekin. Ez da mozio honen helburua udal gobernu taldearen lan hau aztertzea eta ez dugu egingo. Mozioaren asmoa da batzorden lana aitortzea eta erakusten duten konpromesua balorean jartzea. Konpromesua ez soilik euren auzoko jai herrikoiekin eta jai herritarrekin, konpromesua ere herritar guztien osasunarekin. 2020 urtean, erabat arduratu aritu ziren jai batzorde guztiak, eta 2021 urtean berdin ari direla eta arituko direla badakigu. Eta horregatik zoriondu nahi ditugu. Baina mozioak badauka beste helburu garbi bat, udalerri honek duen altxorraren biziraupena bermatzea. Jai herrikoien eredua ez du leku askotan geratzen. Getxoko auzo gehienetan herritarrek antolatzen dituzte euren jaiak, udalaren laguntzaz, egia da, eta udalak ezarritako araupean ere egia da. Baina benetako antolatzailea jai batzordeak dira. Bertan batzen dira gazteen auzolanerako grina eta herriko taldeen lana. Eta doako lan hori auzo eta herriari eskaintzen diote aisialdia eskainiz, jaiik eskainiz eta zeren truke beste batzuk jaiak osatzen ditugun bitartean eurek antolatzen ari dira. Eredu hori balorean jarri nahi dugu. Balorean jarri eta indartu. Eta bermatu nahi duguna da jai batzorde guztiek 2022 urtean, gutxienez 2019 urtean jaso zuten diru laguntza bera jasoko dutela KPIren bilakaerarekin eguneratuta noski. Ez da asko, eta zor diegula iruditzen zaigu. Beti ere osasun egoerak baimentzen bagaitu, baina espero dezagun 2022 urteko udan amez gaiztu hau jaietako algaran hasteko moduan egotea. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, eta Amiba Anderea, zeurea txanda. Bai, eskerrik asko, Andrea. Bueno, desde Elkarrekin Podemosetik, lehenik eta behin, gure babesik eta aitortzarik handienak helarazi nahi dizkiegu jai batzordei, koordinazio lan handi egiten dutelako, izan ere, urtez urte, haiei esker izan ditugu festak gure auzoetan. Mila esker bihotz-bihotzez. Lan komuna bere funtsa da, eta horri esker emaitza oso onak izan ditugu urtero. Jakin badakigu, pandemiak asko eragin diela jai batzorde horiei, eta jakin badakigu, jaiak berreskuratzen direnean dirua egongo dela, ziurazki itzultzean, agian ez dira formatu berean errepikatu pasatzen dugunagatik. Hala, agian bada unea hobekuntzak aztertzeko gure ereduan,
Pentsatzeko zer egin dezakegun eta aztertzeko nola izan daitezkeen inklusiboagoak. Gainera, hitzaldi honetan aipatu nahi dugu manifestu bat. Orain dela hilabete batzuk jai batzordeek sinatu zuten manifestu bat beste 10 kolektiborekin batera, kulturaren alde, izan ere defendatu zuten euren sektorea oso garrantzitsua dena. Hala, hitzez hitz hau jaso nahi dugu. Kultura funtsezkoa da baloreak eta balioak transmititzeko eta oso tresna eraginkorra da kohesionatzeko erkidegoa eta gainera pertsona askoren oinarria da, bertan lan egiten dutelako. Hala, gehienek iritzia partekatzen dute, hau da, kultura babesgabe dago, eta horrek esan nahi du asko daukagula hausnartzeke, aztertzeko zer nolako babesa ematen diogun kulturari eta gure jaiei. Hala, oztopoak jartzen dituzte eta ikusten dituzte, baina laguntza beharko lukete, batez ere orain. Hala, uste dute ez dela behar beste babesten eta laguntzen sektorea, eta hori pentsatzen badute izango da autokritika egin behar dugulako sektorea kritikatu aurretik edo defentsa hitzaldiak egin aurretik. Funtsezkoena besterik ez dute eskatzen, nahi dutena da jaiekin jarraitu ahal izatea eta horretarako errespetua eta babesa bermatu behar dira kultur sektorearekiko. Horregatik alde bozkatuko dugu mozioaren alde eta balioan jarri nahi ditugu jai batzordeak, baina ez hori bakarrik eta voluntarioa bakarrik, baizik eta sektore osoa orokorrean, sektore kulturala, egoera komplikatu honetan oso erakusgarriak eta eredugarriak izan direlako gure babesik handiena haientzat guztientzat, mi esker. Bai, Aiona. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea berriro ere. Denok dakigu Getxoko udalerriko elkarteak oso garrantzitsuak direla. Horregatik, azpimarratu nahi dugu elkarte lan guztia gure udalerrian egiten denak, gizartearen eremuan, kulturaren eremuan, kirolean, merkataritzaren eremuan eta bar luze bat. Nola ez, jai batzordeen lana nabarmendu nahi dugu horietan sartzen direlako eremu horietan, alegia. Espero dugu borondatezko lan komun horrek aurrera jarraitzea eta berreskuratu ahal izatea normaltasuna 2022-rako. Hala, 2020ko jaiei dagokienez, zalantzarik gabe esan dezakegu jarduketa batzuk egin direla erantzukizun osoz. Baina horrez gain, egia da ere bai, jaien eremuan beste jarduketa eta egoera batzuk egon direla eta zaizkigula guztiak hainbeste gustatu ez zirelako oso egokiak pandemiari dagokionez, baina ez gara horretan sartu nahi. Hala, uste dugu ikusi behar dugula zein den osasun egoeraren bilakaera, jakiteko zein izan daitezkeen urrengo urteko jaien terminoak. Nola ez, espero dugu osasun egoerak aukera ematea ahalik eta lasterren espazio horiek berreskuratzeko eta urrengo urtean gure jai ez gozatu ahal izateko baldintza egokietan. Gutxienez 2019an bezalase zentzu guztietan. Horregatik, abstenituko gara, baina berriz ere eskerrona adierazi nahi diegu ez soilik jai batzordeko kidei, baizik eta gure udalerriko pertsona guztiei bere denbora ematen dutelako bestei zerbait eskaintzeko, mila esker. Eskerrik asko, jauna, eta Partido Popularretik, Elorza jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. El reconocimiento de las fiestas. Jaien aintzatespena. Nik uste dut mozioari dagokionez bakarrik horretan egongo naizela ados. Hala, jai batzordeek antolatzen dituzte jaiak eta besterik ez ziurazki asko lan egin dute ez dutukatuko, baina funtsean sartzen banaiz, Getxo eta jaiak aztertu nahi ditut. 2013an zinegotzian nintzen eta nik neuk mozio bat aurkeztu nuen ordenantza bat egiteko, besteak beste arautzeko batzorde misto bat sortzeko eta jai batzordeak bertan egoteko, erakunde autonomoak ere bai, interesdunak diren sektoreak eta alderdi politikoak, ordezkatuta zeudenak udalean, aniztasuna bermatzeko, jaiak denok eta denontzat diseinatzeko. Hala, nola ez, EAJak eta zuek ukatu zenuten proposamena. Eredu hau esarri nahi genuen Getxorako eta Bilbon dagoenaren antzekoa da. 1980ko urtean honetzi zen Bilbon eta bai, itzalak egon dira eta parte ilunak egon dira, baina aste nagusia Bilbon erreferente bat da, bai Espainian, bai gure mugetatik kanpo. Izan ere, ezin dugu ahaztu egia esan, herritarrek gu aukeratu gaituztela eta gure eskumenen artean hain zuzen ere hori dago kalitatezko jaiak antolatzea guztiontzat eta ez
gutxi batzuentzat. Hala, gobernu taldeak ez ditu bere betebeharrak betetzen, eta horregatik kolektibo batzuei lagadie antolakuntza, eta beste alde batera begiratu du eta bere erantzukizuna kanpo utzi du eta alde utzi du. Kasu honetan bere erantzukizuna zen kalitatezko jaiak antolatzea denontzat, herritar guztientzat. Hala, Getxoko jaiak gaur egun ente pribatuek antolatzen dituzte eta beti dira berberak. Eta monopolizatuta dituzte jaiak eta festak. Ziurazki zuek adostutako itunei esker. Hala, emaitza hori da, hau da, jaiak zuen antolatzaileen gustura daude eginda eta haien pentsamenduen arabera antolatu dira. Eta horren ondorio, herritar gehienek bat egin behar dute eredu honekin, eta bestela ez dute jairik. Laburbilduz, oso sektarioak dira festak, gutxi batzuek antolatzen dituzte, eta zilegi diren edo ez, pentsatu beharko dugu. Hala, jai, herrikoien kontzeptua hori da, denontzako jaia, bere sinismena, bokazioa, adinak eta bar, gora behera. Eta hori ez da Getxon daukagun eredua, eta alderdi popularrak beste eredua proposatzen du, noski. Nik pertsonalki uste dut Getxoko jaiak bulgarrak direla, merkeak direla, kutreak direla, ez dute benetan islatzen bertoko errealitatea. Izan ere, Espainiako errentarik altuenetarikoa duen herria da hau, udal herria da hau, eta lotsagarria da, eta gobernu taldea ezin da harro egon. Hala, normalean gure ekitaldietan superabit handiak egoten dira eta oso sektarioak diren jaiak ditugu besterik ez, eta bulgarrak direla esaten dut ez dudalako irainik esan nahi, naiz eta beste hitz batzuk esan nitzakeen. Komeni ditzateke behingoz eta denon artean aukeratu gaituztenak barne jai eredu desberdina diseinatzea, gure gizartea ordeztuko duena, eta soilik horren parte bat. Hala, jai batzordeen lana eskertzeko eskatzen dizuegu. Ez dugu egingo ezegulako gustatzen egiten dutena. Abstenituko gara, bai, antolatzen dituztelako eta lan handia egiten dutelako noski naiz eta ez den gure eredua, eta ez gaituzten islatzen, mila esker. Eskerrik asko, Melorza jauna, eta Uriarte Anderea zerrea baitzen da. Eskerrik asko, alkate Anderea, egun ondan hori ostera be. Nik, egia esan, interbentzio honetan EH Bilduk aurkeztutako mozioari helduko deutzat, egin dauan doinua mantenduz, eta bar, eta ez oposizioko beste bakide batzuek hartu daben jarreraren inguruan, kulturari babesa egin jakon edo ez jakon egin, zalantzan eta kolokan jarriz, egin dugun guztia aitatzen hasiko banintza ostera be, alkate Andereak turnoa agortu jatala iragarriko eustalako eta mozioaren inguruan ez nebalako ezer ebe esango. Beraz, helduko deutzat. Begi bistakoa da, urtea be, gatza daukagula oraingoan be, arazoak daukaguz osasun mailan. Beraz, joan dan urtea oso gatza izan zen, ezin ziren jaiak egin, aurten be egoera gatz dago, jaiak berez, bere osotasunean ohikolez ezin izango dira egin. Baina kultura sustatu eta herriko alkartegaz lanean jarraitu gura dugunez, batzordekaz lanean gagoz, ohiko jaietako diru laguntzak dagokion aurrekontu partida berberagaz. Beste ekimen kultural batzuetara bideratzeko, hain zuzen be, danok ezagutzen dugun Getxo ekinezeko aste kulturalak ekimenera bideratuz. Ekimen honekaz, egingo duguna izango da, kultura beste erabaten, jai kutsu hori kenduta, beste sasoi batzutan, danarako kultura egingo dugu. Jaiak ez, jaiegaz beste ekintza mota batzuk eta beste ohitura batzuk lotuta dagoz, justo osasun irizpideen kontra momentu honetan joango liratekenak. Gure legealdi planaren barruan be, hain zuzen be, 25. orrialdean jasota daukagu, jai herrikoiak hobetzen jarraitzea, auzo guztietako jai batzordekin elkarlana izan, babestu eta jaietako programak eta jarduerak diruz lagundu. Beraz, oraingoan daukarzuna, legealdi planean jasota eukita, batzordei bere lana eskertzeko aukera hau erabiligurako neuke, baina, eta moziñoko 4. puntuari dagokionez, hain zuzen be, KPI-ari dagokionez, ezin garen ez konprometitu, abstentzioa bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta benetan, eskerrak, persona guztionek, bolondrez maila baten egiten daben lanagaitik. Eskerrik asko. Bigarren bueltan,
Ez dago interbentziorik, beraz bozketara pasatuko gineatik. Baina, Bai, parkatu, ez zaitut ikusi. Rodríguez jauna, zeurea txanda. Bueno, a mí me resulta un poco triste. Niri tristea iruditzen zait. Batetik, egungo pandemia egoera da aitzakia, PSek hori aipatu du alde ez bozkatuko, besterik gabe eskertzeko eskatu dugu. Eta konpromiso hartzeko eskatu dugu, aurrekontua eta dirua mantentzeko, besterik gabe hori eskatu dugu mozioan. Hala, KPIaren arabera eguneratzeko besterik ez dugu, eskatu tristea da, EAJak eta PSek hori ez aitortzea eta proposamenaren alde ez bozkatzea ez duelako, zer, kontu ez da, udalak eta gobernu taldeak zer egiten duten ondo eta zer ez, besterik gabe nahi genuen aitortu bere lana eta Alderdi Popularrari dagokionez, espero nuen, beti gaude kontu berarekin ereduak desberdinak dira, Alderdi Popularrari. Modelos, esta acusación de vulgaridad de las fiestas no es vieja. Yo recuerdo una vez que las fiestas de Romo, la Comisión de Fiestas de Romo, Baina gero, Romoko jai batzordeak desfile bat antolatu zuen gobelatik, baina, klaro, ezin zen, orduan orain Alderdi Popularrak ez daki zer nahi duen, ez da zer nolako jaiak nahi dituen. Klase baterantzako bakarrik, ez dakit opera kontzertua nahi dituen, hipikako saltoak edo antzeko, baina hori ez da gure eredua. Sektarioak direla, hori gezurra da, ni bertan egon naiz eta badakin dola funtzionatzen duten. Hala, Alderdi Popularreko zinegotziek badute aukera bertara joateko, askatasun osoa dugu denok joateko, ekarpenak egiteko, lan egiteko eta bere proposamenak egiteko. Oso simplea da, hala da. Eta jai batzordeetan denetariko pertsonak daude. Kuadrilla guztiak jan daitezke, denetariko kuadrillak daude. Hala, Elorzak oso kutsu klasista erakutsi du, sentitzen dugu, ez basaizu gustatzen, baina denok ez dugu posizio bera. Hala, denok ez dugu aukera bera, denok ez dugu pianoaz gozatzen, edo beste gauza batzu ez gozatzen, baina gizartea hauze da, askotarikoa eta nitza da gure gizartea. Beraz, gonbidatzen zaitut bertara joatera. Jai batzordeetan parte har dezakezu, irekita daude, eta benetan nahi duzuna egin dezakezu, zure ekarpenak egin ditzakezu, beraz, animatzen zaitut joatera. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Bai, Elorza jauna. Yo no sé usted, hace muchos años que no me monto en un yate. Orain dela asko ez naizela igotzen jate batera, eta nik uste dut, ez naizela hipikan egon, ez dut salirik eduki, eta normalean ez noa hipikara. Ez dakit, baina ez dut hori egiten. Eta esaldi bat errepikatuko dut, nik esandako, beste esaldi bat errepikatuko dizut. Alderdi Popularrak beste eredu bat defendatzen du. Jai desberdinak defendatzen ditu. Denok eta denontzat diseinatutako festak defendatzen ditu Alderdi Popularrak. Argiago ezin dut esan. Agian osenago bai, baina argiago ezin dut esan. Nahi dugu jai batzorde desberdin bat sortzea, udalak zuzentzea hori, eta elkarte guztiek parte hartzea, ente guztiek parte hartzea, hori da guk nahi duguna. Eta gustatuko litzaiguke alderdi politiko guztiek ordezkatuta egotea hautetsiak garelako. Hala, denontzat eta denok diseinatutako festa bat. Hala, regata batzuk egiten ditugunean ez dugu gobelan egingo. Espero du regata onak izatea eta abran antolatzea horregati daukagulako, hain zuzen ere oso instalazio ona, itsas instalazio ona, horrelako ekitaliak egiteko. Oso onak direnak, bide batez? Eskerrik asko, Elorza jauna. Beno, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, ez dago, abstentzioak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin batera, geldialditxo bat egin behar dugu. Vale, bestela. 10 minutu mesedez puntual.
Bueno, hasiko dugu, ez? Osoko bilkura. Hasiko dugu. Bueno, hasiko dugu ja, mesedez. A ver, Elkarrekin Podemos. Yo, es que... Pasatak daudez, ja, 10 minutuak. Venga. Sí, oye, hay que empezar, ¿eh? Astera goaz, mesedez, jesa zaitezte. Puntualidad británica. Hasiko gara. 78. puntua, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udal taldeen bateratua aurkeztutako mozioa. Urrunketaren eraginez presoen senideek pairatutako sufrimenduarekin aitortzea. Bai, Gijarrubia Anderea. Bai, eguerdion. Guztioi. 24 urte betetzen dira gure bizilaguna zen Antzoni Hernandez euskal presoi zein haien zenide eta gertukoi espetxe politikak esartzen dieten urrunketa politikaren ondorioz hil zela. 1987an, martxoaren 14an Almeriako espetxera bidean, preso zegoen bere zenide Angel Figueroa Fernandez bizitatzera zihoazela, herri honetako auzotarra zen Antzoni Fernandezek bizia galdu zuen errepidean jazandako istripu batean. Heriotza hau esen kasualidadea izan, 40 minutuko bizita egin ahal izateko 413 kilometroko bidaia egin beharko zuen espetxera iristeko, eta beste 413 kilometro etzera itzultzeko. Bidaia luzeak egite aukera bakarra dute presoen zenide eta lagunek bizita eskubidea bermatzeko. Duela 3 hamarkada Frantziar eta Espainia arrastatutako gobernuek euskal presoen aurkako urruntze politika martxan jarri zutenetik. Geroztik, beren zenide eta lagunek milaka kilometro egiten dituzte astero errepidean. Oraingoz, dokumentuekin egiaztatutako 354 kotxe istripu gertatu dira. Urrunketak 1000 kaltetu eta zauritu inguru eta 16 hildako eragin ditu. Oroimen ariketa egitea guztiz beharrezkoa dela uste dugu. Antzinako espetxe politika hau atzean usteko garaia da. Ezinbestekoak diren oinarriak behin betiko sendotzearekin batera. Horrelakorik berriro gertatzeko aitortza ariketa egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Hori dela eta hurrengo puntuak adostea eskatzen diogu udal honi. Lehenengoa, Angel Figueroa espetxean urrunduta zegoen presoa bizitatzera zihoanean, urrunketa politikak eragindako trafiko istripu batean hil zen Antzoni Hernandezen zenideek. Pairatutako sufrimendua aitortzen du erakunde honek. Bigarrena, espetxeko lege orokorraren birgizarteratze printzipioak jarraituz, askatasuna kentzeko zigorra dutenen dezerrotzea ekiditeko urrenketaren espetxe politikarekin desadostasuna adierazten du udaletxe honek. Eta era berean, etaren desagerpenak ekarritako garai berriekin bat eginez, espetxe politika berri baten beharra ikusten du. Zigortuak zigorra errotze sozial eta familia erretik gertu betetzea ahalbidetzen duena. Horrela, haien zenideekin duten harremana erraztuz, eta adingabeko seme-alaben eskubideak babestuz, haien ongizatea bermatzeko. Hirugarrena, preso dauden pertsonak urruntzea haien zenide eta lagunei ezarritako zigor gehigarritzat hartzen dugu. Hori dela eta,
espetxe politika honekin premiaz amaitzeko eskaera egiten dugu. Antonio Hernandezen heriotza bezalako gertaerak berriz ere gerta ez daitezen. Laugarrena, legedia arrunta eta normalizatutako espetxe politika bat aplikatuz. Beste neurri batzuekin batera, presoen problematikari erantzun bat ematea, elkarbizitza demokratiko bat eraikitzeko ekarpen garrantzitsua ditzatekela uste du udaletxe honek. Bai, parkatu momentu bat, hemen transakzional bat dauka Partido Socialista. Quería presentar desde el Grupo Socialista. Alderdi sozialistatik hemen zerkako emendakina bat, osorako emendakina biak aurkeztu nahi dut, Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoren arira. Sí, doy paso a su lectura. Enmienda a la totalidad, propuesta por el Alderdi sozialistako kideak osorako zuzenketa irakurriko du eta kabinatik barkamen eskatu nahi dizugu euskeraz itzuli ezin dugulako ez baitugu berton jaso. 2. El Ayuntamiento de Getxo, dentro del nuevo tiempo abierto tras el fin de la violencia, entiende necesaria una nueva política penitenciaria que evite un cumplimiento de las penas privativas de libertad, lejos de los lugares de arraigo social y familiar, acabando con largos desplazamientos que deben realizar las familias y facilitando el camino de la reinserción. 3. El Ayuntamiento de Getxo considera necesario avanzar en las políticas de convivencia, para lo cual resulta oportuna la aplicación de principios como el de individuación, humanidad y reconocimiento del daño causado. Bai. Bai, alde batetik, esatea eskertzen dugula proposamena egitea, baina beste aldetik esan behar dugu, etzeratek, familia zenide elkarteak aurkeztutako mozioa dela bi alderdi politikoen bidez. Bada, ez da gure erantzukizuna, edo ez dagokigu guri hobe esan da, zuen zeharkakoari erantzutea. Ulertzen dugu, proposamena eta edukiarekin agian ados egon zitezkela beraiek, baina ez daukatela modurik oneri baiezkoa lasezkoa emateko. Orduan, bi alderdi hori egokitu zaigunez, mozio hau aurkeztea hemen, mozio niri helduko diogu. Landabe eskertzen dugu berriz ere egindako proposamena. Momentu bat, hemengo pantaila hau beltze ez da, beraz ez dago ez zer ikusten, ez dakit eztan itzali edo... Vale, aurrera egingo dugu. Konpontzen duzuen bitartean, idazkari jauna zuk ikusten dituzu guztiak, orduan aurrera egingo dugu. Gijarrubia Anderea, zeurea txanda. Biktima batzuen aitortzak ez luke ekarri beharko beste biktima batzuk bazterrean ustea. Hori da hain zuzen ere, mozionetan ere jasotzen dena. Biktima guztien aitortza egitea. Hain zuzen, baita sakabanaketaren ondorioz errepidean bizitza galdu dutenena ere. Eta kasu honetan, espreski, Antonio Hernandezen aitortza egitea eskatzen da. Estatuen mendeku politikak eragindako sakabanaketa inoiz baino zentzugabeagoa da, elkarbizitza alez-ale eta apurka-apurka eraikitzen ari garen honetan. Ezinbestekoa da, sufrimenduaren gurpilari makillak jartzea. Izan ere, sakabanaketak sufrimendua sortzen jarraitzen du astebururo. Getzon ere, badira, 7 familia eta lagunak astebukaeran minez beteriko bidaiak egiten dituztenak. Familia izateagatik, lagunak izateagatik. Naiz eta indarrean dagoen legediak kontrakoa agindu. Ez dugu nahi Antonio Hernandez gehiago. Ez dugu biktima gehiagorik nahi. Elkarbizitzaren bidean ezinbestekoa da urratsak ematen jarraitzea.
Bada garaia behingoz sakabanaketarekin bukatzeko. Eta hori da eskatu eta aldarrikatu nahi duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, Amieba Anderea. Bai, eskerrik asko, alkate andrea. Bueno, queremos agradecer al colectivo. Eskerrak eman nahi dizkiogu etxeratik, gurekin harremanetan jartzeagatik eta mozioa helarazteagatik, hain zuzen ere horregatik EH Bildurekin batera aurkeztuko dugu hemen. Haiei ahotsa emateko, Antxoniren kasua ezagutu gai esker, espetxe politika honen ondorioz istripu baten lezena duela 23 urte, eta benetan eskerrak Alderdi Sozialistari emendakin aurkezteagatik, baina esan bezala ezin dugu guk onartu edo ukatu azken finean 100% errespetatu nahi izan dugulako mozioaren edukia. Zuekin ados egongo baginare ezin dugu aldatu. Gure udaltaldetik historia hau ezagutarazi nahi dugu. Mekanismoak martxan jar daitezen, historia egin dezagun. Indarkeria desberdinak sufritu dituztenen ahotsa entzun, erramina erreparatu alizateko gizarte osora heltzeko hori zen nahi dugu, gure proposamenarekin, bere garaian bizikidetzarako tokiko foroa sortzeko eskatu genuen, Antxoniren kaso eta beste batzuk aipatzeko, indarkeriaren biktimak entzuteko eta aitormena emateko. Asko dago egiteko, eta gure ustez mozio honek hori islatzen du. Gaurkoan, hau, honetzi ordez, gehiago behar dugu erakundearen konpromiso irmoa. Guztiak bernartuko dituen memoria izan dezagun eta guztion konpromiso izan dezan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. El valor de la solidaridad, mayúsculas, ha sido... Solidaritatearen balioa beti izango da sozialismoaren ikurra. Beraz, kauza dozein delarik ere sufrimendu dagoen lokian beti gongo gara laguntza ematen. Eta aitormena ematen. Horregatik, bat gatoz Antxoni Fernandezen senideen eskaerarekin, 87. urtean hil zen trafiko istripu batean. Urte horretan bertan, etak 13 pertsona hil zituen. Enpresariak, poliziak, ertzainak, militarrak, zinegotziak, guardia zibileko agenteak, psikologoak, magistratuak, iapaintzaileak, bizikleta saltzaileak, 40 urtez baino gehiagoz terrorismoan jardun du eta hainbat atentatu egin ditu gure udalerrian gainera, eta estortzio egin du jendeari, sekuestroak egon dira, 19 pertsona, 19 getxostar hil ziren etaren atentatuetan 1975-etik 2000 batera. Haietatik 18 demokrazia garaietan. Profil guztietako jendeak esan bezala. Según recoge el informe, retratos municipales de las vulneraciones del derecho a la vida. Giza eskubideen urraketei buruzko txosten bat daukagu Getxon, Eusko Jaurlaritzak eginda, eta bertan esaten da getxostar bat hil zutela gal indarrek eta 3 getxostar hil zituztela segurtasun indarrek. 1979an eta 1975an pertsona horiek jaso dute aitormena eta jasotzen jarraitzen dute osoko bilkuraret honetan. Pertsona gehiegi hil dira gure udalerrian indarkeriagatik eta guztiak aitortu behar ditugu. Eta empatiaz eta solidaritatez jartu behar dugu senide guztiekin. Hau esan da, zer esan nahi dugu? Espetxe politikak berriro gizarteratzeko prozeso jarri ditu martxan, ala egin behar delako, eta Alderdi Sozialistatik beti zuzenbide egoera defendatu izan dugu demokraziaren ardatz gisa eta Euskadin bizikidetza demokratikoa lortzeko bide gisa. Espetxe arloko legegintza garatzeko presoen gizarteratzea kontutan hartzen da agindu konstituzional gisa, terrorismoaren aurrean estatuak esku hartzen du eta gainerako indarkeria kasuetan ere bai. Etak armak utzi ditu, ezaztu, demokraziak irabazi du, gizarteak aski zela esan zuen, instituzioetatik gehiago ez gertatzeko eskatu dugu eta oraindik ere keinu etikoak eskatzen dizkogu ezker abertzaleri. Etaren terrorismoa kondenatzeko eskatzen diegu, etaren lana gaizki egon zela, eta indarkeria kondenatzeko eskatzen diegu.
Esan bezala, etaren terrorismoaren amaiera 5 hamarkadatan zehar egindako borrokaren emaitza izan da, hainbat legeren bitartez, adostasunaren bitartez, epaien lanaren bitartez, kultura sektorearen eta beste sektore askoren lanaren bitartez, segurtasun indarren bitartez estatuenak zein ertzaintza. Mundu honetan, herrialde honetan, pertsonekiko mespretxua eta heriotza ezen jada zilegi. Eta bat egin nahi dugu gure idazkari nagusi eta lehendakari ordearen hitzekin, Idoia Mendiarekin, berak esan baizuen, bide bakarra espetxe politika berrera ikitzea dela. Berriro gizarteratzea behar izan gisa ulertuta. Eta presoak hurbilduta egiten ari den bezalaze. Espetxe politika berri bat daukagu eta desagertu zenetik, eta preso dagoen pertsona hurbildu behar da, eta aldi berean egindako kaltea aitortu. Lantresna bat izan nahi dugu, baterakoa, Getxon memoria eraikitzeko, pertsona askori zor diogulako. Justiziarako, aitormena emateko, memoriarako eta bizikidetza lortzeko guztion artean. Gure proposamen alternatibo astutenez babestu, ez dugu aldeko bozka emango. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eta Elorza jauna, zeure txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, zetika joango naiz. Uste dut lekuz kanpo dagoela hau, ez dut uste momentu honetan, egoki denik, baina aurkeztu dute mozioa eta landuko dugu. Banoa ba, nire ustez, krudela da, gaiztoa, lotxagarria, insultantea, eta ez du jarraituko, adjektiboekin. Alderdi demokratikoak direla diote, baina totalitarioak baino ez dira. Zuek zaretenak, beti izan zarete hori, izen desberdinekin baina. Bildu sortu Batasun Euskal Herritarrok eta bar. Azken finean, berdin dio izenak, beti izan zarete berdina, etaren beso politikoa. Eta haien oinordekoak gaur egun. Podemoseko izer esango diogu, deitoragarria da zuen funtzioa kasu honetan. Iraingarria. Egin dezagun pedagogia. Pertsona batek estortzio egin, baitu, bomba jarri hiltzen duenean, hau da, atentatu terroristak egiten dituenean, eta epaitu eta kondenatzen dutenean, alde batetik, zigorra da, eta bestetik, horrela ikasiko du gizartean nola bizi. Gainera, terrorista hori banda armatu batekoa denean, bestelako neurriak hartu behar dira, banda horretatik deskonektatzeko eta birgaitzeko. Horretarako, aitormena egin behar du lehenengo, egindako kaltea aitortu. Eta ez da fede egintza bakarrik. Ez da biktimen aitorpen egintza. Organizazio armatua utziko duela esan behar du, armak utziko dituela, eta lankidetzan gehiago arituko ez dela, terrorismo arlo horrekin. Oraindik kasu asko ez dira ebatzi, eta asko kasado gure presidenteak esan bezala 300 kasu baino gehiago ebatzi daude, eta terroristek pistak dituzte, badakite, ardura hartzeko moduan. Epaitegietan. Hori guztia kontutan hartuta landu behar dugu dispertsioa. Argitu gabeko krimenak argitzeko. Zuek zuen presoen kasuan kontrolatzeari utziko bazenute, edo beto esan da gehiago kontrolatuko bazien izkizute eta kartzeletatik aitortuko balute zelako kaltea egin duten, biktimak aitortu eta terrorismo utziko dutela esan, ziurrenik duela urte askotatik kartzelatik kanpo egongo lirateke. Zuek erabili dituzue zuen presoak, maltzurtasunez, eta zuen erruz ezin dira berriro gizarteratu. Zuek zarete arduradunak, zuengatik daude oraindik krimenak argitu gabe. Eta dispertzio horregati dago indarrean. Presoen senideak erabili dituzue, rastreroa da jokabide hori, dispertzioaren erantzule bakarrak zuek zarete. Nik ziur dakit, hurbileko norbait kartzelan izatea drama dela badakit. Baina ardura norena da presoena, eta kasu honetan, zuena bakarrik.
Eta ez zait egokia iruditzen mozio bat aurkeztea, jakinda zuen eta EAJaren babesari esker gobernu badagoela. Eta zein da horren trokako prezioa? Presorik txarrenak eta sanguinarioenak ere hurbiltzea jakinda ez dutela egindako mina aitortu. Eta oraindik zintzotasunez erantzuten diote etaren heterodoxiari. Tristea da zelako prezioa eskatu duzuen trukean. Non daude horrek neurri sozialak? Etxe bizitzarloa zer? Eta gazten enplegua zer? Zuen erreibindikazioak emakumeren alde? Non dago hori? Non dago mordaza legearen indargabetze eskaera? Eta lan erreforma, zuek esan zenuten indargabetzeko eskatuko zenutela. Non dago hori dena? Zen merkeak izan zareten. Presoak hurbiltzekoaren truke baino ez duzue gobernua babestu. Zuek zein EAJak. Biktimak ikusezin bihurtu dituzue eta hiltzaien eskubideak goraipatu. Kartela jarri dituzue presoi buruzkoak getxon zehar. Zuek pandemia garaietan kezkatuago zaudete espetxeen kasuan bakunazioan baino. Edo pandemia gogor jotako enpresak salbatzean baino. Hori bai, zuek esango duzue, lasai gaude kartzelak judeatzen ditugulako. Eta etako jaunandrak seguru baietz. Haiek ere bai. Eta larriena zer da? Alderdi sozialistak azken finean, botoengatik alde batera utzi ditu bere hildakoak eta hiltzaileak defenditu ditu, kontuan izan ez dutela aitortu zer nolako mina egin duten eta etaren heterodoxiari erantzuten jarraiten dutela. Hori bai krudeltasuna. Demokrazien 40 urtetan ikusitako krudeltasunik handiena. Nik ez dut alderdi sozialista hau ezagutzen. Ez nik, ez da partidu barruko jendeak ere, alderdi sozialistako jendeak ere. Norbaitek, zenide bat, gartzelan badu, urrun badu ere, badu bizitatzeko norbait, badu itxaropena. Baina norbaitek, hildakoren bat badu, horrek ez du esperantzarik. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Gijarrubi Anderea. Gustatuko litzaidak errepikatzea zertara datorren mozio hau. Biktima guztien aitortza egitea. Baita sakabanaketaren ondorioz errepidean biziltza galdu dutenena ere. Eta kasunetan, Antzoni Hernandezen aitortza egitea eskatzen dugu. Ez dugulako Antzoni Hernandez gehiago nahi, ez dugulako gehiagorik nahi, ez dugulako biktima gehiagorik nahi. Diotze, batzuetan, badiru diozu erraza dela, eztabaida desbideratzea. Eskerrik asko. Bai, Amiba Anderea. Bueno, desde el respeto que usted no nos ha tenido, señor Elorza. Zuk ez gaituzu errespetuz tratatu eta nik erala erantzungo dizut Elorza jauna. Esan diguzu inpropioa dela mozio hau eta guk bakarrik egin dugu mozio hau ona ekarri ahots emateko kolektibo bati. Ez dugu hitzik aldatu haien borondatez aurkeztu dugulako. Beste dozen erakunde politiko edo elkarte izango litz bezala. Zuen erabaki errespetatzen dugu eta zuek ere aitortu edo behintzat ikusi zergatik aukeratu dugun mozio hau hemen aurkeztea. Kolektibo honi eskubidea gauzatzen ustea. Rastreroa esan duzu, ezta? Zure hitzak ere bai, lekuz kanpo, empatiari gabe. Eta gure ustez, bai, bada jokabide bat egindako mina aitortzea, baina biktima guztien kasuaz izan beharko litzateke eta zugek ez duz ikusten. Ez dugu esanetaren violentzia kondenatu ez denik edo sufrimendu batzuk kanpoan utzi direnik. Preso guztiei espetxeen arloko legeak aplikatzen zaizki ezagutzen dituzu. Baina gero zuek muturreko eskuinarekin paktatzen duzue. Eta milaka biktima hor daude. Etaren bakarrik ez, beste milaka ere hor daude. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Sí, yo no pensaba intervenir, pero... Nik ez nuen hitz egin nahi, baina noski aipatu naute eta horregatik hitz egin behar dut besterik gabe esateko Elorza jauna. Zoragarria da zuk eta zure alderdiak ez onartzea. Zilegi garelako horrela gure lanean, gure konpromisoan gaur entzundakoaren ostean, zilegi garela erakutsi da, mila esker. Elorza jauna. La señora de Podemos
Elkarrekin Podemoseko andereari hauz esan behar diot. Alderdi Popularrak ez du alderdi fasistekin ezer itundu. Alderdi Popularrak ez du fasistekin ezer adostu. Hala Euskal Alderdi Popularrok ez dugu adostu ezer alderdi fasistekin. Adibidez, Madrilen gertatzen dena edo Andaluzian gertatzen dena aipatzen baduzu, ez da ezer ituntzen fasistekin. Besterik gabe, parlamentuz gaindiko akordioa lortzen da, eskuineko interpolitiko batekin besterik gabe. Hemen talde terroristekin adostu duzuen bakarrak zuek zarete batez ere Iberoamerikan. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Beraz, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Mozioaren aurkako bozkak, Partido Popularra eta Partido Sozialista. Eta orain Uriarte jauna hitza duzu. Bai, botoan azalpena. Alderdien eta sindikatuen arteko akordio da, EAJ PNV-ek testua sinatu zuen, eta horregatik gure botoa alde izata. Eskerrik asko. Beraz, 69. puntura pasatuko gara. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa etxebizitza eskubidearen defentsa getxon. Uribe dela Espriei Andrea, zeure txanda. Moción por la defensa del derecho a la vivienda. Getxon etxebizitza eskubidea defendatzea. Alokairuen prezioarekin lotutako espekulazioa gaur egun milaka pertsonak pairatzen duten errealitatea da eta Euskadiko herritarren arteko sektore askori eragiten die. Etxebizitza erosteko prezioak osaltuak dira eta oraindik ere gorantz jarraitzen dute. Bada, horri gehitu behar zaio eskasa dela higiezinen merkatuko prezioei aurre egin ezin dieten pertsonentzako benetako alternatiba izan daitekeen merkatuko alokairuko eskaintza. Paraleloki soldatek ez dute bide hori jarraitu, eta prekarietatea da nagusi laneko merkatuaren zati handi batean. Horrek gaztei eragiten die bereziki. Koronavirusaren krisiak egiturazko egoera hori larritu baino ez du egin. Ondorioz, 100 lanpostu galdu dira, eta lanaren naiz rodaten baldintzek okerrera egin dute. Higiezinen atarietako alokairuaren eboluzio estatistiken arabera gure udalerrian, etxebizitza alokatzeko batezbesteko prezioa 1.133 eurokoa zen 2021ko otsailean. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailaren alokairuaren merkatuaren estatistika datuek diote Getxo Euskadiko bigarren hiririk garestiena dela etxebizitza bat alokatzeko. Krisi une hauetan, alokairuaren gehiagizko prezioekin amaitzea inoz baino premiazkoagoa da, eta horretarako, erakunde guztiek ezarri behar dituzte etxebizitza duina izateko eskubidea benetan betearaztea bermatzeko mekanismoak. Horregatik guztiagatik, egoki deritzogu udalonetatik eskatzeari estatu mailako etxebizitza lege bat onesteko, erkidego autonomoetan eta udalerrietan garatzea albidetuko duena. Lege hori honesteak, aurrerapenerako efektu esanguratsua sor dezake gure herrialdean etxebizitzari buruzko ekainaren 18ko 3/2015 legea aplikatu eta garatzeari dagokionez. Hori, etengabe aldarrikatu izan dute etxebizitza eskubidearen defendatzaile diren gizarte plataformek. Izan ere, Euskadi da alokairuko preziorik altuenak dituen 3. autonomia erkidegoa. Eraginkorra izan dadin neurri horrekin batera beste zenbait hartu behar dira, lege propioa garatu eta aplikatzetik abiatuta. Hala nola, etxebizitza hutsen eta erabilerarik ez dutenen erabilera soziala. Udalaren datuen arabera, kudeatu daitezken 3.557 higiezin huts daude. Alokairuko etxebizitza babestuaren Euskal Parke Publiko handi bat sortzea eta neurri eraginkorrak hartzea Eusko Jaurlaritzaren eta enpresa sustatzaileen arteko hitzarmenen bidez eraikitako etxebizitza babestuek hitzarmena amaitzean erabilera alda ez dezaten. Hala, espekulazio funtsek ezin izango dituzte eskuratu eta rentak ordaindu, ales izateagatik inor ere ezingo da atsegabetu bizitegi okerarik eman gabe. Horregatik guztiagatik honako proposamena egiten dugu. Bat, Getxoko udalak estatuko gobernuari eskatzen dio etxebizitzari buruzko estatu lege bat onesteko, erkidego autonomoen eta udalerrien eskumenen baitan garatu ahal izango dena. Etxebizitzaren funtzio soziala blindatu beharko du eta etxebizitza duin eta egokirako eskubidea benetan bete eta errespetatuko duela ziurtatuko du. Oinarrizko hornidurak eskuratu ahal izatea barne eta aurrekoari jarraikiz etxebizitzen alokairuaren merkatua arautzeko legeak egitea etxebizitza errentan emateko kontratuetako neurrigabeko prezioak. Saihestuko dituztenak prezioa kontrolatzeko mekanismoen bidez eta prezioen jaitsierak sustatuko dituztenak indarrean dauden kontratuetan, naiz etorkizuneko kontratuetan bereziki merkatuko tentsiorik handiena duten guneetan. Bi, Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio esarritako testuinguruan eta estatu
estatuko gobernuarekin koordinatuta, erkidegoetako eskumenak erabiliz eta etxebizitzaren euskal legean aitortutako eskubide subjektiboa oinarri hartuta, legezko eta arauzko mekanismoak garatzeko, beharrezkoak direnak, etxebizitzen alokairu merkatu arautzeko, aurrera egiteko. Errentamendu kontratatuetako gehiegizko presioak galaraziko dira presioa kontrolatzeko mekanismoen bidez, eta presioen jaitsierak sustatuko dira indarrean dauden kontratuetan naiz etorkizunekoetan. Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio alokairu sozial eta eskuragarriko etxebizitza parke publikoa handitzeko eta etxebizitza hutsak lagatzeko dauden legezko mekanismoak aplikatzeko. Getxoko Udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio pertsonek etxebizitzarako duten eskubidea defendatzeko neurri fiskalak eraginkorrak eta efizienteak martxan jartzeko hutsik dauden etxebizitzen funtzio soziala sustatzaldera. Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzarekin koordinatuta mekanismoak artikulatuko ditu udalerriko etxebizitzen alokairuaren merkatua arautzeko. Presioa kontrolatzeko mekanismoen bidez, neurrigabeko presioak galaraziko ditu errentamendu kontratuetan, eta presioen jaitsiera sustatuko ditu indarrean dauden kontratuetan naiz etorkizunekoetan. Horrez gain, etxebizitza hutsak alokatzeko pizgarriak esarriko ditu. OHZ-etan itxartutako errekargoa esarriko du edo etxebizitza parke publikoan dituko du. Creo que había una moción transaccional. Transaccional bat daukagu, bai. Zeharkako emendakin bat daukagu, bai, aurrera, nork irakurriko du. Irakurri, González jauna mesedez. Voy a leer la moción transaccional de EAJ eta PSeren mozioa etxebizitzaren alokairuari eta arautzeari buruz. Euskadik etxebizitza arloan estaldura sozial esanguratsua dauka eta halako politikak ezartzen jarraitu behar dugu. Eta etxebizitza politikak eraginkorrak izan daitezen, osoak eta koherenteak izan behar dira, eta denbora tarte zabal batean aplikatu behar dira. Horrez gain, eragile instituzional guztien implikazioa behar dute. Hori dela eta mozioa aurkezten dugu Getxoko Udalean onetsi dadin. Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio ekainaren 18ko 3/2015 etxebizitza legearen arauzko garapenarekin jarraitzeko eta alokairua sustatzeko politikak bultzatzen segitzeko. Getxoko Udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio gainerako 2 foru aldundiekin eta Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzan jardun dezan Euskadiko zerga koordinaziorako organoaren baitan eta formulak aztertu eta proposa ditzan etxebizitzaren fiskalitatearen arloko neurriak hartu ahal izateko. Horren zera izango litzateke etxebizitzaren alokairua ordaintzen dutenen kenkariak errenta mailaren arabera moldatu eta estatzea eta horrez gain etxebizitza alokatzetik eskuratutako errentak progresibitate printzipioaren mende jartzea. Getxoko Udala konpromiso hartzen du gaian eskumena daukaten instituzio guztiekin koordinatu eta lankidetzan aritzeko. Gazteen eta errentarik ahulenak dituztenen alokairu soziala bultzatuko duten politikak garatzeko asmoz. Si no es una propuesta de transaccional. Zeharkako proposamen bat da eta jakin behar dugu onartzen den edo ez, besterik gabe. Agradezco. Bai, erantzuna mesedez. Y que agradecemos la propuesta. Eskerrik asko proposamena egiteagatik eta nabarmendu behar dugu asmoa dagoela Eusko Jaurlaritzari eskatzeko araudik garapenarekin jarrai dezan. Hala ere, uste dugu diagnosi desberdina egiten dela mozioan eta aintzat ematen da badagoela estaldura zabala, kasu honetan Euskadi mailan, eta ez da aipatzen mozioaren funtsa, hau da, batera jardungo dugula presioa eragiteko etxebizitzaren euskal legea sustatzeko. Horregatik guztiagatik ez dugu onartuko, mila esker. Rechazáis. Ukatzen duzue, bai, ez duzuen onartzen. Ados? Espriella Anderea defentsa egingo duzu. Sí. Vale. Bueno, creo que para nadie es un secreto. Ez da sekretu bat, Unidas Podemosetik eta Elkarrekin Podemosetik luze daramagula honen alde lan egiten erakunde guztietatik alokairu etxebizitza bermatzeko segurua eta irisgarria. Horren adierazle da, joan den urteko otsailean, EAJak eta PSek izan ezik eta beste elkarte batzuekin batera, estatu mailakoak eta autonomia erkidego desberdinetakoak, sindikatu desberdinekin batera, adibidez, sinatu genuen kongresuan konpromiso bat proposamenak babesteko. Hala, adostutako manifestu bat idatzi zen estatu mailako etxebizitza lege bat esartzeko. Hala, etxegabetzeak ukatu nahi ziren legean, gizarte alokairuko parkea handitu nahi zen, alokairuak arautu nahi ziren, eta espekulatzaileak
aldesten dituen araudiarekin bukatzeko eskatu genuen. Horregatik mozio ekartzen dugu. Hori egiten ari gara Euskadi mailako erakunde guztietan, eta eskatzen dugu funtsean baterako jarduketa bat, erakunde guztien artean eta indar politiko guztien artean, estatuan PSOEk eta gobernu gehiengoak hausnar desan espekulazioaren inguruan eta etxebizitza lege berria susta desan, alokairuak behar bezala arautzeko. Horrez gain, Euskal erakundeetatik neurri guztiak hartu behar dira gure eskumenetatik abiatuta etxebizitzarako eskubide subjektiboa arautzeko eta burbuila saiesteko. Hala, orain premiazko egoera baten aurrean gaude eta horregatik premiazko neurriak behar dira. Hala, horregatik ez zaigu egokia iruditzen Eusko Jaurlaritzak, EAJak eta PSEek osatutakoa Euskal etxebizitza legea ez garatzea. Hala, horrek presio altua dakar gazteentzat Euskadin migratuentzat eta guraso bakarreko, kasu honetan ama bakarreko familientzat. Hala, horrela ez dago alokairu eskaintza nahikorik eta presioa gainera oso garestia da. Hala, etxebizitzarako sarbidea gizarte bazterkeriako faktore nagusia da. Alokairuko errenta batez beste 1.000 euro baino gehiagokoa da. Eta alokairuan bizi direnek errentaren 40% baino gehiago erabili behar dute alokairua ordaintzeko. Gurea da alokairurik garestiena duen 3. autonomia erkidegoa eta getxo lehenengo postuetan dago Euskadin eta horrela gazteentzako aukerak mugatzen dira. Horrela bere ametsak eta proiektuak atzeratu behar dituzte daukatelako bere gurasoen etxeetatik joateko aukerarik eta beste leku batzuetara joan behar direlako. Administrazioetatik eta deno kargu publiko bezala erantzukizuna daukagu. Hau da, saiestu behar dugu jendeak emantzipatzeko aukerarik ez izatea eta diru guztia alokairuan inbertitu behar izatea. Horretarako, neurri batzuk ezarri behar dira alokairuen merkatua beste jarduera bezala garatu ahal izateko. Zuzenean esku hartzeko, baldin eta testuinguruak hori eskatzen badu, eta hori ez da gure ideia, besterik gabe. Hori konstituzioak jasotzen du. Zaharkituta dago konstituzioa, baina puntu honetan jarduteko aukera ematen digu konstituzioak. Hala, etxe bizitza aipatu beharrean gasolina aztertuko bagenu, ikusiko genuke bere prezioa oso altua dela eta kasu horietan erakunde guztietatik telefonoa altzatuko luke. Beraz, oso logikoa litzateke ugasabetatik kesatzea, baina etxe bizitza sari garenean ematen du kezka ez dela hain handia. Eta ematen du erakunde hori ezaigula kezkatzen familiek egoera hau paratu behar izatea. Horren aurrean, ezin dugu onartu eta ezin gara ezer egin gabe geratu, ezin dugu esan etxebizitzaren estaldura handia dela Euskadin. Izan ere, emendakinean esan bezala, hori handitzen jarraitu behar dugu. Guretzat, hauze ez da nahikoa eta ez da onargarria geure burua asebetetzea. Datuek oso argi erakusten dute zein larria den egoera. Hala, gizarte eragileek eta sindikatuek esaten duten bezala, adibidez hipotekak eragindako plataformak esaten duen bezala, ez da kasualitatea EAJ eta PSE aurka egotea, etxebizitza legearen aurka egotea. Horrek kontrolatuko dituelako prezio espekulatiboak eta horrela ekimen pribatuak ezingo du aukerarik izan, ez du aukerarik izango espekulatzeko. Hala, kutxa batean sartuta dago legea, ematen du boikot bat egiten zaiola, ez delako onartzen eta ez delako aplikatzen. Horrez gain, gure udalerrian, alokairurako laguntzak ematen dira, baina 3 urte daramatzate eman gabe eta azkenengo informazio batzordean galdetu genuen eta esan ziguten stand-by hori egin dela ez dagoelako gaitasunik hori egiteko ez dagoelako etxebizitza teknikaririk. Hala ere, esaten da, heltzean hori izango dela egin beharreko lehenengo gauza. Horrek erakusten du ez daudela kezkatuta gazteekin eta alokairuarekin. Laburbilduz, elkarrekin getxotik uste dugu beharrezkoa dela etxebizitza legeak alokairua aztertzea eta udalei eta erakundei tresnak ematea alokairua arautzeko, merkatua kontrolatzeko eta tentsioa duten gunea kontrolatzeko. Ya termino. Bukatzera noa, lehentasunezkoa da etxebizitza legea onartzea. Duina den etxebizitzarako sarbidea berma dezan. Hala, 40 urte daramatzagu horrelako legerik gabe eta araudi esparruak ez ditu aldesten horrelako neurri onuragarriak alokairurako. Hala, beharrezkoa da Espainiako estatuak anomalia izateari ustea. Ez duelako neurririk jarri gehiegizko presioi dagokienez. Uste dugu batera lan egin behar dugula. Mesedez. Gracias. Eskerrik asko. Sozialistok oso ondo ezagutzen dugu etxebizitzaren arazoa Euskadin. Hala,
Guk esarri ditugu etxebizitza politikaren oinarriak, gaur egun aplikatzen denaren oinarriak, guk geuk esarri ditugu Euskadin. Hala, Euskadi erreferentea da Espainian etxebizitzaren eremuan, eta ispilu horretan begiratzen dira beste erkidegoak eta estatuko gobernua. Izan ere, gure etxebizitza legea dugu, eta progresista da lege hori, eta aitzindaria ere bai estatuan, Espainian. Hala, neurri asko har daitezke alokairuaren prezioak kontrolatzeko, eta horiek dagoeneko daude martxan Euskadin. Gure legeak etxebizitzarako eskubide subjektiboa onartzen duelako, eta Europako oso lege aurreratua delako. Hala, progresistak izateko integratuak izan behar dira eta koherenteak izan behar dira eta denbora tarte zabal batean aplikatu behar dira. Eta aldi berean eskaintzan eta eskarian jardun behar da. Eta promozio eta pizgarri neurriak bestelako muga batzuekin kombinatu behar dira. Arazoa ez da inbeste alokairuaren prezioa, hori bada, baina horrez gain ez dago alokairu eskaintza handirik. Etxebizitzak guztien 3% bakarrik ez da erabiltzen alokairurako, eta horretan ari gara lanean. Hala, eraikuntza berriekin eta hutsik dauden etxebizitza berriekin, ia 26.000 ditugu. Eta 15.000 Eusko Jaurlaritzak kudeatzen ditu. Hala, 2021ko amaierarako beste 6.000 hartu nahi ditugu hutsik dauden etxebizitzak hartzeko bizigune programaren bidez. Horrela, laguntza bat izango dugu hutsik dauden etxebizitzen dekretua onartuko delako urte honetan, eta horrela zigortuko dira hutsik daudenak kanoi ekonomiko batekin. Izan ere, nahitaezko alokairua esar daiteke, eta desjabetzeak eman daitezke, eta etxebizitzak desjabe daitezke baldin eta ez badute bere gizarte funtzio hori betetzen. Horrez gain badaukagu beste sistema bat etxebizitzarako prestazioak emateko, alokairua ordaindu ahal izateko, eta hilero, Euskadiko 30 familiak baino gehiago horiek erabiltzen dituzte, eta horiek eguneratuko dira 2022ko. Horrez gain, erreforma fiskal bat proposatu dugu. Horretan, PFZ-aren obariak esartzen dira, errenta txikiak dituztenentzat eta zigorrak egongo dira hori gainditzen dituztenentzat. Hala, errentadunen kasuan indartuko ditugu kenkariak kolektibo batzuentzat, adibidez, familia ugarientzat eta gazteentzat. Hala, gazteek lehentasunezko arreta behar dute, eta hori pentsatzen dugu guk. Hala, neurri espezifikoak esarri ditugu gazteek alokairurako sarbidea izan dezaten, eta horien egin dugu Euskadi mailan. Gaztelagun abiarazi genuen 2019an laguntza ekonomikoak emateko alokairua ordaintzeko, eta 2 urte hauetan 2.000 gazteek baino gehiagoko horiek erabili dituzte. Gaztelagun oso programa aitzindaria da, eta laguntza horrek egonkortasuna eta segurtasuna ematen die onuradunei. Hala, Espainian ez dago horrelako laguntzarik. Hau da, ez dago gaztei horrelako aukerarik ematen dien laguntzarik. 3 urtez jarraian alokairua ordaindu ahal izateko. Hala, zuzkidura bizitokiak eraiki nahi ditugu eta hori bultzatzen dugu. Bereziki dago pentsatuta gazteen emantzipazioa bultzatzeko. Eta hori horrela da, dakizuen bezala, bizikidetza unitate txikientzat diseinatutako pisuak direlako, txandakatze sistema dutelako izan ere, alokairu bakarra baimentzen da 5 urterako. Eta horregatik errazten du emantzipazioa. Hala, 2019tik badago lehentasunezko kupo bat, 40%koa promozio berrietan eta bigarren esleipenetan, Eusko Jaurlaritzaren alokairu parkean. Beraz, Euskadi gizarte estaldura dauka etxebizitzaren eremuan, eta ez dago horrelakorik Espainian. Hala, bide luzea daukagu egiteke, nola ez, bai, hala da. Baina gai honetan ez dago errezeta milagrosorik, ez da efektu kolperik. Besterik gabe lan egin behar dugu, koherenteki, eta horretan dihar dugu. Getxon ere bai, etengabe esan dugu, eta hori islatzen du gure gobernu akordioak. Arazoa hori dela, hau da, gehien kezkatzen gaituen arazoa da etxebizitzarako sarbidea lehentasun bat da gobernu honentzat, eta horretan gaude lankidetza esparru batean Eusko Jaurlaritzarekin. Mila esker. Eskerrik asko. Bildutik, Ijarrobia Andrea. Eskerrik asko. Bueno, ados gaude mozioak adierazten duenarekin. Sarri azaldu dugu gure herrian dagoen etxebizitza arazoa urteetako politiken ondorio lasgarria dela, baita gaurkoa politiken isla ere. Izan ere, merkatua etxebizitza politikaren erdigunean jarri izan da, eta gaur egun ere, horrek utzitakoak, horrek ekarritakoak bizi ditugu. Alde batetik, gazteen exodoa, azken 10 urteetan maneiatzen ditugun datuen arabera 10.000 gazte inguru kalde egin behar izan dute beraien herritik, Getxotik. Gaur egun, Getxoko alokairuzko etxebizitza babestuen parkea gure herrian, hutsaren hurrengoa da.
155 etxe bizitza. Jarrubia Anderea, itxen momentu bat igual, ez da ondo entzuten. Aurrera. Eskerrik asko. Bueno, esaten nuen bezala, merkatua etxebizitza politikaren erdigunean jarri izan dela urteetan, eta gaur egun sufritzen ditugu horrek ekarritakoak. Alde batetik, esaten nuen gazten exodoa, azken 10 urteetan maneiatzen ditugun datuen arabera, 10.000 gazte inguruk utzi behar izan dute Getxo. Gaur egun gainera, Getxoko alokairuzko etxebizitza babestuen parkea hutsaren hurrengoa da, 155 etxebizitza dauden momentu honetan, eta hoiek 2031an etxebizitza parkearen parte ez dire izango, utziko diote izateari. Zergatik, esku hartze zuzena izatetik, edo behintzat udal eskumena izatetik, pasako dira esku pribatuetara. Beraz, zergatik egoera, galdetuko dute bere herria utzi behar izan duten gazte asko. Eta sentitzen dut, baina harritzen nauena da, benetan Euskadi eredugarri azaltzeak. Benetan, mina ere egiten dit. 30 urte bataz besteko emantzipazioaren, 30 urte dira, hain zuzen ere gazteak 30 urte bataz beste emantzipatzen dira. Hori baldin bada eredugarri, uste dut, eredugarritasunaren kontzeptu oso ezberdinak ditugula hemen. Desde luego, 30 urterekin emantzipatzea eta esatea Euskadi eredugarri dela etxebizitza politikan, mina ere eragiten du tripetan. Baina, zergatik egoera hori, bada, erantzuna oso erraza da. Errentagarriagoa delako, esku pribatuetan ustea etxebizitza horiek, hori baita merkatuaren logika. Hori da, udal honek urteetan egin duen politika. Hala erakusten digute datuek. 2000 urtetik 2012 eraikitako 1972 etxebizitzetatik 394 etxebizitza babestuak ziren, hori bai, salmentazkoak. Gaur egun etxebizitza babestu batek bete beharko luken funtzioa, ez du etxebizitza bakar batek ere, garai horietan, eraikitako etxebizitza bakar batek betetzen. 394 etxebizitza, hain zuzen ere. Bai, noski uste dugu prezioa, alokairuaren prezioa legez mugatu behar dela, etxebizitza eskubide subjektiboa delako, edo nork izan beharko luken oinarrizko eskubidea delako, baina hori ere modu askotan udalaren eskumenetik sustatu daiteken neurria da. Eta nola, ez? Nola eragin dezakegu azken batean gure herriko alokairuaren prezioan. Uste dugu neurri ezinbestekoa dela alokairuzko etxebizitzan parkea sortzea. Sortzea eta egonkortzea. Ez sortzea gero desagertzen joateko. Eta ez edonola. Uste dugu modu zuzenean kudeatu beharreko parke bat dela. Epe ertain luzera begira Getxoztarren aldeko apostua egiten duen parkea. Eta esango duzu ez dagoela baliabide nahikorik. Dirutza han eta hemen zautzen duzuen bitartean. Bitartean, esan dudan bezala, Getxoko belaunaldi gazteenak Getxotik kanporatu dituzue. Kanporatzen ari zarete. Eta zuei begiratzen dizuet, zuek ari zarete agintean. Bitartean, horren trukean, eskuratze ahalmen handiagoa daukaten herritar adinduak etortzen dira. Baina zuok ari zarete, gazteak beren herritik kanporatzen. Herri honetan 40 urtez baino gehiago gobernatzen, ibili zaretonok izan zarete egoera honetara ekarri gaituzuenok. Izan ere, etxebizitza politika merkatuaren logikapean lerrokatu duzue, eta perspektibari gabe edo diruaren perspektiba sobezan da gobernatu duzue. Beraz, gainera, lotzagarria da, gure ikuspegitik behintzat, aurkeztu duzuen mozio, zeharkakoa. Inondik inora ez ditu jasotzen konpromiso zehatzak.
berez, irakurri eta irukurri ibili naiz, eta uste dut dagoeneko hau dela egiten duzuena, edo behintzat egin barko zenuketena, bai Eusko Jaurlaritzarekin, Jarrubi baita Foru Andrea, Aldundiarekin. amaitzen Eta mesedez. bukatuko dut, bakarrik esan da. Ados gaude administrazioek beste eskubideen babesarekin edo bermatzearekin egiten den bezala esku hartu behar dutela etxebizitza eskubidea bermatzeko. Eta ez soilik diskurtsiboki, ze diskurtsiboki eta paperak dena eusten du, baizik eta praktikan. Egoera aldat. Eskerrik asko, Jarrubi Andrea, Partido Popularretik, bai, Gonzalo Orekelika jauna, zeurea da hitza. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenengo hitzaldi honetan ez dugu aipatuko mozioa batez ere puntu batzuetan. Beste erakunde batzuk aipatzen dira, Estatuko Gobernua, Bizkaiko Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Horretarako diputatuen kongresua, Eusko Legebiltzarra eta Batzar Nagusiak daude. Eta horregatik ez ditugu aipatuko. Hala, eskatzen da udalak mekanismoak egikaritzeko etxe bizitzak jartzeko alokairuan zifrak hor daude, eta bai, ados gaude EH Bildurekin, arazoa hor existitzen da. Hala, zailtasunak daude, hau da, herritarren parte batek, zailtasunak ditu, batez ere gazteek, alokatzeko pisu bat getzon. Eta ez dugu hori ukatuko, organismoek datuak eman dituztelako, eta esan dutelako presioak igo direla alokairuan, baina gure ustez, neurri honek ez du konponduko arazoa. Izan ere uste dugu are gehiago larriagotuko duela, eta ara badaude adibideak. Hala, zergatik igo dira presioak eskariaren eta eskaintzaren legeagatik. Eskari handia da eta eskaintza oso txikia. Hala, hiri guztiek mugak jarri dituzte, edo batzuek mugak jarri dituzte gizarte alokairuan, eta horrela eskaria handitu da. Hori ez da txarra baldin eta konpentsatu ahal bada eskaintzan diagoarekin, noski. Hala eta guztiz ere, proposamen bat egiten dut gaur, Elkarrekin Podemosek, eta honekin eskaintza areagotu ez ezik, aurkakoa ere sortuko litzateke. Hau da, are gehiago murriztuko litzateke eta presioa ez litzateke murriztuko naiz eta mugak esarri. Eta zergatik egongo da eskaintza txikiagoa? Parisen gertatu zen arrazoi berberagatik. Hala, alokairua mugatu zen Parisen eta hori gertatu zen. Pisuen jabei ezien konpentsatzen alokatzea. Eta horregatik erabaki zuen alokatzeari ustea. Hori gertatu zen Parisen eta 15% murriztu ziren bertan alokairurako etxe bizitzak. Hala, neurri hau abian jarri zen Berlinen ere bai, Alemanian, eta pisuen 70%ak legeak esarritakoa baino presioa altuagoa zuen, eta orduan eskaria 30% jaitsi zen. Ez dugu uste getxo salbuespen bat izango denik. Hala, ez dugu uste presioak egonkortuko direnik alokairura bideratzeko. Eta ditu askok esaten dutena zera da, eta ez dut nik esaten. Hala, mugatzen badira presioak, beti dago beste aukera bat, ben ordaintzeko, diru beltzean edo bestela esan da, nahi duzuen bezala. Eta hori ez da oso onuragarri izango ogasunarentzat. Hemen aipatu dira azkenengo 40 urteak, eta bai, hori baino lehen alokairua mugatzen zen. Eta horiek ziren errenta zaharrak, Frankoren garaikoak. Eta zer gertatu zen garai horretan pisu horiekin? Adibidez, mugatuta zeukaten ez presioa jabeek ezin zituzten gastuak ordaindu. Eta horren ondorioz, ez ziren hobekuntzak egiten pisu horietan. Bestalde, aukera asko egon litezke. Beste araudi berri bat egin beharrean, beste gauza batzuk egin litezke. Hala, presioak igo litezke. Zergatik, jabeek berme batzuk izan nahiko lituzketelako. Eta presioak igotzeari dagokionez, Berlinen adibidez, 2005ko ekainetik, hau da, orduan indarrean sartu zen araua, eta ordutik ona, alokairuak 36% igo dira. Badago beste alderdi bat kezkagarria dena, guretzat. Hala, zailtasunak izango genituzke presioa mugatzeko etxe bizitzen ere muan. Hala, etxeen balioa oso desberdina izan daiteke presio berean egon arren. Nork esartzen du presioa? Udalak? Kontuan hartuta, udal honetan dagoen kaosa hirigintzaren eremuan eta etxe bizitzaren eremuan eta hilabeteak behar direla lizentziak emateko, aretako tanatorioaren kasuan izan ezik, uste duzue azkarragoa izango dela hau egitean, guk ez dugu ikusten benetan. Hala, hirigintzaren eremuan eta
gobernu taldearen desidiari eta lanik ezari esker, egoera hobetzeko, egin behar dena da promozio berrietan jardun. Adibidez, Sarriko Bason eta Ormasan promozio berriak abian jarri behar dira. Horregatik, udalak arindu behar ditu promozio horiek, besterik gabe. Hala, adibidez, Getxon, promozio horiek ez daudenez, ez dago eskaintza nahikorik etxe bizitzak erosteko edo alokatzeko. Laburbilduz, eskaintza murriztuko litzateke eta ziurazki beltzean ordainduko lirateke alokairuak, ez lirateke hobekuntzak egingo pisuetan, presioak areagotuko lirateke eta zailtasunak egongo lirateke funtzionatzeko. Hori gertatu da beste leku batzuetan, besterik gabe. Horregatik guztiagatik, naiz eta etxebizitzarako eskubidea defendatu nahi dugun Getxon eta leku guztietan noski, aurka bozkatuko dugu. Zergatik? Uste dugulako proposatzen denak ez duela arazoa konpontzen. Ez hori bakarrik. Larriagotuko lukeelako, mira esker. Eskerrik asko. González jauna, zeurea da txanda. Sí, bueno. En cuanto a... Es importante... Garrantzitsua da administrazioen betebeharrak ez nahastea etxebizitzari dagokionez. Jabetza, eskubidea eta alokairuen arauketa gauza desberdinak dira. Horiek desberdin arautzen dira egungo araudian. Hala, eskumenei dagokienez, eta Carmenek esan bezala, eta besteren batek esan bezala zioen azalpenean, gogoratu behar da, etxebizitzaren eskumena esklusiboa dela. Hala, legeria hor dago, eta ziurazki estatuko legeriarik aurreratuena dugu. Hala, legeria eredugarria da, ez politika. Legeria da eredugarria, ez politika, baina legeria bai, bada eredugarria. Eta, lege honekin politika eredugarria egitea gustatuko litzaiguke. Hala, etxebizitza duin baterako eskubidea bermatu nahi da legeriarekin. Eskubideak eta betebeharrak arautuz noski. Lege hau lehenengoa da eta itzindaria da. Eta hor jasotzen du etxebizitzaren gizarte funtzioa eta ez jabetzarena. Hala, etxebizitzarako eskubidea bete behar da eta bermatu behar da eta zehazten dira helburuak horrela eskubide hori betetzeko. Hala, eskumen desberdinak jasotzen dira planifikatzeko etxebizitzaren eremuan, bizitoki sistemaren modalitateak, babes publikokoak eta horien araubide juridikoa, esku hartzeko araudiak, hiriguneetan eta landaguneetan esku hartzeko, finantzen arauketa, etxebizitzen gizarte funtzioa eta ikuskaritza eta zehapen sistema. Hortaz, legeak aukerak ematen ditu eskubide horiek eta betebeharrak aplikatzeko, etxebizitzaren eskubide subjektiboa betetzeko eta gizarte funtzioa bete ahal izateko merkatuan esku hartu beharrean. Hori gatazkatsua izango litzateke, baina ez hori bakarrik. Sino que induciría a no pocos conflictos. Gatazkak eragingo lituzke gainera lege mailan. Etxebizitza legeak ez du aurre ikusten merkatuan esku hartzea. Zergatik, uste duelako mekanismoak daudela gaur egun neurriak ezartzeko eta horrela bermatu ahal izateko etxebizitzarako eskubide subjektiboa. Hala, babes publikoko etxebizitzaren parkea egin behar da jasangarritasun ekonomikoaren ikuspegitik. Horrela, parke hori definituko da hirigintza ikuspegi global batetik, ekitatearekin, progresibitatearekin eta kostu guztia kontuan hartuz, eraikuntza mantentze lana eta bizitza zikloaren amaiera. Horrela, arazorik ez eragiteko etorkizuneko belaunaldiei eta jasangarritasuna bermatzeko politika publikoetan. Horregatik guztiagatik uste dugu eskumenen barruan arauketa garatu behar dira horrela etxebizitzarako eskubidea betetzeko, baina beti ere jasangarritasunaren ikuspegitik eta printzipio hori kontuan hartuz eta bestelako eskubideekin bat etorriz. Eta guk uste dugu mozio honetan ez dela hori jasotzen. Eskerrik asko, González jauna. Eta bigarren txanda. A ber, Uribe de la Espriella Andrea. Bai? Txanda. Vale, muchas gracias. Bueno, por empezar, Hasteko, Alderdi Sozialistak zein EAJak esan dute etxebizitzaren euskal legea dugula ezagutzen dugu eta bai, existitzen da, aurrerakoia da. Hori hala da. Baina
Horren araberako politikak gauzatzen ez badira, ez da nahikoa. Eta hori gertatu da, etxe bizitzaren lege horrekin. Bai badakigu hor dagoela, badakigu nola garatzen den, baina uste dugu ez dela erabiltzen ari eskubide subjektiboa bermatzeko. Izan ere, Euskaldunek haien soldataren ia 60 bideratu behar badute alokairu ordaintzera, ez gara eskubide subjektiboa bermatzen ari. Eta alokairu duina lortu ahal izateko, ez da nahikoa hemen denak esatea, horren alde gaudela, defenditzen dugula eskubide hori, baina tresnak jarri beharko ditugu alokairuaren burbuila horri aurre egiteko. Plan demagogiko bat dugu aurrean, emantzipazioarezko oinarrizko errenta funtzionatzen ez dela erakusten duena, eta kasu honetan, irizpide batzu daude programara sartzeko eta gazteginak kanpo geratu ziren. Laguntza honek ez zuen eragin handirik izan, eta 6.000 gaztietatik urrun gertatu zen. 5 milioiko partida zuen laguntza honek, eta 1.667 gaztek 250 euroian jaso zituzten, baina esango dira zuen nork ordain dezaken diru horrekin. Beraz, gure ustez, irtenbidea ez dator honelako erabakiekin. Irtenbide integralak behar ditugu etxe bizitza parke bat sortuta, irisgarriago eginda, eta berriro diot. Etxe bizitzarako eskubide subjektiba bermatuz, eta horretarako bai ala bai, alokairuaren burbuila deserestu behar da. Pena da EAJ eta Alderdi Sozialista babesa ez ematea gaur. Eta haiei ondo iruditzea, eskubide subjektibo hori Euskadiko pertsona guztientzat benetan ez betetzea. Izan ere, badaukagu bai lege hori 3/2005koa, baina hori behar bezala sartzeko neurri eraginkorra behar ditugu udaletatik. Bestalde, garrantzitsua da azpimarratzea, EH Bilduk esan bezala, eta bide bateaz eskerrik asko babesa emateagatik, badakigu guztio baterari garela honetan, eta hala egiten jarraituko dugula, ahalik eta moduriko berenean, baina egia da getxon, gazte horiek ezin dutela emantzipatu eta espulsatuta sentitu dira. Eta benetan tristea da ikustea getxon zahartzen ari dela biztanleria, ez dela gazteentzako hiria ezin dutelako alokairu ordaindu. Eta askotan pentsatzen du galdetu behar zaiela ea hemen jarraitu eta ea gustatuko litzaideken. Eta ez da raroa kontrako bozka ematea gainerako kasuan. Ez genuen bestelako erabakirik espero, baina zera diogu. Neurri eskasa ditugu gaur, etxe bizitza hutsaren arazoa konpontzeko, burbuila apurtzeko, eta ondorioz, etxe bizitza sail guztietan horixe da egoera EAJ indarrean dagoenean, edo boterean dagoenean. Eta etxe bizitza babestoren politika publikoak ez dira nahikoak. Eskerrik asko. Díaz Anderea. 30.000 personas. 30.000 pertsonak jasotzen dute laguntza hau hilero. Uribe de la Espriella Andrea. Zifra gorantz joan behar da bai, baina kontuan hartzekoa da, kontutan izan da programak indarrean daraman denbora. Berdintasunik ezaren arazoa etxe bizitza arloan ez da ejemplarra Gijarrubi Anderea ez. Baina etxe bizitzan legea eta bestelako neurriak Eusko Jaurlaritzarik hartutakoak eta udalerritaraino heltzen direnak, udalekin lankidetzan, horiek behar ditugu. Esfortzua mantendu behar dugu. Eta horretan lanean, modu koherentean lanean jarraitu behar dugu, behar ditugun emaitza lortzeko. Eskerrik asko. Bildutik, Gijarrubi Anderea. Bai. Nik esaten dut eredugarria, zure hitzak hartu ditut, ez besterik. Eta bai, legea ondo dago, eta gogoratzen dizuet 2015ean EH Bilduren aldeko bozkekin onartutako legea izan zela, EAJak eta Alderdi Popularrak kontran bozkatu zuten. Baina legea ondo egon daiteken arren, eta legedia ona izan daiteken arren, ez badugu garatzen ez du ezertarako balio, eta hori da erronka. Eta guk hor zeregin gitxi daukagu.
udal gobernuan zaudeten zuok, zarete ere Eusko Jaurlaritzan zaudetenok. Beraz, zuen eginkizuna da lege hori garatzea. Edo behintzat, onurak ekartzea etxebizitza politikari edo hori, bai. Gaztelagun aipatu da, gustatuko litzaidak ekartzea, ze gaztelagun badirudi, ez dut uste panazea bezala azaldu duzuenik, baina, gaztelagun programak ez die erantzuten getxostarrei. Zergatik, bertan azaltzen diren neurriak eta baremoak ez direlako getxokoak. Ez diote erantzuten getxoren errealidadeari, beraz, guri edo getxoko gaztei mesede gitxi egiten die. Eta besterik gabe, uste dut asko dagoela egiteko eremu honetan, eta bideo honetan jarraituz gero, ekarriko dena edo etorkizunean izango duguna izango dela gero eta getxo zaharrago bat, non gazteek alde egin behar duten, jarraitu behar duten alde egiten, eta horrek dakarren guztiarekin. Guztiarekin. Eskerrik asko. Bai? Partido Popularretik ez. Eta Eusko Alderdi Jeltzaletik, González jauna. Sí, bueno, yo lo único que veo que siguiendo con el símil de la burbuja... Burbularen kontu hori berriro helduz, legonen helburua izan da, ez da izan burbuia handitzea txikitzea baino. Burbuia bat esplotatzeak badarka gero arazorik lege arloan eta bestelakoetan. Beraz, lege honekin nahi duguna da burbuia txikitzea eta lokairu merkatua eta oro har etxebizitza merkatua iraunkorra eta eutsia izatea. Ez handitzea edo kerrera joatea. Zergatik, azkenean, udal ogasunak, administrazioko ogasunak, horrela mantendu ahalko du iraunkortasun politika. Besterik ez. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, Partido Popularra, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honekin beraz, 70. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa. Bai? Bai, iragarpena abizu bat. Ibon Rodríguez badoa etzeraz, Bizkarreko minarekin egonda goizetik eta topera heldu da. Beraz, jakin dezazuen alde egin duela horregatik. Bale, espero dugu hobetzea Ibon Rodríguez jauna. Aurrera egingo dugu. Idazkari jauna, apuntatu duzu? Bai, bale. 70. puntua beraz, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa CO2 neurtzea eraikin publikoetan eta ikastetxetan. Uribe de la Espriella Andrea. Moción por la medición del CO2 en edificios públicos y centros escolares. Zero kutsadura arriskoa ez da existitzen, hala ere, evidentzia zientifikoek diote COVID-19 kutsatzeko arrisko handiagoa dela barruko eremuetan, kanpokoetan, baino izan ere jendez betetako barruko espazioetan CO2 kontzentrazio handia egon ohi da, bertan dauden pertsonek jariatutako CO2aren ondorioz. Eraikin publikoetan eta ikastetxeetan, maskarak eta gel hidroalkoholiko erabiltzeaz gain, airea berritzeko espazioak sarria aireztatzea ezinbesteko bilakatu da. Hartara, espazio horiek osasungarriagoak eta seguruagoak izango dira. Hala adierazi du OME gaixotasunen kontrol eta prebentziorako Europako zentroak, Espainiako Pediatria Elkarteak, CSIC-ek eta gure Eusko Jaurlaritzako osasun saila berak. Leihoak eta ateak irekitzea deserosoa izan daiteke bereziki eguraldi txarra dagoenean. Konfort termikoarekin, zaratarekin eta arekanpotik datozen elementu kutsatzailearen areagotzearekin lotutako arazoak ekar ditzake horrek. Beraz, karbono dioxidoa neurtzeko tresnak eraginkorra dira airearen kalitatea neurtzeko eta airea berritzea noiz den benetan beharrezkoa jakiteko. En Getxo, durante los últimos meses, también hemos tenido... Getxon ere, azken hilabeteetan zehar konfinatutako ikasgelen kasuak izan ditugu eta udal eraikinetan erabilera eta dukiera mugak ere bai. Ikasteko gelak, kiroldegiak,
Hori dela eta elkarrekin getxok uste du ez dagoela soberan COVID-19 kutsatzeko aukera murrizten laguntzeko prebentzio eta segurtasun neurri osagarri bakar bat ere. Are gehiago aintzat hartuta osasun publikoa ari garela. Horregatik guztiagatik, honako aurkezten diogu udalari. Bat, Getxoko udala konpromiso hartzen du karbono dioxidoa neurtzeko gailuak eskuratzeko eta beharrezkoa balitz aireztatzeko edo aira garbitzeko ekipoak ere bai, eraikin publikoetan erabiltzeko, bereziki Getxoko ikastetxe publikoetako ikasgeletan. Airearen bidez COVID-19 kutsatzeko aukera murrizteko tresna osagarriak izango lirateke. Bigarrenik Getxoko udalako eskatu nahi dio Jaurlaritzari posible diren erraztasun guztia jartzea udalen esku COVID-19 airearen bidez kutsatzeko arriskua murrizteko aipatutako ekipoak eskuratu ahal izaten. Por vía aérea. Bueno, procedo a defender la moción. Defendatuko dut mozioa. Gure udal taldetik uste dugu esfortzu gehiago egin behar ditugula COVID-aren aurkako borrokan, segurtasuna eta osasuna bermatzeko getxostarren artean. Horregatik, eta hiri eta gizarte modura aurrera egiteko gure udal taldetik neurgailu hauek erostea proposatzen dugu eta beharrezkoa bada airea garbitzeko ekipoak ere bai ventilazio behar izana kontrolatzeko ikastetxeetan eta antzeko eraikin publikoetan. Honek osasun hobetuko du eta kutsadura aukerak murriztuko ditu, aire bidezkoak behintzat. Urtebete baino gehiago daramagu virus honen aurkako borrokan, ezagutzen joan gara nola funtzionatzen duen eta gero eta informazio gehiago daukagu egin beharrekoaren inguruan. Informazio hori aprobetxa dezakegu gure borrokan. Orain, informazio horri esker badakigu transmisio gehiago egoten direla aerosol bidez, airetik, gainazaletik baino. Mozioan azaldu bezala, zero kutsadura existitzen ez dela dakargu gogora, eta esaten da barnealdeetan gehiago kutsatzen dela COVID-a kanpoaldeetan bainoa. Espazio itxietan CO2 gehiago dago, oso kontzentrazio alto daude, eta horregatik oinarrizko neurria zein da, aireztatzea ahalik eta gehien. Horrela, neurri zehatzagoak hartu behar dira testuingurura egokitzen direnak, batez ere Getxoko ikastetxe publikoetako batetan kontutan izan da obrak eta kutsadoren inguruan dituztela eta trafiko gehiegi ere bai. Horregatik zehaztasunez jakitea bentana bat noiz idi behar den ezinbestekoa da. Era berean, ezaugarriak albidetzen badute, purifikazio ekipoak erosteko eskatu nahi dugu, espazioetako osasungarritasuna hobetzeko. Besterik gabe, lokal itxietan, segurtasun neurriak betetzen nahi dugu kutsadurak ekiditeko. Aireztatze segurua, gurutzatua, dinamikoa. Badakigu virusa airean neurtzeko gailuak ez daudela, baina badaude bestelako gailu merkeak proposatutakoak. Neurri horiek pandemiaren arira interesgarria dira, baina horrez gain oso ondo datoz etorkizuneko pandemietarako edo infekzio birikoetarako, griperako esate baterako. Horren beste uste dugu eztabaida faltsu bat eragin ordez, gure proposamena zilegiten edo esateko, kontuan izan behar dugula, hau homek ere badioela, osasun gonbendio askotan, eta batez ere kontuan izan zientifikoki babesa lortu duela Europako agentzia ezberdinen partetik, eta referentzia espezifiko hori nahi zenez gero, Science aldizkarian jada artikulu bat argitaratu zen, hainbat zientzialarirekin esanez aerosolak COVID-a kutsatzeko bide handia direla. Eta bainerako dokumento batzuk gomendiokin beteak egin zituzten. Beraz, proposatzen duguna da, haurren kasuari erreparatzea eta gazteenari. Izan ere, guretzat izan dira pandemiaren ahaztu handiak. Ikastetxetik atera, gero etxetan entzerratu, gero bez neurriekin eta bar beraz, haiek dira azkenengo lehentasuna farmazeutikentzat. Ez dezagun ahaztu aurra direla Getxoren oraina eta etorkizuna. Eta haien hezkuntzak badu zeregina etorkizuneko gizartean. Beraz, proposamen hau daukagu haien hezkuntza eta osasungarritasuna hobetzeko eta kontutan izateko euren bizitzan denbora gehien ikastetxetan ematen dutela. Amaitzeko uste dugu neurri hauek eraikin publikoetan eta ikastetxetan martxan jartzea borondate politiko kontua dela. Berdin denok ordaintzen duen edo nor jartzen dituen azkenean purifikazioak, Jaurlaritza edo udala. Berdin digu, baina uste dugu garrantzitsua dela udalak edo osasun sailak dagokionak edo Europako funtsen bitartez berdin da, borondatea erakustea eta egitea, eskerrik asko.
Eskerrik asko, Díaz Anderea. La propuesta que trae Elkarrekin Podemosek osoko bilkurara ekarri du proposamen hau neurgailua jartzekoa, baina eztabaidatu izan dugu beste espazio instituzional batzuetan legebiltzarrean edo beste udal batzuetan esate baterako. Da bertan izan dugu gure iritzaren berri mateko apeta. Uste dugu ideia interesgarria izan daitekeela, zalantzarik gabe osagarria da. Kontuan izan da bestelako neurri batzuk ere aplikatzen ari garela, baina neurri hau ez da panazea izan ere. Neurri hau gora bera gainerako osasun neurria, prebentzio neurria bete behar ditugu. Distantzia mantendu, eskuak garbitu, maskara une oro erabili eta taldeak sortu. Ikastetxe bakoitzeko, dobetasun da ikasgela bakoitzeko, aerosol bidezko kutsadurak ekiditeko. Horren bestez, bai, ondo dago neurri osagarri modura, baina gainerako neurriak ere bete behar ditugu. Bestalde egia da CO2 kontzentrazioaren neurgailuek abisatu egiten gaituztela, guk jakiteko noiz dagoen CO2 gehien, baina hau jakin dezakegu esate baterako zentro guztietan dauden protokoloen bitartez. Gelak aireztatzeko beharra ez bakarrik ikasgela aldatzean, baizik eta klaseak iraun bertartan ere aireztatzen ditute. Gu udal bezala eta koalizio gobernu bezala gomendio guztiak zorroztasunez beteko ditugu, eta baita neurri guztiak ere osasun arloko agintaritzek hala eskatzen dutenean. Eta neurri osagarriekin osatuko dugu jaurlaritzatik datozenean osakidetzatik zein hezkuntza sailetik. Momenturen batean agintaritza horietatik esaten badigute neurri osagarri hau hartu behar dela, baina arazorik gabe hartuko dugu. Gure eskumenekotzat jotzen bada, baina guk uste dugu osasun agintaritzak eskatu behar digula hau. Horregatik abstenituko gara. Eskerrik asko. Bildusola jauna. Bai, guretzat oso argi geratu da bai mozioan eta bai Karolinak egindako argumentazioan beharrezkoa izan daitekeela eta erabilera hori ekarri daitekela gure udalerrira. Gaur egun egoeran edozein ekintzan laguntzen du pandemiari aurre egiteko eta justu kasu honetan uste dugu ez dela oso ekintza garestia, ez dela hain zaila gure udalerrian jartzea. Gauza da, gaur egun hartzen diren neurrien artean beti dagoela debekua edo askatasunen urratzea, eta horrek guri asko kezkatzen gaitu, eta honek ez du inolako debekurik ekartzen, ez da askatasuna urratzirik. Hori, Podemosen proposamenak logika dauka, ez dator aipatutako hildo berdinetik, eta frogatua dagoen kontzeptu batetik dator. Airean dagoen CO2-ren kontzentrazioa indikatzaile ona dela espazioen egoera zein den jakiteko esana dago, eta erreminta ona izan daiteke kutsatze gehiago ekiditzeko. Beraz, horregatik mozioaren alde egingo dugu. Eskerrik asko. Partido Popular Elorza jauna. No. Alicia. Vale, zure txanda. Muchas gracias, señora. La aparición del coronavirus en nuestras vidas ha modificado... Koronavirusa gure bizitzetan agertu zenetik gure ohiturak eta guztia aldatu egin da. Eta oraindik asko dago deskubritzeko. Horregatik egoera berria sortuz doaz, metodo berriak, mehatxuei aurre egiteko tartean, eraikin publikoetan eta ikastetxetan CO2 pilaketak neurtzekoa dugu. Azken finean, adingabeak dira transmisore handiak COVID-aren kasuan, eta hietako asko ikastetxe askotan barruko airea ez da purifikatzen, 2008an horren harira arauak ezarri baziren ere. Gu bat gatoz Elkarrekin Podemosek azaldutakoarekin, aireztatze beharrarekin, izan ere leihoak irekita airearen kalitatea hobetuko dugu beti. Hala ere ezin dugu ahaztu, aireztatzeko neurri horrez gain, kontutan izan behar dugu temperatura aldaketa, kanpoko temperaturaren eta barrukoaren arteko aldea,
patioko zarata, eta beraz teknikoki demostratu da aireztatze naturala ez dela nahikoa, baliabide mekanikoak behar dira. Eta gauza da horrek denbora daramala jartzeko eta garestia dela. Beraz uste dugu neurgailu hauek homologatuak jarri behar direla, aipatutako espazioetan da gero mantendu egin behar direla. Diez Andreari zer esango diot? Neurgailu hauen lana da abisatzea. Eta nik uste hori ze behar dela, abisatzen digute airea ez dagoela ondo, eta orduan badakigu leihoak eta ateak ireki behar ditugula. Beharrezkoa dela. Getxoko Alderdi Popularraren ustez neurri hauek gomendagarriak izan daitezke erabilera publikoko beste loki batzuetan, jatetxeetan, gimnasioetan, eta ahaztu gabe beste neurri guztiak, maskara, gel hidroalkoholikoa eta distantzia. Neurri batek ez du bestea kanpo uzten. Bigarren proposamenean Eusko Jaurlaritzari eskaera luzatzeko eskatzen da eta hor atzerapena egon daiteke eta guk uste dugu hau orain dela asko egin behar zela. Gure gizartea ezin da baliabideen zain egon jakinda udalak aurrera ditzakela edo ordain ditzakela. Beraz, argi geratu da guk zer uste dugun. Babestuko dugu Podemosen mozioa. Neurgailuak erosteari buruzkoa, eraikin publikoetarako zein ikastetxeetarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna, zeure hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Komunitate zientifikoak eta osasun agintariek orain arte ez dute gaur egungo protokoloetan gailu horien erabilera sartu. Egingo balute, gure eskumenen esparruan lagunduko geruke Getxoko udaletik beti egiten dugun bezala. Airea behar bezala berrizteko neurririk eraginkorrena aireztapen naturala dela bat gatoz. Hala ere, uste dugu mozioaren helburua eremu horretan hobekuntzak eta neurriak identifikatzea jarraitzea dela eta horregatik gure botoa abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Bigarren buelta. Uribe dela Espriella. Zeure txanda. Mesedez, mozioaren arira laburtasuna eskatuko nuke eta denborak betetzea, ze denbora luze daramago hemen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, muy brevemente agradecer. Labur, eskerrik asko mandako babesagatik. Zera gogorarazi nahi dizuet. Momentu honetan badugu gidaliburu bat, gure bezalako udalerrientza lagungarria dena. Kasu honetan kontutan izan da lorategiak edo inguru osasungarriak hurbil ez ditugula leku publiko askotatik hurbil. Eta leihoak irekita izatea, azkenean egia da, kutsadura sartzen dela, zarata sartzen dela, beraz uste dugu airea garbitzea edo purifikadorak erostea ezinbestekoa dela kasu horietan. Zer eskatu dugu? Zientziak gomendatutako horretara egokitzea. Beraz berriro eskerrik asko eta hori da dena. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez, bozketara pasatuko gara beraz. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Aurkakoak ez daude eta abstentzioak Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honekin, azkeneko moziora pasatzen gara 71. puntura Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa udal egoitzaren terapia okupazionaleko zerbitzua mantentzea. Bai, Amiaba Andrea. Bai, eskerrik asko. Azken asteetan jakinarazi da udal egoitzak terapia okupazionalaren zerbitzuari uko egitea erabaki duela. Izan ere badirudi lehen egoitzako erabiltzaileen estimulazioa eta arreta areagotzeko beharrezko zerbitzu publikotzat jotzen zen hori orain bazterrutz daitekela. Eta are zerikusirik ez duten beste profiletako funtzio batzuekin ordezkatu. Hori guztia gertatu da abenduan. Duela 4 hilabete eskas egoitzako arduradun politiko nagusiak eta gobernu taldearen zati batek Bizkaiko Foru Aldundiarekin artean indarrean zegoen hitzarmena berritzeko sinatu zuen arren.
Hitzarmen horrekin berretsi egin zen Getxoko udal egoitza publiko bakarrean eskaintzen diren zerbitzuak mantentzeko aukera. Hoien hartan zegoen terapia okupazionala, ordura arte 3 langilek osatutako talde batek eskaintzen zuena. 2 terapeuta okupazionalaren zereginetan eta besteak psikologoaren zereginetan. Hitzarmen horretan araudi nagusi gisa jasotzen da uztailaren 30/26/2019 dekretua. Euskal Autonomia Erkidegoko egoitza zentroetako funtzionamendu arautzen duena eta argi jasotzen dituena lantalde bakoitzean bete beharreko ratioak. Animatzaile soziokultural baten lana eta terapeuta okupazional baten lana nahazteak argi uzten du zer nolako ezjakintasuna dagoen kasu bakoitzeko profil profesionalek bete beharreko lanaren inguruan. Eta hori gehien pairatuko dutenak, Getxoan dugun egoitza publiko bakarreko egoiarrak izango dira azken finean. Van a ser las y los residentes de nuestra única residencia pública de Getxo. Por eso estamos totalmente inadecuados. Hori dela eta guztiz desegokitzat jotzen dugu egoitzak zerbitzu hori kentzea erabaki izan ere, arreta zuzen hori ez da horren anitza eta osoa izango eta kalteak eragingo dizkie Getxok eskaini beharko luken zerbitzu publikoaren bermeei. Horregatik guztiagatik, honako aurkezten diogu osoko bilkurari. Getxoko udalak berreskuratu eta mantendu egingo du terapia okupazionalaren zerbitzua eta profil egokiak bideratuko ditu zeregin horiek gauzatzeko. Profil horiek zehaztuta daude abenduan Aldundiarekin sinatutako hitzarmenean eta Eusko Jaurlaritzaren egoitzei buruzko 126/2019 dekretuan. Jarraituko dut. Tal y como dijimos a la Junta Rectora, Artezkaritza batzarrean esan genuen bezala, bitxia da behintzat horrelako hausnarketa sakonaren berri edukitzea horrela gertatu ostean. Hala, langileak kalean ikusi ostean enteratzen gara. Hala, jakinaraz esaiek lanik gabe geratuko direla eta orduan enteratzen gara. Eta galderak egiten ditugu ez direlako erantzun. Zer nolako premia bereziak antzeman dituzte aldaketa hau eragiteko? Non dago idatzita prozesu hori? Non daude irizpideak, ondorioak edartzen diren erabakiak? Nortzuek hartu dute erabaki hau eta zein da bere profil profesionala? Ez esan berriro ere mesedez, soilik dela hausnarketa tekniko bat. Horrek oso erabaki politiko esanguratsuak ekartzen dituelako. Berriro ere aipatzen ditugu dokumentuak zorrotz jakiteko zein den arrazoia eta zer eskatzen genuen mozioan. Hala, beste pertsona batzuk ez zeuden eztabaidan joan den astean. Hala, Bizkaiko Foru Aldundia badauka gida bat eta hauxe da. Eta bertan, zerrendatzen dira 2008ko foru sareko baliabideak. Eta esaten da, argi eta garbi 160 zentro daudela. Eta horietatik 49 terapia okupazionala dute. Hau da, 150 baino gehiago. Eta Getxon, 7tik 6 badute zerbitzua Jesusen Bihotzaren egoitza barne. Hala ere, lizitazioan bakarrik bat, gizarte hezitzaile bat agertzen da. Eta, zentro horietatik badakizue zenbatek duten hezitzaile bat? Batek ere ez. Hala, gainera, gizarte hezitzaileen elkargoko dokumentu batek esaten du ez dutela horretan lan egiten, bere funtzioa soziokulturalak diren animatzaileenaren antzekoa izango litzatekelako. Horregatik galdetzen dugu berriro ere oraindik ez delako erantzun. Zein da esperimentu hau? Zer nolako erabaki tekniko justifikatzen du sinadura hau? Hala, gai hau defendatzearren, zorroztasunarekin eta dokumentu irmoekin berriro ere aipatzen dugu dagokion dekretua, uztailaren 30koa, egoitza zentroena, adinekoen egoitza zentroena EAen. Hala, bertan zehazten da argi eta garbi zeintzuk diren bete beharreko ratioak eginkizun bakoitzean. Eta bertan esartzen da 0, 1, 2 eta 3 mailetarako terapia eman behar dela. Hala, dekretuak definitzen duen lehenengo gauza da zentro guztiak arautu nahi direla, adinekoentzako guztiak. Helburu zehatz batekin. Bermatzea egoera horretan dauden pertsonei kalitatezko zerbitzuak jaso ahal izatea. Arreta zerbitzuak alegia. Hala, atalase txiki bat, gutxieneko bat esartzen da, arreta hori bermatzeko adinekoei. Hala, laugarren atalera jotzen badugu bertan betekizunak jasotzen dira eta oso argi ikusten dira ratioak egoiarrenak. Eta oso kuadro argi batek zehazten du zeintzuk diren ratio eta proportzio horiek. Lehen aipatu ditudanak. Eta ez da ezer esaten honen inguruan. Zein da gizarte hezitzailearen profila. Hala, zuek lizitazio bat kentzen duzue eta bertan dekretuak esartzen duena ez da jasotzen eta ematen du Getxon ratiotara egokitu beharrean ateratzen garela. Eta mantentzen ditugula, hori ematen du. Hala, zinegotzi arduraduna, egoitzaren zinegotzi arduradunak oneritzia ematen dio Aldundiari eta gustatuko litzaiguke jakitea eta planteatzea zer nolako
taldeek edo arduradunek eman dioten oneritzia zerbitzu honi. Orain, dekretuak okupazionala deitzen duena zerbitzu sozioedukatibo batekin estaliko da, eta horrek ez dauka zerikusirik zerbitzuarekin eta terapeutek ematen duten zerbitzuarekin. Hala, zalantzarik balego jakiteko dekretura atxikita dagoen, gure egoitza beste dokumentu argi bat dago eta denok ezagutzen dugu. Berria dena eta orain dela gutxi onartu dena. Abenduan onartu zen, Keltze Eigurenen eta Aldundiko diputatuaren artean, Sergio Murillo jaunaren artean. Eta bertan arautzen da lankidetza bi erakundeen artean 2021 baterako. Hala, klausulen artean, zalantzarik balego, badago 126/2019 dekretua, lehen aipatu dudana. Hala, zuek aurka egiten duzue, teknikarien aurka egiten duzue, elkarteen aurka egiten duzue, eta horiek dira espezialistak gai hauetan, eta ez duzue adostasunik bilatu, ez duzue oinarri teknikorik, ez da zientifikorik ere, eta horiek errasten dizkigute adibidez terapia okupazionaleko institutuak, eta beste erakunde batzuek, eta hitzarmenaren aurka zoazte orain, baita Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren aurka ere. Bertan, ez dira dokumentuetan aipatzen gizarte hezitzaileak. Laburbilduz eskatzen dugu zerbitzua mantentzeko, terapia okupazionaleko zerbitzua mantentzeko eskatzen dugu, profil profesional egokiekin, hain zuzen ere gutxieneko kalitatea bermatzeko zerbitzu horretan. Mila esker. Díaz Anderea. Voy a intervenir en este tema con... Gai honetan hitz egingo dut apur bat haserre. Izan ere, ematen du historikoki denbora honetan iluntasuna jartzen dela egoitzaren gainean. Hala, udal egoitza honetaz oso harro egon behar gara egiten duten lanagatik, ez da egia esaten. Gai askorengatik. Hala, mozio honetan zentratu beharko ginateke gauza batean. Egia esan, zertaz ari gara, ereduaren hobekuntzaz. Ez da inola ere ezer murrizten ari, mozioan esaten den bezala. Ez da inola ere inor kaleratzen ari. Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkeztu du eta nagusiki ez du aitortzen erakunde autonomoa, bere programak eta proiektuak antolatzeko erakunde gisa, bere eskumenen arabera noski. Beraz, eredu aldatuko da, eta oinarrituko da berrikuspenean etengabe hobetzeko. Hala, zerbitzu guztiak etengabe hobetu nahi dira, eta beti ere pertsonan zentratutako eredu batean oinarrituta. Orain arte psikogeriatriako zerbitzu bat geneukan, eta terapia okupazional izandatzen genuen zerbitzu bat geneukan. Hala? Ordutegi desberdinak zituzten, eta eredu aldaketarekin, hausnarketa baten ostean, hausnarketa tekniko baten ostean, proposatzen da esan bezala bi lote kontratatzea zerbitzu psikogeriatriko horrekin jarraitzeko eta eskuartze zerbitzua eta eredua hobetzeko egoitzan, zerbitzuak emateari usteko. Hala, orain arte ematen genuen eredua ez da egokiena baldin eta hobeto lan egin nahi badugu eta pertsonan zentratu nahi badugu. Hala, dinamizazio sozialeko eta jarduera garatzeko eredu bat behar dugu. Ez soilik terapia okupazionalean oinarrituta. Ez, horrez gain beste gauza batzuk eskaini behar ditugu eta gainera ordutegi horiekin euskaraz eta gaztelaniaz eskaini ditzakegu zerbitzu horiek eta orain arte ezin genuen hori egin. Esan bezala ez da murrizten 15% areagotu delako aurrekontua eremu horretan. Bestalde, ezin da inor kaleratu baldin eta ez badago kontratu harremanik. Esan bezala bigarren kapitulua da eta horregatik lan harremana, langile horien lan harremana hori da, bai, langile batzuk ez dute jarraituko profil hori ez dutelako eta mantenduko da bere enpresan, hau da, langileria hori mantenduko da bere enpresan beste zerbitzu batzuk emateko. Hala, hiruko arau horri jarraituz, bigarren kapituluaren bidez kontratazioak mantenduko genituzke. Guk erantzukizuna daukagu udaletik eta zerbitzurik onena eskaini behar dugu eta planteamendu bat egiten dugu zerbitzurik onena emateko eta oinarrituta dago hausnarketa teknikoko irizpidetan. Horiek barne hartzen dituzte terapeutiko okupazionala eguneroko jarduketetarako eta atasetarako eta hori jasotzen du pertsonan zentratutako ereduak. Eta eskuartze sozioedukatiboa hobetu nahi da eta ikuspegi zabalagoa hartu nahi da kontuan udalegoitzako erabiltzaileen premiei erantzuteko eta bere familiei erantzuteko profil profesional zehatz baten bitartez. Horregatik badaude lau funtsezko akats. Ez da aldundiarekiko hitzarmena betetzen, hori esan da, hori faltsua da, ez da egia naiz eta aipatzen dituzuen. Hitzez hitz izenpetzen dugu hitzarmen hori. Bigarrenik esan da murrizketak egiten direla egoitzan eta hori ere faltsua da, esan bezala
kontratazio kopurua 1,5 igo delako, besterik gabe. Hala, kaleratzen dira langileak udal egoitzatik eta esan bezala ez da egia. Ez da egia, ez dira kaleratzen ari eta horrez gain esaten da mozioan ez direla profil profesionalak ezagutzen eta bere eginkizunak ezagutzen. Ez dagoela ezagutzarik egoitza horretan, ez direla bere eginkizunak ezagutzen eta profil profesionalak ezagutzen. Ez, hala da, ez da horrela, esan nahi dut. Gero eta gehiago ezagutzen ditugu eta horregatik lan egin dugu zentzu honetan. Esaten da, ez dela kontuan hartzen gizarte zitzaiaren profila. Agian, esaten duzuna da, zuek ez dituzula profil profesionalak ezagutzen. Hala, pertsonan zentratutako eredua sari garenean, esan beharra dago, modan dagoela, eredu hau krisiaren ondorioz eta hori praktikatzen zen, baina inork ez zuen aipatzen pandemia baino lehen eta egoitzan abian zegoen dagoeneko. Zuek esaten duzue, teknikarien aurka goazela, elkarteen aurka goazela, ez dakit ondo ulertu duzu, baina zu zoaz irizpide teknikoaren aurka egia esan. Zuzendaritzak hause pentsatzen du eta nik uste dut egoitzak dagoeneko erakutsi duela bere gaitasuna. Eskerrik asko. Bai, Bildosola jauna. Bueno, berriro ere batzordean izan genuen eztabaida berdinekin jarraitzen dugu eta erantzun berdinak jasotzen ditugu honen inguruan. Mozioan esaten den bezala, Foru Aldundiarekin indarrean dagoen hitzarmen batean oinarritzen da zerbitzua, da terapia okupasionalaren zerbitzua. Azterkari batzordean esan zeniguten azterketa sakon baten ostean zerbitzua obsoletoa geratzen zela eta aldatzen zela, baina hori bai, naiz eta zuek esan azterketa bat eginda zegoela honen gainean, honen inguruan, honi buruz, astebete pasada eta ez dugu jaso azterketa horren informaziorik eta hori daukaguna, berriro ere informazio eza horrelako gaien inguruan. Gero esaten duzue, kontratuaren gainean, esaten duzue gastuak edo prezioa igo direla, baina esan zen duten horren ondorioa ondorioztatzen genuela errekortirik ez egoela, baina gogoratu behar dugu diru gehiago gastatzeak edo beste era batera esan da diru gehiago xahutzeak edo ez duela esan nahi, atzean errekortirik ez dagoenik eta ez naiz horren azalpenean sartuko gehiago, ez da zuek eta guk udalaren menpe kontratatuta dauden langileen izaeran daukagun kontzeptuaren ezberdintasunean. Ikusita dago segunetan orden udal langilea dela edo ez dela edo, bueno, eztabaida hori ja izan genuen azterkari batzordean. Azkenean hemen horrelako egoera askotan gertatzen den bezala, gauza bera gertatu da langileen kaleatzeak eta langileen kaleatzeak enpresa pribatuari atxikitzen dizkiozue azterkari batzordean esan zenuten bezala. Horrela esua garbitzen dituzue, baina kontratu guztietan, udal kontratu guztietan adierazten den bezala, zuon ardura da langileen baldintzan bermatu eta berauen eskubideen alde egitea eta ez duzu egiten berriro ere. Jaso ez dugun azterketa sakon baten ondorioz, kaleratuak izan dira langileak eta kasualitatez, edo ez dakit nola esan, goiti datorren sistemak edo hitzarmenak bakarrik getxon ematen ditu arazoak. Eta nik sentitzen dut, eta taldeak sentitzen du, baina oso arraroa egiten zaigu horrelako aitzakiak entzuteak. Horregatik eta guztiagatik Podemoseren mozioaren alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Bildosola jauna, eta PP-ren aldetik zeinek irakurtzen du, bai, González del Valle, Andrea, zeurea da txanda. Muchas gracias, alcaldesa. En esta moción se trata de un tema largamente discutido. Eskerrik asko alkate Anderea. Asko eztabaidatu dugu honen inguruan. Terapia okupazionaleko zerbitzuak kenduko da udal egoitzatik. Eskaritza batzordean behin baino gehiagotan esan zen aldaketa egingo zela azterketa sakon baten ondorioz eta hori logikoa da baldin eta berregituraketa bat egingo bada. Bai, nahitaezkoa da sakonki aztertzea. Batez ere pertsonen eta egoiarren osasunaren inguruan ari garenean, baina badaude oztopo edo desabantaila batzuk berregiturak eta horren inguruan. Batetik, esaten zaigu esaiela egoiarrei eta erabiltzaileei kontsultatu. Getxoko Alderdi Popularrak uste du haiek izan behar direla aldaketak ezagutzen dituzten lehenengo pertsonak, zuzenean eragiten dielako haiei. Batez menpeko adinekoei. Hala, berregiturak eta hau pertsonan zentratzen bada, nola da posible bere iritzia ez eskatzea? Hala, begibistakoa da kontraesana dagoela jarduteko modu honetan.
Orain, esaten diguzue berregituraketa hau egingo dela pertsonetan zentratuta. Eta, orain arte, galdera da. Zertan zentratzen zen lan hori? Hala, beste galdera bat daukagu. Zergatik ezin dira kombinatu pertsonaren gaitasunak bere gabeziekin? Gaitasunak eta desgaitasunak ez dira baztertzaileak. Eta kontrakoak ere ez baldin eta sakonki aztertzen badira. Horrez gain, aitortzen da denok egin ditzakegula akatsak, eta hori aitortu egin zen arteskaritza batzordean. Hala, denok egin ditzakegu akatsak, eta bai, noski, larriena da akatsek pertsonei eragin aldi dietela. Kasu honetan adinekoen eta egoiarren bizitzari eragin al diote. Hala, honek ez dauka interesdun guztien parte hartzerik eta implikaziorik, eta gure iritziz kontaktua izan beharko genuke interesdunekin. Asko dago arriskuan eta ezin dugu akatsik egin zentzu horretan. Zergatik izan behar gara aintzindariak honetan? Hobe litzateke pizkanaka egitea aldaketa horiek. Ez dugu esango menpeko ez ari garenik. Pertsona zaurgarri ez ari garenik. Hala, egoitza guztiek modu zaharkituan lan egiten dute Euskal Autonomia Erkidegoan. Hala bada, gure Autonomia Erkidegoko egoitzen egoera, benetan kezkagarria da. Badakigu premia berriak daudela, noski. Premia berriak sortzen dira, eta asko dira horiek. Hala, gai hori ekarri du Elkarrekin Podemosek plenora, eta horregatik gaude horren inguruan eztabaidatzen. Argi dago zein izango den Alderdi Popularraren jarrera mozio honen inguruan. Gaur egun zalantza asko ditugu berregituraketaren inguruan eta bere ondorioen inguruan, eta horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Eguren Anderea, zeurea da txanda. Egunon, edo eguerdion guztioi, eskerrik asko, alkate Andrea. Hasi baino lehen, eta mozioan sartu aurretik bi gauza argitu nahi ditut naiz eta aipatu diren. Lehenik eta behin. Egoitzak ez du murrizketarik egiten, ez du inor kaleratzen. Esan nuen arteskaritza batzarrean eta berriz ere esan nahi dut. Gaur egun, zerbitzu bat dauka kontratatuta, kanpo zerbitzu bat da eta bukatuko da maiatzaren 31an. Hala, kontratua amaituko denez, pentsatu genuen zer egin genezaken, eta pentsatu genuen, erabaki genuen, kontratazio berria egin behar zela. Kontratazio berria, kanpo kontratazioa, 2 loterekin, lehenengo lotea psikogeriatriarako eta bigarren lotea eskuhartze sozioedukatiborako, gizarte heziketako eskuhartzea. Hala, hausnarketa tekniko sakona eginda, eta horren ostean, erabaki zen hori zela zerbitzurik egokiena gure egoitzarako, esartzen ari garen egoitza eredurako. Eredu aitzindaria Bizkaian bai pertsonan zentratutako arretari dagokionez. Gainera, eskatzen da, zerbitzu hauetan 2 hizkuntzak eskaintzea, euskara eta gaztelania. Eta hori egin da hausnarketa tekniko baten ostean eta eskuduna den organoan. Hau da, zuzendaritzan egin da hausnarketa eta proposamena zergatik. Zuzendaritzaren eskumena delako kontratu hau. Egoitzaren zuzendaritzaren eskumena. Horrez gain, esan beharra daukat, zerbitzuaren kostua aipatu dela dagoeneko eta orain arte, ia 60.000 eurokoa zen. Eta zerbitzu berriaren prezioa 69.000 eurokoa izango da. Beraz, 1,5ko igoera dago. Beraz, ez dago murrizketarik, ez dago mosketarik. Horrez gain, esan beharra daukat, udal egoitzak ez duela kaleratzerik egin, eta ez duela inor kaleratuko. Kaleratzearen definizioa aztertzen badugu, enpresa buruak egiten duen kaleratzea da. Hau da, lan harremana bukatzen du enpresa buruak kaleratze batean. Beraz, enpresa batek ezin du inor kaleratu baldin eta ez bada bere langilea. Bestalde, galdera asko egin ziren kontratazioaren inguruan, zerbitzuaren kontratazioaren inguruan, eta guztiak erantzun ziren arteskaritza batzarrean. 21 ospatu zena, arteskaritza batzarra zuzenean eman zen, streaming bidez, eta eskegita dago udal webgunean, eta norbaitek interesa badauka eta sakonki aztertu nahi badu gaia, bertan dago eskegita. 58 minutu eman genituen horiek erantzuten, galdera horiek erantzuten. Hori esan da, eta mozioan sartuz, azpimarratu nahi dut, zioen azalpenean jasotakoa, eta hori da gai zerrendaren puntua, hain zuzen ere, ez dela egia. Funtzean hori izan nahi dut, ez da egia. Hala, hitzarmen bat sinatu zen udalegoitzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren artean, eta hitzarmen horrek ez du esartzen konpromisorik horren inguruan, ez du bete beharrik esartzen terapia okupazionaleko zerbitzua mantentzeko, gainera ez da esaten terapia okupazionaleko zerbitzurik eman behar denik, oroar. Beraz,
hitzarmenak hirugarren klausulan esartzen du gutxieneko zerbitzuen edukia hori izango dela. Hau da, horrek erreproduzitzen du dekretua jasotzen duena, Eusko Jaurlaritzaren dekretua jasotzen duena. Badago dekretu bat, hori arautzen duena egoitza zentroei dagokienez. Beraz, zerbitzuen edukia bertan jasotzen da. Egoitza zentroek hauze izan behar dute. Pertsonen arreta integrala. Higienea, berregokitzapena eguneroko jarduetarako, laguntza psikologikoa, pedagogikoa edo psikopedagogikoa, jatetxe zerbitzua, dinamizazio kulturala, babesa familientzat, fisioterapia eta rehabilitazioa, gizarte lana, eta garbiketa zerbitzua. Hala, gure egoitza guztiak betetzen ditu, eta zerbitzu bakoitzean gainera bere edukia jasotzen da. Eta zehazki, eguneroko jarduketei dagokienez, hau sartzen du. Hala, pertsonen gaitasunen garapena sustatzen duten jarduerak hartuko ditu barne. Gaitasun motoreak, okupazionalak eta funtzionalak. Taldeka, banaka, familia mailan eta inguruarekiko. Horrela, helburua da pertsona horien ahalmenak eta gaitasunak mantentzea eta albada hobetzea. Hala ere, estimulazio kognitiboko programa bat egongo da. Beraz, ez da derrigorrezkoa jarduera edo programa hauek ematea terapeuta okupazionalen bitartez. Hala, langileen betekizunei dagokienez, egia da hitzarmenean klausula batean jasotzen direla, eta horren inguruan esaten da zaintzaileak egongo direla, osasun langileak, begiraleak, eta gizarte langileak. Horiek guztiak egongo dira eta laguntza psikologikoko langileak egongo dira. Eta horretarako ratio bat esartzen da. 0,0 batekoa da ratio hori, eta hori esaten du hitzarmenak. Eta hemen dago jasota, hau da hitzarmena. 0,0 bat, baina gainera okupazional esaten du, ez du besterik esaten. Badago beste atal bat, dekretu bat aipatzen da, eta hitzarmena aipatzen da, eta ez da baztertzailea, ez ditu terapeuta okupazionalak beren beregi jasotzen. Beste eduki batzu jasotzen direlako, adibidez, dinamizatzaile soziokulturala jasotzen dira, eta noski gure egoitzak hori betetzen du. Hala eta guztiz ere, kontsultatu eginda gai hau aldundiarekin, behin baino gehiagotan. Hala, zerbitzutik, ikuskaritza eta kontrol zerbitzutik emandako erantzuna hauze da. Momentuz ez da itxi profesionalen zerrenda. Oraindik ez da itxi hori emango luketen profesionalen zerrenda. Beraz, momentuz, esan bezala, itxita dago zerrenda hori, langileen zerrenda, eta horretan dihardute, baina edonola ere, ez dira ari terapeuta okupazionales soilik, horregatik guztiagatik, hemen sartuko lirateke gizarte hezitzaileak adibidez. Eta bigarren txandan jarraituko du, mila esker. Mila esker. Andrea. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Labur. Batez ere, alderdi sozialistari erantzun nahi diot. ACP arautzen duen gidak terapia hori jasotzen du, hori esan dute terapeutek. Ez dira murrizketak, baizik eta kentzea, besterik gabe, eta hori egia da, eta zuzendari berak hori onartu du, presidente berak hori onartu du, hala gizarte hezitzaileak aipatu dira, eta hori da arazoa. Orain daukaguna da soziosanitarioa, eta ez dauka zerikusirik. Hala, bai, ez dira ezagutzen premiak eta profilak, eta bai, berresten dugu, eta oraindik ez dakigu zer nolako profilek hartu duten erabaki hau, ez dut nik bakarrik esaten beste taldeek ere esaten dutelako. Zergatik ez dute hitzegin arteskaritza batzarrarekin eta goiarrekin, alderdi popularrak esan bezala, ez dakigu. Ez dakigu hori galdetu dugulako, ez dakigu asebetetxe inkestak egin diren, eta ez dakite ezer horren inguruan. Ezetz esan digute. Hala, profilak ez ditugu guk jartzen, ez gaude inoren gainetik. Legeek eta araudiek hori esartzen dute, zenbait legeek hori esartzen dute. Eta terapeuten elkargoari galdetzen badiozue, hori esango dute, gu ez gaude inoren gainetik. Hala, nabarmendu behar dugu terapia okupazionaleko profesionalak arreta zerbitzuen parte direla. Hala, evidentzia zientifikoak erakusten du eraginkorrak direla eta onuragarriak direla pertsonarentzat eta bere inguruarentzat. Eta beste estatu mailako lege batzuentzat figura hori aitortzen da. Señora Eiguren Andereari, esan beharra daukat, berriro ere esaten dugula, bai, alde gaudela, hala zerbitzua euskaraz ematearen alde gaude, eta hori ez da aitzakia zerbitzuak kentzeko besterik gabe,
aldaketa txiki bat izango litzateke, profil berriak bilatu beharko lirateke, eta ez dauka zerikusirik esandakoa, aldatzen dira pertsonak eta profilak. Beraz, bi terapeuta okupazional egon beharrean bat egongo da profil desberdinarekin eta hortaz terapia okupazionala kentzen da. Ez da oso azkarra izan behar hori ulertzeko. Beraz, zu ordubete egon zinen erantzunak emanez, baina horrek ez du esan nahi guk per se erantzun zirela pentsa dezakegunik. Eta horregatik gaur egoera berean gaude naiz eta denbora gutxiago dugun gauzak galdetzeko. Hala, batzuentzat derrigorrezkoa dela esaten da, baina horrek ez du esan nahi ezabatu behar denik, borondatea balego profila hobetuko genuke eta mantenduko litzateke. Eta bai, agian Eusko Jaurlaritza oker dabil, orain prozesu parte hartzailea irekiko da dekretua aplikatzeko. Oso berritzaileak izan nahi dugu getxan eta beti geratzen gara alde batera. Hala, erkidego mailan aldaketak egingo dira eta espero dugu terapia okupazionala mantentzea profil desberdinekin bada ere. Hala, antzeman bada zerbitzuak eskuela funtzionatzen askotan errepikatzen den bezala, hausnarketa hori zuek bakarrik egin duzu eta ematen du hori ondorioztatu duzuela eta aukera zegoen haiekin hitz egiteko eta egoiarrekin hitz egiteko jakiteko zein izan litezkeen egokitzapenak. Zerbitzua horrela kendu baino lehen. La ACP debería ser eso. ACP hori izan beharko litzateke pertsonekin hitz egitea eta erdigunean jartzea, egoerara egokitzea eta ez hartzea erabakiak bulegoetan zerbitzuen inguruan. Eskerrik asko, alde bozkatuko duzuenoi, elkargokoei eskerrik asko eta kolektibo guztiei eskerrik asko protesta honekin bat egiten ari delako. Mila esker. Bai, Díaz Anderea. Dos cositas, porque... Bi gauza, uste dudalako ez direla argi geratu. Hala, jarduera terapeutikoak sartuko dira eguneroko jardueran eta egingo dira, eta zuk ematen du ez dakizula, ez zirela terapeuta okupazionalak lanbidez. Ez ziren terapeuta okupazionalak lanbidez, besterik gabe. Eskerrik asko. Bildutik, ez. Partido Popularretik, ez. Eusko Alderdi Jeltzalea, Eguren Anderea. Bien, como venía diciendo... Lehen esan bezala, edonola ere ez dago ezagutzarik eza. Hau da, jakin badakigu nork eman ditzakeen zerbitzuak. Ez dira programa horiek kentzen esan bezala. Hala, hobetu nahi da eta profil desberdina duten profesionalek emango dute besterik gabe. Horrez gain ez da egia egoitzak hartutako erabakiak narriatuko duenik zerbitzu publikoa. Guztiz kontrakoa, zerbitzu begerriak onurak ekarriko dizkie adinekoei, egoiarrei, eta hori guztia egoitza eredu berrian oinarrituta. Hala, ezartzen ari gara pertsonan zentratutako eredu bat. Eta ez dugu zerbitzurik kentzen, besterik gabe aldatzen dugu zerbitzua. Aldatzen dugu zerbitzua, zergatik, uste dugulako eredu berria hobea dela, besterik gabe. Eta hortaz, onurak ekarriko dizkie egoiliarrei. Bestalde, esan beharra dago, osoko bilkura honek estatutuekin bat eginez ez duela eskumenik ulertzeko zein den kontratu hori eta zertan datzan. Zuk ondo dakizun bezala, hori esan zenuelako artezkaritza batzarrean funtzean, proposatzailea den taldeak badaki ez dela organo honen eskuduna. Hala, ez dago bete beharrik terapia okupazionaleko zerbitzurik izateko. Eta hori jasotzen da bai Eusko Jaurlaritzaren dekretuan, bai Aldundiarekin sinatutako hitzarmenean. Horrez gain, osoko bilkura ez da organo eskuduna, besterik gabe, eta mozioa ez da tresna administratibo egokia, horrelako kontratu bat izapidetzeko baldin eta erakunde autonomo baten zerbitzu bat arautuko bada, eta hori jasotzen dute egoitzaren estatutuek. Beraz, horregatik guztiagatik, aurka bozkatuko dugu. Eta ez dut bukatu nahi, nire txanda bukatu nahi, bi aipamen egin gabe. Lehenik eta behin Alderdi Popularrari gauza bat esan nahi diot. Bai, noski. Badaukagu egoiliarren iritzia eta bere familien iritzia. Gai batzuetan, zehazki, baldin eta eskumena badute. Gai batzuetan erabaki dezakete eta beste batzuetan egitateak ezagutzeko jartzen gara harremanetan nahiekin eta horrez gain esan beharra diot Alderdi Popularrari erantzungo zaiela eta salduko dela zertan datzan aldaketak dira eta ez deusestapenak eta kontsulta foro bat izango dugu senideekin eta egoiarrekin beraz lasai egon gaitezke beraiei komentatuko diegulako eta EH Bilduri dagokionez aipatu gabe ezin dut utzi udal talde
honek eta zuzendaritzak ez duela ezagutzen dirua oroar kontratazio bat egiteagatik, kanpo kontratazio bat egiteagatik, erantzuleak gara, arduratzen gara diru publikoaz, eta hori bilatzen dugu zerbitzurik onena egoiarrentzat, gure etxean bizi diren pertsonentzat, gure udal egoitzan bizi diren pertsonentzat, mila esker. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin mozioen atala amaitutzat ematen dugu. Ez dakit galde eskaerarik badagoen, bai, Mijarrubi Anderea. Bai, eskerrik asko. Guk eskari bat egin nahi dugu. Eskari bat egin nahi diogu APOaren zinegotzi arduradun politikoari. Eskari egin nahi diogu laugarrenez, eta eskaria zera da. APOaren inguruko informazio batzordea egiteko eskaria. APOaren informazioa jaso dezagun oposizioan ari garen talde politikook. Eta era berean beste eskari bat atxikita lehenengo honi, eta eskaria da erantzun bat eman diezagun. Hau da, bai, egingo deituko duen batzorra informatibo hori APOaren inguruan hitz egiteko, ala ez. Eskerrik asko. Eskaria jasotzen dugu eta emango dugu erantzun bat, baina ala ere APOak bere prozesua dauka, bere denborak ditu, eta orain behin da berriro esan dan bezala, ekipo redaktorea APOa gauzatzen ari da. Orduan, erantzun bat emango dizue. Eskerrik asko. Bai, Ami Banderea. Sí, quería dirigirme a la señora alcaldesa. Alkate Andereari bi galdera egin nahi dizkiot. Hala, gai desberdinaren ingurukoak dira eta bereiz egingo ditut. Lehenik eta behin, badago aurreikuspenik bizikidetza foroa abiarazteko alkatetzatik esan zuten egingo zela, bizikidetza foroa. Ikusita egungo eztabaida guk uste dugu gero eta garrantzitsuagoa dela, beraz, jakin nahi dugu zein den aurreikuspena, alkatearen aurreikuspena hori egiteko. Badago, jartzeko foro hori baino gehiago, nik uste dut, partido politikoen arteko elkarrizketa bat izan behar dela, elkarrizketa lasai bat, eta martxan jarriko dugu, baina oraindik ezin dizut esan noiz. Vale, pues en base a eso le hacemos un ruego que es... Beraz, eskari bat egiten dugu, Espero dugu alik eta lasterren ematea egoera hori, naiz eta egoera ezoiko batean gauden, eta bigarren galdera bat daukat. Hala, bilera bat izan zuen Alkate Anderea bere agendaren arabera. Hala, dirulaguntzen organoarekin esan zuen bilera bat, eta gustatuko litzaiguke jakitea zein izan zen bilera eta organo horren edukia, eta zein den organoaren eginkizuna ez digutelako ezer esan gai honen inguruan batzordeetan, besterik gabe. Ez dizut ondo ulertu. Sí, el órgano colegiado de subvención. Kide anitzeko dirulaguntzen organoarekin bilera bat izan omen zenuen agendaren arabera, eta apirilaren 13an egin zen bilera, jakin nahiko genuke edukia. Sí, bai, claro. Bueno, eso se hace sistemáticamente. Hori sistematikoki egiten da, hau da, gobernu batzarra baino lehenago gertatzen bada, eta horri da, hain zuzen ere dirulaguntzak ematen dituen erakunde kolegiatua. Horrelakoetan, elkarte desberdinei ematen zaizkie dirulaguntzak udalarekin lankidetzan aritzen direnean. Hau da, elkarte horiek lotura dutenean gizarte lanarekin eta udalarekin oro har. Eskerrik asko erantzutagatik, gauza da, ez dugula inoiz ikusi, inoiz bilerarik egin denik organo honekin, eta dirulaguntzan inguruan aritu garenean, badakigu gobernu batzarrarekin batzen direla, baina, gauza bat da gobernu batzarra, beste bat elkartea. Hau aldian behin egiten da behar denean. Es un procedimiento. Bai, prozedura administratibo publikoa da. Eskerrik asko. ¿Hay alguna pregunta también por parte de la ciudadanía? Herritarren partetik galderaren bat edo beste dago. Voy a dar lectura a las preguntas de la ciudadanía. Irakurri egingo ditut. La fórmula
Lehenengoa Jesus Aristegi Pradarena da. En relación con la noticia referente a la tala de varios pinos en la zona del Parque de San José, San Jose Parkearen hasieran pinu batzu daude eta jakin nahi du zergatik bota diren eta zenbat zuhaitz dauden kaltetuta eta zer egin nahi den bertan, nola moztu nahi diren. Eremu berdeak zaindu behar dira eta ingurumenarekiko eragina murriztu, edo horregatik eskatu nahi diot osoko bilkurari berriro pentsatzeko. Bueno, pues en un primer lugar... Bueno, balenik eta behin, argitu beharra dut, guk ez daukagula horren berri, udalak ez du horren berri, printzipioz lurzoru pribatua da, kotxera eraikin ondoan dagoela, eta bai birgaitu nahi da eraikin hori. Beraz, zera azpimarratu nahi du, kotxera jabetza pribatukoa da, eta eskatu den gauza bakarra, proiektuak idazteko, eta hala, eraberritze lanak egiteko, zera izan da. Hirigintza proiektua idazteko talde osatzea eta hau esan zaio, bidali zaio jabetzari. Beraz, zera esan nahi dut. Eremu publikoan ez da arbolari moztuko, eta norbaitek berea den lurzorua pribatua birgaitu nahi duenean, udalarekin harremanetan jartzen da, prozedura hasten da, eta egoki diren baimenak ematen zaizkio. Bigarren galdera, Iraide Alvarez Muguruzarena. Zera dio, data hauetan beti gertatzen den bezala, liburutegiak ez dira edo ikasketa gelak ez dira nahikoa guretzako eta ez dugu tokirik aurkitzen. Bertan baldintza gainera ez dira egokienak. Orain gainera pandemiaren kontrako neurriekin zailagoa da guztia. Afora mugatuta dagoelako, beraz, galdera hau daukat. Udala pentsatu aldu ikasteko areto gela gehiago gaitzea? Bueno, lehenik eta behin, el Ayuntamiento de Getxo conoce... Getxoko udalak ezagutzen ditu bai, ikasleen behar izanak. Kontuan izan beharra dago, aurten komplikatua dela goera, dekretu asko dago, araudi zabala, mugapen asko aforo aldetik, eta ezoiko neurri asko honetxi behar izan ditugu, garbik eta aldetik eta bar. Zera argitu nahi dut, maiatzaren 5etik aurrera, Villamonteko eta Romoko kultur etxeetan, leku gehiago egongo da ikasteko, betiko ez gain, beste espazio batzuk prestatuko dira, normalean elkartek erabiltzen dituztenak, beti ere espazio hoiek libre badaude, aurreikuspena eginda, eta espazio hoiek egokitu dira. Araudi osora, prebentzio arloko araudira, COVID-aren arira onartu behar izan den horretara. Esate baterako, gehiago garbitu beharko da. Beraz, esan dezakegu, Villamonte eta Romoko kulturetxea kontutan hartuta, 50 plaza gehiago egongo direla, maiatzaren 5etik aurrera, eta gainera hori argitaratu da gaur bertan, gaur goizean, prentsaguar batean. Bestalde, esan beharra dago Getxo kirolaken partetik, hori ere, ikaslentzako espazioa izan zela bere garaian, Aste Santu aurretik horretan ari ginen, ikusita COVID-aren intzidentzia basuagoa zela eta plan bat nahi genuen pertsonentzako prestatzeko, baina orain kasu gehiago daudenez, plan hori bertan bera geratu da momentuz, ezin dugulako erosotasun baldintza nahikoa bermatu, ez da osasun bermerik ere. Intzidentzia jaisten denean, eta martxan jartzeko aukera dugunean, da ikasteko gela gisa gai dezakegunean, parte bazikeran, hala egingo dugu. Hay 2 preguntas. Eta 2 galdera daude gai berdinaren inguruan. Xabe García Varelak
Getxoko udal egoitzaren arira, dio terapia okupazionalaren zerbitzuaren lizitazioaren arira, murriztu egingo direla zerbitzuaren orduak eta langile kopurua. Hori posible alda pertsona erdigunean duen eredu berria indarrean jarri nahi denean? Eta bigarrenik, Cuidados Dignos Fundazioak eskaintzen du prestakuntza pertsona erdigunean jarrita. Esaten zuen prestakuntza horretan terapeuta okupazionalek ez zutela parte hartzen, eta terapia okupazionala oso garrantzitsua dela kalitatezko arreta emateko. Proiektu hau berritzailea izan da, elkarte barruan baino arinago beste zentro batzuetan martxan jarri bada, zergatik ez da Getxoko egoitzan egin? Bestalde zer adierazten da? Zerbait argitu nahi du terapia okupazionalaren zerbitzuaren inguruan. Edo hemen erabakiak eman dira, baina nork hartu ditu erabakiak? Eta Bizkaian aurrekaririk ez dagoenez, lanbide aldaketorri dagokionez, aholkularitzari jaso da, eztabaidatu da, abokaturen batekin, espezialistekin, elkartekin, edo nortzuekin egin da. Kontutan izan dira adineko pertsonak erabakia hartzerakoan, egoiarra kontutan hartu dira, erabaki hartu ondoren, jakinarazi zaie senide zein egoiarrei? Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko por mostrar... Eskerrik asko, interesa erakustagatik. Jada, batzordetan azaldu dena errepikatuko dut gaur ere Keltxe Eigurenek defendatu du baita ere, zehaztasun osoz, eta errepikatuko dut azalpena, baina tira. Besterik gabe argitzea arren. Esan bezala, egoitzan aldaketak egiten ari gara zaintza ereduan, eta zer egingo da pertsona erdigunean duen eredua martxan jarri. Terapia okupazionalaren zerbitzuaren konfigurazioa eta edukia bera ikusita eguneratu egin behar da. Egia da zerbitzu hori duela urte askotik eskaini izan dela, baina gaur egun beste beharri izan batzu ditugu, eta gure egoitzan, gure etxean, egokitzapen lanetan ari gara. Beraz, pertsonen gaitasunetan zentratu behar gara, eguneroko bizitzako lanak modu normalizatuagoan integratuz. Beraz, zerbitzu berrian, zerbitzu sozioedukatiboan, laguntza emango da egun dauden zerbitzuei. Psikologia zerbitzuari, psikoterapia zerbitzuari, animazio zerbitzuari, osasun zerbitzuari, eta eguneroko jardueren zerbitzuari. Horren bestez, asmoa zerbitzu egokitzea eta hobetzea da. Horretarako, prestakuntza eskaini da egoitzan, hain zuzen ere zaintza fundazioak eskaini du, eta prestakuntza horren bitartez, batez ere lan filosofia bat transmititzen da, eta beharrezko tresnak eskaintzen zaizkie praktikara eramateko. Baina, kasu bakar batean ere ez da exigitu langile perfil zehatz bat. Filosofia honen helburua zer da? Pertsona erdigunean jartzea. Eta lan horretan, hobeto esan da, ikuspegi hori lan edo funtzio guztietan integratu behar da, profesional guztien partetik. Egoitzak, eta hau azpimarratu nahi dut, profesionalak dauzka, izugarrizko lan bikaina egiten dutena zaintza lanetan, eta zenideen zaintza lanetan baita ere. Urte askotan zeharala egin dute, eta hori erakusten ari dira urte osoan zehar. Zaila urtea oso komplikatu guztientzat. Beraz eta kontutan izan da zerbitzu honek pertsonak erdigunean dituela, argi utzi nahi dut, emandako pauso guztien berri ematen zaiela egoiarrei zein zenidei. Ardura duen zinegotziak egoki diren foroetan adierazi bezala. Bukatzeko, zorionak eman nahi dizkiet egoitzako
langilei eta egoiarrei guztiei azken urte honetan egindako lanagatik. Haien ardura, implikazio eta profesionaltasunari esker, gure egoitza COVID-19 aurre egiteko gai izan da, eta aldi berean egokituz eta hobetuz joan da zerbitzu aldetik. Eskerrik asko. Siguiente y última pregunta es Jorge Paneras Txurrukarena da azken galdera. Golpera pertsekuzio bat egonda. Explicamos nuestros razonamientos a la Policía Municipal del Partido Popular. Jatorrizko soinuaren kalitatea ona ez denez, interpretazio kabinatik ezin da kalitatezko interpretazio eskaini. De aparcar desde que se reurbanizó la plaza y hasta ahora se ha permitido. ¿Qué ha pasado? La concejala doña Kelche Iguren dejó caer en la comisión informativa que a algún policía novato quizá le dio por multar sin ton ni son. Señora alcaldesa, usted conoce bien la zona. Esto no es como si los vecinos empiezan a aparcar en calle Amistad, Ibaiondo, Juan Bautista Zavala. Aquí existía una costumbre que requería ser tratada con buena mano y no a las bravas. El Partido Popular llevó este asunto a comisión informativa para ser resuelto y finalmente su equipo ha decidido colocar señalización vertical y horizontal. Con esta actuación nos está dando la razón a los vecinos afectados, pero no se preocupe, ya da igual porque todos hemos pagado las multas. En resumidas cuentas, primero han multado y luego han señalizado. Salta a la vista que esto se podría haber gestionado mejor, ¿no cree? Dicho lo anterior, ¿por qué no actúa de igual modo con los vehículos que aparcan todos los días en raya amarilla en el aparcamiento del ayuntamiento? En este caso, la raya amarilla ya está pintada. ¿Se está haciendo la vista gorda? ¿Se está asumiendo que hay un problema de aparcamiento en la zona? ¿Se va a empezar a multar a discreción a esos coches a partir de mañana? Espero haber ilustrado nuestro punto de vista. Los vecinos afectados estaremos encantados de hablar sobre este asunto y conocer su respuesta. Bueno, yo lo que puedo contestar Bueno, es que la policía... zer esan dezaket? Que conforma y que tenemos en el ayuntamiento, la policía municipal... Udaltzaingoa polizia profesionala da, eta arabausteren bat egon dela ikusten duenean, salaketak bat hasten dute eta prozesu zehatzaileari ekiten diote. Egia da prozesu horretan zehar alegazioak aurkez daitezkela, eta gero bukatzen da prozedura, printzipioz, ulertzen dudanez arabauste bat gertatu bada, gaizki aparkatutako ibilgailu bat egon delako, normalean zehatzen da, ikusi baldin bada, arabausteren bat dagoela. Eskerrik asko. Honekin batera, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura. Eskerrik asko.